puto miedo. Jo, ahotsa eta dena. Ez dut ikusten hemen. Zen ez zu agertzea? Bideoa egiten dugun konexioa orain, Maieren ondoan jarrita. Igual gerturatuko gara bideoarekin ondo. Zuzenan gaudeta. Aztuta geunduen, zuzenan gaudela. Bueno, hori du zuzenekoak, Bai, ezta? arratsaldeon berriz ere, ikusentzuleok, arratsaldeon berriz ere, arratsaldeko 6:08 minutu gutxi diren honetan. Naroa Iturri, arratsaldeon zuri ere. Arratsaldeon ekine. Esan dizuegu, zuzenan ari garen honetan, dagoeneko Biriatuko muga igaro bide honetan antzematen dela, kamioien zama hau, kamioi gero eta gehiago ditugun honetan edonola ere errepidean partikularren ibilgailuek, norbanakoen ibilgailuek errepide hartzea espero dugu, hori izango da gaur arratsaldeko albistea, eta Tsunami Demokratikek egindako deialdiari erantzunez honezkero, antzematen da, gero eta jende gehiago dagoela errepidean. Bai, gero eta jende gehiago dagoela ikusten da dagoeneko kotxe hilarak ikusten dira, argiak ikusten dira maiztasun handiagorekin, egia da ikusten dugun muga honetan oraindikan ez dago arazorik, baino kamioiak dira. Osea, pasatzen ari dira 195 kamioia dira. Ondorioz, suposatzen dut, dagoeneko ja puntuetan elkartzen ari direla denak, kotxe karabanetan edo etortzeko, izan barren lausotuak edo banakako kotxeak, hariko dira itxoiten talde handia sortzea, pixka bat emateko pixu hori, ez da, azkenean blokeo hori suertatzeko. Ondorioz, egia da, lehen esan dugu, baina izugarria da, komunikabideen presentzia gero eta handiagoa da. Lehen esan dugu poliziena, orain komunikabideena gero eta gehiago ari gara hurbiltzen ona, beraz, interesa piztua badago, eta minutu gutxietara berez hasten da, 6tan hasten da, beraz, zuk esan duzun bezala 8 minutu, 7 minutu eskas geratzen dira 6tako, ondorioz, dagoeneko ikusten hasi beharko gara kotxe hilara horiek zertan oinarritzen diren, edo zertan datzaten. Eta bide horretan, ikusten duzen bezalaxe, dagoeneko muga igaro bide honetan, trafikoa antzematen da, espero genuen bezalaxe gaurko deialdia argia apalduta, baina errepideko argiek argiztatuta espero dugula. Arratsaldeko 5:00 Donostialdeko Garberako merkatalgunean honezkero ugari ziren, bertako deialdiari erantzunez bildutako kotxe multzoak, eta Jurre Bidegaen kazetariak esan berri digunez gainera, Ipar Euskal Herrian ere deialdiak eginak zeuden, kasu honetan, Leclerc merkatalguneko aparkalekoan zegoen deialdi egina, gaur goizean goizetik hainbat izan dira, deialdiarekin bat egin duten mugimenduak, besteak beste gaitzinakoak izan baitira aurrenak, baina ondoren bizi eta sindikatuak izan dira, gaur arratsaldeko deialdi honekin bat egin dutenak. Beraz, Naroa mugaren bi aldetako deialdi hainbat, Tsunami Demokratik honekin bat eginez. Hori da, eta zuk esan duzun bezala, kontatu dugun bezala Jurrek, badirela eragile eta talde asko bat egiten ari direnak, nik uste dut ere urrungo minutuetan, urrungo orduetan, orain ikusi ditugu sare sozialetan eta bat egin dutenak, hainbat politikari, hainbat persona ezagun, baina agian ez erakundeen izenean, baina nik uste dut pixkanaka ere ikusten joango garela, atxikimendu horiek egongo direla, eta pixkanaka nik uste dut olatu hau handitzen joango dela alde horretatik ere. Edo nola ere, etzazue alde egin pantailaz bestalde horretatik, badakizue mugikor bidez, ordenagailutik, errepidera ateratzeko asmotan bazaudete ere baduzutela zuzenean jarraitzeko aukera, eta etxean zaudetenok ere bai, telebistaz eta bestelako dispositibo mobilen bidez. Beraz, berriz ere, lehen esandakoari utziko diogu, jarraitu zuzenean Amaika Telebistak gaur Biriatuko muga igaro bidean, Naroa. Aipamen txiki bat egiteko. Azken aipamen txiki bat. Dagoeneko pasatzen dijoaztenak, bozinakin ikusten ari bazarete bozinatxoa. Bai, Pixkat girotzeko jendeak entzuteko. Hori, eta atzera buelta egin, eta berriz pasa, eta bakizu, txampon txikiak, eta... Txampon txikiak eta bozina, eta jo klaksona. Lasai gidatu gaurko uraldiak... Txarra data. Bai, ezetasuna tarteko, gomendioa da, gaur lasai gidatzea. Oso lasai gidatzea, eta minutu batzu barru, hemen gara berriz ere, zuek kontatzeko zer gertatzen ari den oraintxe. Ederki, mentxe duzue, Biriatuko muga igaro bidea. Estilo tensionadas. Muy tensionadas. Si quieres hacemos un posao, para que no se haga solo. Bai, eta esaten genuen bezalaxe, jenten entzuten da. Egiten entzuten. Parece que aparte de esta foto no sé qué vamos a hacer aquí.
estábamos comentando que normalmente Todas las caravana aquí. Que Casalanza caravana. Pero Ignacia. pero aunque vengan más tarde, Hau entzuten da mendik, ¿qué van a hacer? Pues llegar ahí. Eta bueno, azken berriak ekartzeko asmotan, biriatuko muga igarobide honi begira, badirudi ibilgailuak martxan jarri direla, eta esan dezakegu ordu honetan, Garberan zen hitzorduetako bat, Tsunami Demokratikek Euskal Herrian egindako deialdia, eta badirudi 500 bat ibilgailu dagoeneko Garberako aparkaleku horretatik gerturatzen hasiak direla. Bai, esan dute, ja, 500 ateratzen hasi direla, ondorioz, egia da, hasieran gerta daitekela, enbutu hori, Garbera irtera hortan, orduan, agian, ona iristeako, oraindikan pixka bat minutu batzuk pasako dira, izan erean, sortuko da lehenengo enbutu hori, handikan, atzetikan datorren jende guztiari gehituta gainera, ez da? Ze, klaro, atzetikan dator jendea, ondorioz, batartetxo bat itxoin beharko dugu, hemen ikusteak gauzatzea enbutu hori. Ze ez dugu aztuko, muga igarobide honetan, ezagit ikus dezakezuen, momentu honetan, muga igarobide honetan polizia asko eta kazetari ugari ere bai, eta muga igarobide honetara bidean, aurretik igaro beharrekoa, Irungo ordainlekua bera dela,
eta Naroak oso ondo aipatu duen bezalaxe, Irungo ordainleku horretarantz, honezkero kotxe karabana bat behintzat abiatu dela, eta 500 bat ibilgailuk osatutakoa dela, beraz, oraindik ere itxaron beharko dugu, hemen eraginik baute duen ikusteko, baina momentuz Irun alde horretan pixkanaka behintzat antzematen hasiko da, ze Oiartzunen ere bazegoen beste deialdi bat. Eta antzematen hasiko da gainera, jendea ordaintzera dijoana, eta batzuk ere esan dute ordaintzari uko egingo diotela. Ondorioz, hor lehenengo peaje hortan, nabarituko da geldiune hori, deixente geldoa izango dana, eta pixkanaka ona etorriko dana, beraz, pazientziarekin, baina martxan da dagoeneko. Eta hemendik kontatu dezakeguna, Frantziako poliziak identifikazio lanak egin dituela, eta gu izan garela aurrenak, Naroa, hori ere esan dezakegu. Hau, ze horea izan dugun, orain ere. Alaxe izan da, aurrenak izan garelako, 11 telebista izan da iristen lehena, eta beraz, kazetariak identifikatzerakoan ere, bagu izan gera aurrenak. Galdetu diegu, polizia frantsesei, gaurko arratsalde honetarako dispositibo berezirik ote zuten, ez digu konfirmazio ofizialik eman, baina ikusi besterik ez dago, mugaren alde honetan, Gipuzkoako alde honetan, nabaria dela, eta polizia ezberdinak ikus ditzakegula, besteak beste, Espainiako segurtasun indarrak, Guardia Zibilaren patrol hainbat ikusi ditugulako, eta bereziki Frantziako poliziaren dispositiboa bertan baditugulako, gutxienez 10 bat ibilgailu, eta atzekaldean berriz, momentuz, trafikoa, baina trafiko esan dezakegu astuna, baina ikusiko dugu, ea datozen minutuotan, zer nolako... Egia da ere, deigarria dela gauza bat, eta da kamioiak ikusten ditugula, baina kotxeak ez dira ikusten. Kotxeak ez dira ikusten, horrek ez dakit ikusi beharko dugu, dena hipotesien baitan delako, baina kotxe ibilgailurik ez dugu ikusten. Ez dakit tsunami demokratik deitutakoak, edo bestaldekoak ere ez dira ikusten. Soilik oraingoz, kamioiak bakarrik ari gara ikusten orain dela minutu luze, ondorioz ikusi beharra dago aurreko peaje hortan, badagoen ja geldiune hori, eta kamioiei bakarrik pasatzen uzten ari zaien, ze kotxerik ez da. Halaxe, Naroak ondo esan duen bezalaxe, trafiko pisutsua, ikus dezakezue, momentu honetan trafikoa pisutsua arratsalde osoan zer ikusi dugun berberak segitzen duela, eta ibilgailu partikularrik momentuz ezetz. Azken berriak esandakoak, Garberako merkatalgune horretatik 500 bat ibilgailu abiatu direla, eta Ipar Euskal Herrian ere gaur goizetik hainbat eragilek, hainbat sindikatuk eta gizarte mugimenduk bat egin dute, itzina izan da aurrena, eta ondoren bizi mugimenduak esate baterako edota sindikatuak ere bat egin dutela. Beraz, Lapurdi aldetik ere, Leclerc merkatalgunetik ere, abiatzekoak dira ibilgailuak, eta hementxe segituko dugu esperoan, Naroa? Hementxe segituko dugu, eta hurrengo minutuetan, suposatzen dugu, jada hasiko garela ikusten nola datozen lehen kotxe horiek, beraz, esperoan. Zordua, goratuko beste dozena bat puntutan ere egin dutela, ordu honetan ere abiatu berri Urruña
zenbat auto abiatu direla, hori Jon Lan hori Berriako kazetariari ikusi dioguna kopurua, ikusten ari gara honezkero saian ere, barraskiluen karabana edo deitu den horretan, asko ari direla honezkero txiokatzen, ikusten ari gara banderak, ikusten ari gara simbologia ezberdinak bat egiteko. Beraz, orduak bestera, lanak bakoitzak bere aldarrikapenarekin, Errepublikaren aldeko olatu erraldoi honekin, bakoitzak bere erara bat egiteko, baina errepidera ateratzeko. Bai, eta badu gaurkoak ez, berezitasun hori ere, Kataluniatik iritsi dela deialdia, halako horik ez dut uste, nik ez du gogoan behintzat, bai hemendik elkartasunez Kataluniarekiko ekimenak antolatzea, kasu honetan lehen deia Kataluniatik bertatik irten da, Tsunami Demokratikek berak egin du dei hori, dei horrek bere halako jartzuna izan du gurean, Euskal Tsunamiaren dinamika horren baitan, Telegram kanala ere aktibatu dute, bertatik ari dira orain informazio hori ematen, eta bere garaian asko esaten zen, ez? Kataluniako hori baliatu bertzela ere hemen ekimenak abiarazteko, elkartasunetik harago joan beharreko ekimenak izan beharko liratekela, eta egia esan gaurko lehen erreakzio ikusita, badu elkartasunetik noski, baina aipatzen zenuen kontuarekin, alegia bakoitzak bere aldarrikapenak ekartzearen ideiarekin, eta bestetik Kataluniatik egin duten deialdian ere nabarmentzen zuten, etzela bakarrik Kataluniarekiko elkartasunez, Euskal Herritik egindako ekimen bezala ere gustatuko litzaiekela izatea, beraz ikusiko dugu, gaurko ekimenetik harago ere ze uzten duen honek, ez dakigu, ze izango den, baina, susferraldia... Ze ondar rutziko ote duen, ez da? Baina, egia da zuk esaten zenun hori Jon, ez da? Gaur goizetik bolo-bolo ibili da dagoeneko sare sozialetan, zuk esan duzun bezala kate berria iriki da Telegramez eta dena Euskal Tsunami hori, eta jendeak gogotsu, ez da? Dagoeneko hainbatetan esan dugulako Euskal Herrian ere, olatu gorri eutsi behar diogula, badugulako guk ere zer aldarrikatu, ez da? Ondorioz hau izan daiteke lehenengo urrats hori. Bai, gero, jendea hitz egiten dugunean, ez, 1000 pertsona jendea da, eta 1.000 ere bai, ez? Eta orduan, horrek asko aldatzen du, ez? Ze ondori utziko duen, ez dakit, egia da, aipatzen zenuen bezala, lehen erreakzio bat bintzat, nabaritu dela pozarena edo gauzak egiteko gogoarena, eta halako, astintze bat edo gogo bat gauzak egitekoa ematen du badagoela, eta hori, ikusiko dugu, jendea hori, izen hori, zenbat, kopurutan eta inpaktuan eta zer den jendea, ze aldarrikapenen kontu ere, zen nola ezaugarritzen den bertan, eta ez dakit, negu giroan gaude eta bere ufa da bate datorrela dirudi, ikusiko dugu. Tsunamia Euskal Herrira helduko ote da. Izu, beharko da, ez? Hartu beharko. Eskerrik asko, Jon. Venga, gero arte.
eta ikus dezazuen zenolako giroa dagoen Biriatuko ordainleku muga igaro bide honetan, ikusiko dugu, hemen buelta bat emango dugu, kazetari ugari bilduta ordu honetan, eta kazetariekin batera, polizia dispositiboa, bai alde batean zein bestean. Guztezakegu, kazetariok bilduta gauden alde honetan polizia frantsesaren dispositiboa dagoela, eta bestaldean berriz, Espainiako segurtasun indarrena. Ordu honetan, dagoeneko ilun, baina errepidea ondo argiztatuta, eta ikus dezakegu sare sozialetan bolo-bolo dabiltzan argazki, bideo eta barretan hainbat izan direla, gaurko deialdiarekin bat egiten ari diren herritarrak, eta ikus dezakegu Irungo ordainleku inguru horretan badela kotxe hilara pilak eta honezkero gertatzen ari dela, eta hemendik bertatik ikus dezakeguna momentuz trafiko astunak segitzen duela Biriatuko muga igaro bide hau zeharkatzen, baina ikusten dugu ibilgailu partikularrak gutxiago daudela, beraz pentsa dezakegu orain muga igarotzen ari diren kamioiak trafiko astuna gaur arratsaldean zehar pilatzen joan den hori dela. Esan dezakegu trafikoan beraz eragin hori antzematen hasi dela, ibilgailu partikularren autoen trafiko hori ez delako antzematen, beraz ondorioztatu genezake ordu honetan Irungo ordainlekuan honezkero autoak pilatzen ari direla, eta ordu honetan muga igarotzen ari diren kamioiak gaur arratsaldean zehar pilatuta egon direnak direla. Beraz, uste dugu, pentsa dezakegu, dagoeneko tsunami demokratikek egindako deialdi horri erantzunez, bat eginez, hainbat direla errepidean elkartzen ari diren herritarrak. Naroa, ez dakit bat egiten duzun, ondori horrekin, nola ikusten duzun, ea trafikoan eragin hori horren ondorio izan daiteken, zen ikus dezakezue ordu honetan, ordainleku honetan apenas trafikorik ez dagoela autorik, eta beraz, igarotzen ari den trafikoa zama astuna dela, gaur arratsaldean zehar hainbat trafiko arrazoiengatik pilatzen joan den zama astuna dela, baina pixkanaka apaltzen ari dela trafiko hau, eta beraz, zubiaren bestaldera begira jarri ezkero, ikusten dugu badagoela polizia dispositiboren bat, baina oroar igarotzen ari direnak kamioiak, Naroa. Baina ekinez zuk esandakoa iruditzen zait garrantzitsua dela. Hemen ikusten dugu, hemen bifurkazio txiki bat gertatzen da, eta dagoeneko 5 bat karril, ez da? Ordaintzeko lekurako 5 karriletan batzen da. Baina, zabaltzen da, baina hor 2 karril datozte, eta 2 karril horietatik bakarra dabil bidean. Bakarra dabil, eta dabilen bakarra da kamioiena. Kotxerik ez dago kotxerik, ez dator kotxerik, ez dator bakar bat oraingoz. Ondorioz, oraintxe bat ikusten dut, baina ez datozte kotxeak. Bakarrik pasatzen direnak kamioiak dira eta karril batetik datoztenak. Ondoko karrila utxik dator. Ondorioz, nik horrek suposatu nahi dut, eta posible izan daitekena da, aurretikan errepide hori karriloiek lehen Jonek esan du, ordainlekuan ere karrilen bat itxi dutela, eta ari direla pasatzen eskuinetikan kamioiak. Ondorioz zatu dezaket, agian ari direna dala kamioiak pasarazten, eta kotxeak bat gelditzen ari direla, beraiek, ordaintzeko garaian eta bestetik agian hor egon daitekela kontrolen bat edo beste, baina hori ere kontutan hartu behar da, hori hiruko regla xume bat eginda, kamioiak pasa araziko dituztela puntu bat arte. Ze kotxeak gero eta gehiago pilatu, ura guztiz blokeatuko da. Ondorioz ikusiko duguna da solte ona etortzen kotxeak, han egongo dolako dagoeneko enbutu handia. Eta alaxe, gaur arratsaldean horretara etorri gara, Biriatuko muga igaro bide honetara, kazetariak dezente, ordu honetan ikus dezakegu, orain bai ikusten dela, hemen gaur arratsaldeko trafiko esan dizuegu, izan dela istripuren bat edo beste, Nafarroa eta 21 errepidean izan dago istripu batek ere eragina izan duela, kamioi hilarak eragin dituela horrek, baina ordu honetan, orain arteko abarrotxe edo trafikoaren zarata hori zerbait aipaltzen ari dela, eta soilik momentu honetan trafiko astuna eta kamioiak igarotzen ari direnak. Ikus dezakegu
Lapurditik Gipuzkoarako norantza horretan, Ertzaintzaren dispositibo bat ere egon badagoela, argi urdinak hemendik ikusten ditugu, hor bada zama kontrolerako gune bat, eta hor ikusten dugu argi urdinak piztuta dispositibo bat ere badagoela, eta sare sozialetatik ikusi ahal izan dugunaren arabera, bertan dauden herritarrek dagoeneko zabaldutako irudietan ikus dezakegu, Irungo ordainlekuan autoak pilatzen ari zirela, oso poliki zigoazelako autoak ikusi dugu bertan errepidean bertan ere bazeudela konexioren bat egiten ari zen kazetariren bat ere, beraz naroa antzeman beharko genuke laster behintzat hemen ere pilaketaren bat edota autoen konzentrazio bat esan dezagun. Egia da konsideratuz aurreko ordainlekuan egongo diran kotxe pilaketak aintzat hartuz, egia da kilometro batzu daudela handikona, ondorioz kontutan hartuz deialdi egina dagoela oso mantxo gidatzeko 60 kilometro orduko abiadura hori ez gainditzeko deialdi egina dagoela eta ordainlekuan ordaintzeko ere sentimoekin eta aldan neurrin aldan mantxoen bilakatzeko, ondorioz horrek ere motelduko du dena, baina esan bezala orain etengabean ikusi dugu errepidea beteta karril bakar hori kamioien etorrera hori eta orain hori ere mantxotzen ari da, orain ere kamioiak gutxinakago ikusten ditugu, leheno hilaran zetozten jarraian, eta orain ere ikusten dugu kamioi baten eta besten artean bada latarterik, ondorioz itxura guztien arabera beste ordainlekuan dago oraingoz autopilaketa hori, eta pixkanaka ikusiko dana. Eta pilaketeta zari garela, goazen azken berriei begiratzen, jakinarazi berri digute, jendarmeriak moztu egin duela Urruñeko autopista sarrera, horrexegatik halako trafiko gutxi, moztuta beraz Urruñeko autopista sarrera, Frantziako jendarmeriak itxitakoa, eta sare sozialetan Hamaika Telebistak zabaldu berri duenaren arabera bestalde, Oiartzungo ordainsarian, ordainlekuan A8rako sarbide horretan autoilarak sortzen ari direla, duela 10 minutuko mezua dau, eta bertan herritar batek badio honezkero, 10 minutu daramatela geldirik Euskal Tsunamiaren barraskilo operazioen baitan geldirik, beraz hori duela 15 minutuko mezua da, arratsaldeko 8ak. Ikusten dugu hor, lehenengo kotxe ikusten dugu? Lehenengo kotxe bakarra, hor zizubizian pasada, horri esan barko zaio pixka bat polikiago joan dadila, baina ikusi dugu esteladarekin eta ikurrinarekin pasadala lehen auto hori, suposatzen dut buelta eman eta beste alderuntz egingo duela berriro, baina ikusi dugu lehena, ondorioz agian ikustera zetorren ere aldez aurretikan ze giro zegoen hemen gero atzetik datozenei komentatzen joateko, baina esandakoa aurreko ordainlekuan bada. Eta barraskilo operazio horren baitan naroa, azken orduko berri gehiago. Esate baterako, hemen ikusten dugu, dagoeneko 10 kilometroko auto ilara dagoela, Oiartzun alde horretan, Kataluniako deialdiarekin bat eginez, Euskaldun askok eta askok bat egin dutelako, beraz hemen ikus dezakegu, 10 kilometrotako autoilarak duela 20 minutuko mezuan, 15 minutuko mezuan, arratsaldeko 6ak eta 20 ditugun honetan, beraz, badirudi, arratsaldeko 6etarako egindako deialdi horrek nolabaiteko eragina baduela honezkero, egia da biriatu honetan oraindik ez dela antzematen duguna bai, kamioiak trafiko astuna bakarrik igarotzen ari direla, beraz, horretan antzeman genezake, eta badirudi Irungo ordainleku horretan gertatzen ari direla autopilaketa handienak Irun eta Oiartzungo sartu irteeretan. Kontutan hartu hori 10 kilometrotako kotxe ilarak badira Oiartzunen eta jakinda deialdia dagoeneko esan dugun bezala Bilbotik, Gasteiztik, alegia Euskal lurralde guztietatik egina dagoela, 10 kilometro horiek atzera joango direla, eta izugarrizko kotxe ilarak suertatu ditzakela horrek, eta hemen bitartean itxiten ari pixkanaka etortzen ari direnak, kotxe bakan hori ikusi dugu, baina
dirudienez badator eta esandakoa Oiartzungo ordainlekuan dagoeneko 10 kilometroko kotxe ilara dugu. Beraz, 10 kilometro horiek, jakinda gainera oraintzala irteteko ordu hori, kotxe ilara horiek haundituz joango dira. Ondorioz, horiek pixkanaka onuntz hangoen butua iriki bezen lester pixkanaka, onuntz etorriko dira haiek denak eta minutu batzuetan ikusiko dugu hemen ere Oiartzunen ikusten ari garen irudi hori hemen ikusiko dugu. Hemen egia da, kazetari guztiak jakinminez gaude, han gertatzen dana ikusten gabiltza, sare sozial bidez eta zabaltzen ari dana, baina jakinminez ere, eta orain bai, Hamaika Telebistako Twitter kontuan ikus dezakezuen bezalaxe, Oiartzungo ordainlekua erabat blokeatuta dagoela esan genezake, lehen aipatu dizuegu, 8 kilometroko autoilara daudela, jendea errepidean zutik ikus dezakegu, eta azken berrien arabera naroa arrazoi duzu, 12 kilometroko autoilarak ikus dezakezu, irudi hauetan ikusten da, autoilarak dexentekoak direla, eta Hamaika Telebistako Twitter kontuan ikus dezakezue jendea errepidean dagoela, eta hemen berriz, bazain, eta behin eta berriz errepikatu dizuegun hori, trafiko astuna soilik ikusten dugula, beraz antzematen da blokeatuta dagoela trafikoa, eta trafiko astuna apaldu ahala, errepidea eta muga igaro bide hau kasi utzi geratzeko tenorean ere izango garela. Kontutan hartzeko da oso minutu gutxitan pasagerala 8 kilometrotako hileratik 10 kilometrotara dagoeneko 12 kilometro esaten ari dira minuturo ari da igotzen hori, ondorioz dirudienez Tsunamik Demokratikek egin duen deialdi horrek arrakasta itzela edo forma bintzat hori hartzen ari da eta esandakoa oraindikan etortzear dago benetan kotxe ilara handi hori, ez da? 10 kilometrotako kotxe ilara hori, oraingoz dagoena, etortzear da, gehiago gehituko direnak, bidean datozenak, gehiatzetik datozenak, beraz, badirudi, deialdi horren arrakasta bintzat hasierakoa ikusteko dagoela, irudiak dagoeneko zuek ikusten ariko zarete hortekan edatzen ari direnak, gure sare sozialetan, ikusten duzu Twitterren ere nola ari garen edatzen, 12 kilometrotako kotxe ilara hoiek, baitaude, eta pixkanaka hemen nabaria da, hemen kontrakoa gertatzen ari da, hemen dagoeneko ia kami oso gutxi pasatzen ari da, ondorioztatu, hori, 12 kilometroko kotxe ilara horiek egiten ari direna da, guztiz itxi, eta ez dira ari pasatzen, ez da ja ibilgailu astunak ere, oso gutxi ari dira pasatzen, ondorioz, handago oraintxe protagonismo guztia, eta gu hemen gaude, ikusten nola amaituko ote den, nola iritsiko ote den onaino, muga honetaraino, eta itxura dauka, leno Jon Telleriak esan duen bezala, bufada haize beroa ekarri du negu hotz honetan Euskal Herrira, beraz ikusten joango gara haize bufada bero horrek zer nolakoa, badakigulako Kataluniatik egindako deialdia, leno esan dugu ez da, lehenengoz gogoan dugula Kataluniak egin duelako deialdia, baina Euskal Herriak ere tinko eutsi dio deialdi horri eta itxuraz badoa. Eta dezakegula, biriatu kasi utzi geratzen ari dela, jakina baita blokeo horiek Irunen eta Oiartzunen nabarmenak direla, eta tarteka dagoeneko trafikoa erabat etenik geratzen ari dela, trafiko astuna tarteka oraindik ere antzematen baldin bada ere, kamioi gutxi batzu geratzen ari delako, tarteka marteka errepidea utxik ere geratzen ari da, eta kazetariak ere mugitzen hasiak dira, jakimina ikusmina handia baita, Biriatun, Gipuzkoa eta Lapurdi arte honetan, gaur Tsunami Demokratikek Euskal Tsunamirako indako deialdi honetan, barraskilo operazioa badirudi, eragina baduela ordu honetan, naroa. Hori da, badirudi dagoeneko badala, esan da bezala ekinek dagoeneko ikusten dituzue, kazetariak aurreruntz doaz, kamarak eta denetarik hartuta aurreruntz doaz, ze ikusten danez, ja badator pixkanaka edo dirudi badatorrela, baina pixkanaka izugarrizko enbutua bait dago Oiartzungo bidesari ordainleku horretan. Beraz, pixkanaka badator, ekinek ondo esan du, hau geldirik dago,
kotxe eta kamioi bakan batzuk etortzen ari dira, baina bestela ikusten dugu errepidea hutsa. Hau ez da ohiko irudia hemen mugan ikusten duguna, beti ere mugan beti egoten da karril bat kamioi ez beteta, eta orain ikusten ari garena da, suposatzen dugu kamioi batzui banaka-banaka pasatzen uzten ari zaiela, baina errepidea esan dezakegu kazetariak oinez. Kazetariak oinez errepidean, zer, beraz, ez da itxura ohikoena. Ez dakite gure kameralaria ere pixka bat errepidera gerturatu daiteken. Momentu honetan, esan genezake, narua orain bai esan dezakegula. Bai? Muga igaro bide hau utxik dago eta trafikoa etenda dagoela esan genezake, trafiko pisutxo hori honezkero desagertu delako eta kazetariak ikus dezakezue zubia zeharkatzen ari direla. Momentu honetan, trafikorik ez dagoelako, badakigulako Irungo ordainleku hori etenda dagoela, bertan dagoelako autopilak eta nagusiena, eta Donostialdetik, Garberako merkatalguneko aparkalekutik eta Oiartzundik ere abiatutako autopila horrek honezkero bete egin duela errepidea, eta errepide horren betetzaren ondorioz, momentu honetan Gipuzkoa eta Lapurdia arteko muga igaro bidea, Espainiako eta Frantziako estatuen arteko igaro bidea, Laiunkeran Kataluniarrek egin duten bezalaxe, momentu honetan eteni dagoela, ekonomia jarduna etena dago, eta garraioa etena dago momentu honetan. Ekine sentitzen dut, baina hau egiteko gogoa sartzen zait. Zenbat aldiz ikusi dugu aukera hau? Zenbat aldiz ikusi dugu aukera hau hementxe Biriatuko muga honetan, errepide erdian egoteko aukera hau guztiz geldirik dagoelako. Ez dago kamioi bakar bat, ez dago kotxe bakar bat, geldirik hutsa. Momentu honetan, esan da bezala, etenik dago, eta ez da guere gerturatuko gara, kameralariarekin batera, naroa? Alde bat eta beste, ikus dezakezue, kazetariak gaudela, kazetariak bakarrik, kamioi solte badator eta bozina jotzen bai, eta kazetariak errepidean gaude. Bai, eta eragozpenik ez bai dute jartzen, errepidera erdirago etorriko gara, gure lankideak ala egoki ikusten badu, bakizu eta kamerari gabe ez goazela inora. Eta datorren kamioi bakarrak harrapatzen ez bada. Bai, eta ikusten duzu hemen kamioi solte bat besterik ez dugula, eta momentu honetan, bai, badazpada txaleko horiak ere baditugu, eta poliziak ere erretiratzeko agindu eman digu. Naroa, a ber. Bai, ez duzu ikusten, egia da kamera ezin dela iritsi araño, baina izan ere gure aurrean han 1 metrota dagoeneko daude 10 bat kazetari errepidearen erdian. Ondorioz, bai, hor eta gian gu ere gerturatuko gara pixkanaka. Bai, pixkanaka gerturatuko gara aruntz, guazen pixkanaka. Posible baduzue, orantxe ikusten ari zarete, badatoz berriro, kotxe batzuk, badator kamioien bat, berriz ere, baina benetan irudi ezoikoa hemen ikusten ari garena. Autopista erdian hutsa. Hutsa, isiltasuna, eta hemen bakarrik gaudenak jendarmeak datoz. Jendarmeak datoz atzetik, suposatzen dut esateko kazetariei urruntzeko errepidetik. Bai, orantxe ari zaizkigu esaten kazetari guztioi jendarmek mesedez ez errepidean jartzeko, ezin dela errepide erdian egon eta kentzeko hortikan, ikusten duzue hemen aurrera doaz jendarmeak kazetarien ingurura, esateko hortik kentzeko. Baina benetan ez ohiko irudia daukagun hau. Errepidea moztua. Ez dago kamioi batzuk, kamioi solte batzuk ikusten ditugu onuntz etortzen, ordainleku hortan pasatzen uzten dieten bakan batzuk, baina ez da kotxerik ikusten dira, orantxe 5-6 kamioi ikusten ari gara, suposatzen dugu ordainlekuan pasatzen edo lehentasuna ematen ari zaien kamioiak, baina denbora minutu luzez egonda errepidea hutsa, orain kamioi solte batzuk ari gara ikusten, kotxerik ez da. Gogora dezagun, ja kilometroko kotxe hilara dagoela, 12 zan orain dela minutu batzuk, seguruen gehitu da zifra hori, beraz ikusten dugun irudia,
orain kamioiak bakarrik etortzen diren irudi hau. Orain Eta esango dizuegu, polizia kazetariak bertatik desalojatzen saiatzen ari dela, eta piper spray bat eskutan zijoala polizietako bat, ezakit ikus dezakegun. Han aurreran ikusten dugu polizia bat badijoala oinez bakarrik eta eskutan daraman spray hoien erabilera jakina da, eta ez dakigu ze agindu nahi duen betearazi, kazetari hainbat elkartu direlakoan Muga Igaro bide horretan, eta ez dakigu spray horrekin ere ze asmo edo ze helbururekin zijoan jarrera horretan. Segurtasun kontuengatik errepidetik baztertzeko eskatu digute, oro har kazetari guztiek bazterrera egin dugu agindu hori jaso dugunean, baina antza han aurrean elkartu dira behintzat, polizia frantses hainbat. Eta ez dakit baina, nik uste dut hemen ikusten ari garena dela, orain bapatean 10 kamioi etortzen ari dira, orduan suposatu nahi dudana da, ordainlekuan karril bat irekiko zutela seguruan poliziek, eta derrigortu dituztela, horrea kamioiak bakarrik pasatzea, izan ere ikusten ditugun bakarrak, saiatuko gara hori argitzen, ze bapatean itxita egotetik, errepide itxita egotetik, 10 ibilgailu astun kamioi ikusten ari gara, ondorioztatu daiteke karril bakarra ireki dutela, suposatzen dugu ireki dutela horrela kotxeen ibilera debekatuz eta kamioiak erakarriz. Esan bezala, jendarmeak orain arte lasai zeuden moduan, orain pixka bat urduritzen hasi dira ikusi dutenean errepidea huts geratzen zela, eta orain telefonoz hitz egiten ikusten ditugu, uste dut beraiek agian ez zutela espero hau horrela izatea, egia da lehen jendarmearekin hitz egin dugunean, Junkerakoa esan diogunean, esan digu, bai, Junkera ere itxi dute beste mugan, Frantziarekin beste mugan, ondorioz, ez dakit beraiek ere suposatuko zuten hau gertatuko zela, baina orain esandakoa, kamioiak ari gara etortzen, kamioi dexente gainera, egondanean minutu luze batzuk errepidea guztiz ustuta, ondorioz, suposatzen dugu, han iriki dutela halako karrilen bat, edo errepide bat iriki dutela, kamioi hoiek pasa daitezen, baina esandakoa ikusten duzue, jendarmeak hor aurrean ditugu eta dagoeneko pixka bat ixten ari dira pauso hori, kazetariei ez pasatzen uzteko aratago. Ja esan digu edenei hemen geratu behar garela eta ez pasatzeko handik aratago eta errepidea ez ikutzeko, ez zapaltzeko mesedez. Ondorioz, ikusiko dugu kilometro horiek, kotxe kilometro horiek nola ari diran, hemen ez da kotxe bakar bat ikusten. Ikusten direna, zuek ikusten ari zareten kamioi hauek, kotxe bakar bat ere ez, eta orain beste errepidean, beste norantzko errepidean, orain ari gara ere kotxe bakan batzuk ikusten, orain arte ikusten ez zirenak, orain ikusten ari gara mugimendu pixka bat beste norantzkoan ere ari dela, baina ikusten duzue, orain berriz ere errepidea hutsa dago. Orain errepidea berriz ere hustu egin zaigu, ondorioztatu daiteke, noizbehinka uzten dutela kamioi multzo bat pasatzen, baina orain berriz ere errepidea moztuta dago, errepidea hutsa dago norantzko honetan, iparralderako norantzko honetan errepidea itxita hutsa dago. Ondorioz, ea zer ari ote den gertatzen, ea honuntz noiz datozen, baina itxita, oraingoz itxita guztiz.
Etorri. Jo, dauko protagonista, etorri hona. 10 segundu, Bai. Beno, eta hementxe daukagu, oraintxe Oiartzungo ordain lekuan egon zarena, ez da? Kotxe hilaratatik eta ze kasualidade eta pasatzeko aukera izan duzu, ez da? Bai, han kotxe pila bat dauz, han peajian, eta justo egon gare ordula orden bat edoan geldik, eta, bueno, ni paso jatan izen da aurreko kotxi hasi dela purka aurriantza, eta ni beratzetik etorri nazela, eta honaino iritzen nazela. Baina antza ondino, jente guztize da oan atzien etxoitzen. Gainera, kontutan hartu, ez datozela hola gertutik, Otxandiotik, datozela hauek beraz lekutan dagola, eta Otxandiokoak justo pasa dela, baina kotxe hilara handiak daudela, geldirik zinaten guztiz, ez da? Dano geldik, eta bai, kotxe pila bat, eta danak zain, eta ez dakit noz etorriko diezen. Eta han ikusten da kontrolik edo, badago ertzainik, badago... Fula pare bat dauz, hor ertzaina batzu bat dauz, baina printzipioz nahiko lasai dago asuntue. Eta jendea ikusten da aldarri hoiekin, eikurrinekin, esteladekin... Ni justo onantza urtena zen ja hasi ja bozin eta joten eta... Bai. Beraz badator. Bai, giru edau. Giro da, orduan ikusi beharko dugu olatu hori ona etortzen, ez da? Hori da, helduko da. Zu behingoz geratu nahi zen horrelako enbutu batean, da ezin? Hori da, zelako edizen gauzak. Eskerrik asko. Zuri. Ba, ikusten duzu, orain esandakoa testigantza, zuzeneko testigantza izan dugu, han ordain lekuan egon den bat, eta kasualidadez, esaten ari garen karriloiek bapatean irikitzen ari direla, kamioi batzuk pasatzeko, berari pasu hori eman diote, eta hemen aurkitu dugu, Otxandiotik etorritakoak, Bizkaiko punta-puntatik etorritakoak, beraz ikusten duzu, Euskal Herritik jende ugari etortzen ari dela, eta kotxe hilara handiak daudela esan du ere, oraingoz lasaitasuna dela han protagonista, ez dagola ere polizia gehiegirik edo, ez dagola tensionerik, baina bai jendia aldarrikatzen, bai bozina jotzen, bai ikur diferentekin, hemen pasatzen diren kamioi ugarik ere bozina jotzen dute, ez daki desesperazioan gatik edo, baina, beno, hemen esandakoa berriz ere, errepidea hutsa dago, ez da kotxe bakar bat ere pasatzen, ondorioz, ikusi beharrekoa, kotxe hilara handi hoiek, nola datozen, beste norantzkoan bada mugimendurik, ikusten dira, kotxeak ere ikusten dira hor mugitzen ari direla, hor beste errepidean autopistatik ateratzen ari direnak eta errepide nazionaletik edo doazenak ere ikusten ditugu hor kotxe hilarak mugitzen ari direla, jendea saiesten ari baita, ez duena nahi kotxe hilara honetan sartu saiesten ari da autopistan sartzea, eta berriz ere esandakoa ikusi ditugu 10 kamioi etorri direla, baina orain ez da kotxe bakar bat ikusten errepide guztian. Geldirik, guztiz geldirik errepide osoa, eta kazetari guztiak hemen kamera eskuan zain, noiz etorriko, baina dagoeneko protagonismoa hartu du Tsunamik Demokratikek hemen Euskal Herrian egindako lehenengo deialdi honetan hartu du protagonismoa izan ere. Astearte batean ordu honetan errepide honetan autopistan ez egotea kotxerik, benetan deigarria da nibintzat ikusi ez dakoa jezortzian akaso, baina hori beste kontu bat izan zen. Ondorioz, orain ez dugu errepidean kotxerik ikusten, beste norantzkoan bai, baina hemengo ordainlekua guztiz geldirik dago. Hemen ez dator ez da ibilgailu bat bera ere. Beraz, ikusiko dugu datorren minutuetan gertatzen dena, baina orain isilunea. Errepide honetan askoz gehiago gara gauden kazetariak, beste edozer gauza baino gehiago, eta ikusiko dugu hemendik minutu gutxietara, edo enbutu horrek ematen duena noiz ikusiko ote ditugun lehen kotxeak. Enbutua gauza da, gero astiro etortzen badira ere,
are polikiago egingo dituzte hango ordainlekutik ona dauden kilometro guztiak. Hemen ikusten dugu kamioiak furgoneta ateratzen ari direla ere errepide saretakoa, jartzen danger ralentir edo arriskua poliki joan. Ikusten ari gara, ez dakit, uste lehenengo aldiz ez luketela jarri behar arriskua poliki, ez poliki, ez azkar. Hemen ez dago ibilgailurik, 0 ibilgailuak, eta ikusten dituzue, orain estatu mailako hainbat kazetari ere zuzenekoak zuzenekoak egiten ari dira, eta jakinda ze irakurketa egiten duten batzuetan ere ikusi beharko da zein den kontaketa, baina hemen kontaketa egizko kontaketa bakarra da ez dagoela kotxerik, Tsunami Demokratikak egindako deialdiarekin bat errepidea moztuta dagoela. Orantxe ikusten ari gara kotxe bakar bat etortzen ari dela errepidean. Bakarra, errepide guztia ikusita, kotxe bakarra dator hemen aurretik, eta kazetari guztiak irudi hori hartzen izan ere bakarra da. Baina bestela, isilune guztizkoa, jendea errepidean, kazetariak errepidean gaude, kotxea ere geratu eginda, jendarmeari galdetzen ari zaio kotxeko gidaria ez dakigu zer, baina zer galdetzen ari zaio. Baina hori, hemen ez dakit, dago jakin nahi hori, eta zer gertatzen ari ote den jakiteko gogo hori. Jendarmeak ikusten duzue, gerturatzen kotxe horretara, ez dakit zehazki zer ari diran kotxe horretakoak, baina kotxe bakarra geldirik errepide erdian. Ez dago besterik, kazetariak ere errepidera salto eginda, eta errepide erdian oraingoz ez digute zer esaten jendarmeak, beraz berriz ere errepidea hartuta gaude gu guztiak ere. Ikusiko dugu zer gertatzen den urrungo minutuetan, baina errepidea guztiz mugitua eta errepideetako ibilgailu hori errepidearen erdian jarri dute, eta esanez, hori danger, galentiz edo gelditzeko, poliki joateko datozenak. Ez dakit, Tsunami Demokratikekin bat egiten duten hauek ere, esaten polikiago juteko edo, ze hori da zabaltzen ari diren mezua, agian da esan dietela kotxe hilara dagoeneko badatorrela, baina horixe hemen daukazuen irudia, ibilgailu bakarra, hemen errepideetako ibilgailu hau, ikusten dituzue nola dituzten pivotea barruan, jendarmek berriro esaten mesedez sartzeko errepide barruan, errepide barrutikan ateratzeko, eta hementxe ikusten ditugu berriz ere badatoztela ibilgailu solteak, berriz ere kamioiak ikusten ditugu etortzen, badatoz berriro beste 10 kamioi, baina beste guztia geratua dago guztiz ekine. Bai, eta ordu honetan ez dakiguna oso ondo zer egiten ari diren, zen hemen ikusten duzuen bezalaxe, ari dira, segurtasun zera hauek jartzen, eta badirudin karril bereizketa bat egin nahi dutela, ikusten duzue itxita dagoela momentu honetan, eta beraz, itxi egin duten, eta itxiera horren ondorioz, ez dakigu oso ondo zein den momentu honetan segurtasun dispositibo honen helburua, esan dezakegulako, kamioi trafiko pisutsuari esate baterako pasoa ematen diotela muga igarotzeko, baina aldiz autoi ez dakigu nolako baimen emango zain. Ez dugu oso ondo ulertzen momentu honetan zein den dispositibo honen helburua, ikusten da karril bakar gisa kontrol baten itxura gehiago duela trafiko arruntetik baino. Bai, ez dakit ari diren egiten gero kontrolatzeko, kontrol moduan jartzeko etortzen direnak, baina bai, karril bat guztiz itxia due, generalean horrelakoak izaten dian, orantzko aldaketa jartzen dutenean, baina izango da seguruan kontrolatzeko edo agian ez ikusteko irudi hori. Baina, oraintxe adibidez, ikusten ari gara, kamioi bat dator, beste karriletik beste ibilgailu bat dator,
Eta gaurko helburua uler dezakegu trafiko desbideraketa honekin helburua dela argazki hori ekiditea, ezta? Argazkia ekin nahi dute honen bestez muga igaro bidean autoak pilatuta ez ikusteko, argazki hori ekiditeko eta kolapso hori nolabait ekiditeko. Ez dakigu parte hartzaileak ere identifikatu nahi ote dituzten, ze ikusten da matrikula frantsesa daramaten ibilgailuei paso ematen zaiela, aldiz ez dakigu ikusten duzuen bezalaxe polizia honek pimienta edo piper gas hori eskuan duelako, honek kontrol itxura gehiago du, dispositibo errepresibo itxura gehiago du, gaurko mobilizazioan parte hartzen ari direnak nolabait kontrolatzeko, eta ekidin ahal izateko edo ekiditeko helburuz mugaren itxiera hori. Esan dizuegu, banan-banan ari dira kasik-kasik geratzen trafikoa une honetan, eta kamioiak desbideratzen ikus dezakegu Espainiako matrikula daramatenak, desbideratzen ari dira. Hementxe ikusten duzu, beste bat Frantziako matrikularekin, gelditzen dituzte, jendarmeak galdetu die aber hemengoak diran, eta nora doazen galdetzen zaie. Eta hori esan eta gero, mugaz bestaldera uzten zaie pasatzen, baina banaka ari dira galdetzen ibilgailu bakoitzari nora ote doazen. Baina hemen ikusten duzu, karril bakarra utzi dute, eta gainera karril bakarretikan beste karrilera ere itxitura egiten ari dira. Seguruan ez usteko jendeari onaino hurbiltzen, baina jendea logikaz ona hurbiltzen ari bada, lortuko dutena da izugarrizko kotxe ilara atzeraka. Egia dana da, ekinek esan duen bezala, ja leno lasaiago zeuden, eta orain urduriago ikusten ditugula hemen bai langileak, baita jendarmeak ere. Beraz, ea zertan izango dan, urrungo minutuetan ikusten duzu, beste kotxe bat, jendarmea joan, linternarekin kotxe barrua begiratu aurre eta atzea, ekinek oso ondo esan duen bezala kontrol errepresibo horietako baten itxura hartzen ari da gehiago hau beste edozer gauza baino gehiago, eta banaka gelditzen ari dira kotxe eta kamioiak. Eta gainera kamioiak mugatik bestaldeko errepidera eramaten ari dira. Kotxeak gelditu, kotxeai galdetu eta kotxeak aurrera Frantziako matrikula badute. Bestela, geldituta ez dugu oraindik ikusi tsunami demokratiken deialdiarekin bat egin duen kotxerik ona etorri danik. Ikusiko dugu orduan zagertatzen da, baina benetan deigarria jendarmeak piper pote hori eskuan duela dagola. Guri ere kazetarioi jarri dizkigute hemen aurrean pibote hauek. Eta ezin gara pasa. Ondorio zenbutua gero eta handiagoa egiten ari dira. Ikusten ari gara, ikusten duzue, linternarekin kotxe aurrea, linternarekin kotxe atzea, eta hauei ez diete utzi adibidez muga pasatzen. Hauei ja dagoeneko bideratu dituzte beste leku batetara. Bai, ordu honetan esan genezake eta konfirmazio ofizialik ez baldin badugu ere, argi eta garbi momentu honetan egiten ari direna da, Hego Euskal Herritik datozen ibilgailuak desbideratzeko prozedura abian jarri dute. Ez dakigu hau oso legezkoa den errepidea eta oroar muga moztea baita hau, izan ere kontrol neurriak ezarrita ere, Schengen legea aplikatuta ere, ez baita legezkoa muga igarotzeko eskubide hori nolabait urratzea, Europan barrenako transito horretarako eskubidea aitortuta baitago, eta beraz, momentu honetan esan genezake, eta ez dakit gure lankideak, maik baute duen kamera pixkat gugan agerturatzerik, ordu honetan, konfirmazio ofizialik ez baldin badugu eren aroa, esan baitezakegu, momentu honetan gertatzen ari dena, hauxe da, labur esan da. Biriatuko muga igaro bide honetan, kontrol berezia ezarri du Frantziako poliziak, ikus dezakezue, hemen errepide bazterrera eta Hego Euskal Herrira bueltan bidaltzeko horrexegatik moztu dute arratsaldean, urruñeko sarbide hau, eta bertatik ari dira desbideratzen Hego Euskal Herritik datorren trafikoa. Frantziako matrikula daramaten ibilgailu zenbaitzuri ikusi dugu nola eman dieten pasoa, eta oraintxe bertan ere nazioartean garraio lanetan dabiltzan kamioi eta trafiko astunari bidea ematen diote,
Baina aldiz, norbanakoen ibilgailuak gelditu egiten dituzte, linternak eskutan ari dira kasik-kasik banan-banan geratzen ibilgailuak, eta aipatu dugu, lehenago ere aipatu dugu, polizietako batek esaterako, piper espraioitako bat eskuan ere baduela, beraz, hau kontrol bat da, hori esan bezala ez daukagu, segurtasunen konfirmazio ofizialik, baina alaxe ari da gertatzen ikusten ari garelako. Nik galdera ekine, transito eskubidea eta, zuk esan duzun bezala, leno esan dugu, Josu Erkorekaren zalantzetako bat edo preokupazioetako bat hori zala, ez da transito eskubidea bermatu egin bartzela eta askatasun hori utzi bartzela. Ba hemen ikusten ari garena da, edozein hegoaldetik datorren edozein auto ez direla uzten ari pasatzen. Errepidea moztuta eta hemen itxitura guztizkoa egin dutela jendarmek eta esan bezala oraintxe gure parean daude bilera txiki bat egiten batzuk ere eta ikusten da dagoeneko pixko bat urduriago jartzen ari direla, jakin badakite, ja bidean datozela kotxe ilara hoiek, ondorioz ikusi beharko dena da hau nola kudeatuko duten. Ze hainbeste kotxe etortzen badira, ez dakit noraino kontrolatu ahal izango duten, beste alde batera bidaltzea, ze ordun beste aldea kolapsatuko dute berdin-berdin. Ondorioz? Bai, eta ondorioz gaur arratsaldean zehar iristen aurrenak izan gara eta polizia zenbaitzurekin hartu emana izateko aukera izan dugu nolabait esatearren identifikatu egin gaituztelako Biriatuko zubi honetan elkartu garen kazetari guztiak eta gu horretan aurrenak izan gara eta galdetu egin diegu erantzun garbirik ez, baina guri galdezka aritu zaizkigu ea ze mugimenduk bat egin ote duen Euskal Tsunami edo Tsunami Demokratik horrekin barraskilo operazio honen baitan, momentu honetan segurtasun indarrak egiten ari direna hain zuzen ere, baita trafikoa desbideratzea, karril bat prest dute, errail bat prest dute horretarako gainera, trafiko astuna, Europa aldera doan trafiko astun hori bideratu egiten dutelako, baina aldiz, norbanakoen ibilgailuak desbideratu egiten dituzte, arrazoia beraz horixe da arratsaldean Urruñetik zegoen sarbide hau moztu izanaren arrazoia horixe da. Eta horren ondorioz, momentu honetan dispositibo berezi bat abian du polizia frantsesak esan da bezala, dispositibo honen helburua susmatzen dugunaren arabera, ez baitu inolako baieztapenik, baina intuizioari kaso egin ezkero ondorioztatzen duguna da, momentu honetan errail hau Irun aldean, Oiartzun aldean, trafikoa moteltzen eta kasik-kasik erabat geldiarazten ari den trafiko mugimendu hori, errepideko mobilizazio hori. Esan behar dugu, hego alderantza, hau da, Lapurditik Gipuzko aldera, Baionatik Donosti alderako ibilbidean ere, trafikoa geldirik dagoela, eta blokeatuta dagoela momentu honetan trafiko astuna bakarrik ez, Naroa, esadiazu. Ekine, segundutxo bat Publira joango gara eta oraintxe segundu batzuetan hemen gaituzue izan ere badirudi pixka bat mugimendua egon daitekela, pixka bat itxingo dugu, baina ekinek esandakoa egia da beste norantzkoan, orain arte mugimenduan ikusten zen errepidea guztiz geratuta dago. Ordu honetan Irungo norantzkoko errepidea geldituta dago. Kotxe ilarak dagoeneko han aurrean ikusten dituguna geldirik dago, eta mugaz bestalde ere ordainlekutik aurrera kotxe ilarak gehitzen ari dira. Beraz, esan daiteke errepide bat guztiz moztua dagola, iparraldeko norantzkoan moztuta dago, ez dago kotxerik, eta Irungo norantzkoan kotxe ilarak daude. Segundutxo bat publizitatea, oraintxe gatoz. Monday bera bera, Tuesday ergela, Wednesday epela, Thursday obea, Friday? Friday itzela! Itzela da Friday! Horregatik Euskaltelen egunero izango da Black Friday azaroaren 30 arte. Aprobetxatu aukera hau eta zatoz Euskaltelera. 200 mega, mugikorra 20 giga eta dei mugagabeekin eta aisia telebista Android laukarekin, dena hilean 14,9 euro ordainduta 6 hilabetez. Kontratatu dendetan 17 edo euskaltel.eusen. Gure garuna zoragarria da. Zientzialarien arabera, buruarekin egiten ditugun aukerak dira honenak, beti ez izan arren erosoenak. Baina badakizu, azkenean, bihotzak arrazoi. Egin kasu zeure bihotzari,
eta zeure buruari. Euskara, bihotzetik Espainetara. Monday bera bera, Tuesday ergela, Wednesday epela, Thursday hobea, Friday? Friday itzela! Itzela da Friday! Horregatik Euskaltelen egunero izango da Black Friday azaroaren 30 arte. Aprobetxatu aukera hau eta zatoz Euskaltelera. 200 mega, mugikorra 20 giga eta dei mugagabeekin eta aizia telebista Android laukarekin, dena hilean 14,9 euro ordainduta 6 hilabetez. Kontratatu dendetan 17 edo euskaltel.eusen. Ura, Eusko Jaurlaritza, ura da gu gara. Prest, geografia galdera Imanol. Zora luzen gaude, beraz hau? Bai, aza. Bai, egia da justu ibai zati honetan, ibai antza hundirik ez duela, baina hala esaten diogu, bai. Ura desente pasatzen da hemendik, Ura izatea ez da ibai izateko baldintza bakarra. Egia da, honek ura izan baduela, baina egokiagoa litzateke esatea, hainbeste eraikitzeagatik, ibai hau ubide bihurtu dela. Egia esan, etxeak gainean daude. Bai, arazo horixe bera dugu ere Kantauriar isurialdeko hainbat udalerritan. Baiara estuak dira, eraikitzeko eremu gutxi dago eta horregatik garai batean etxeak ibaiaren ondoan egiten zituzten uholde arriskua kontutan hartu gabe. Eta orain zer? Gaur egun horrelako bideratzeak pertsonak bizi diren eremuak uholde arriskuan daudenean soilik egiten ditugu, baldin eta beste aukera bideragarriagorik ez baldin badago eta beti ere modurik naturalenean, baina halako eremutan ikusten duzunez nahiko zaila gertatzen da. Ez du erresa ematen. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana. Ura, Eusko Jaurlaritza, ura da gu gara. Gure kostaldean askorik ez, baina bakarre bat bada. Bai, zelai bat bezala da, ezta? Bai, hain zuzen ere itsas zelai bat da. Urdaibaiko erreserban gaude, hemen itsasoratzen da Oka ibaia, hau da bere estuarioa, eta hemen landareak halako inguru loitsu batean bizi dira. Idoi hauetan ez dago maldarik eta horregatik landarediak halako marroiska, gorriska, berde koloreko zelai hau osatzen du. Bai, baina hemen igeritzeko nahiko eskaz ez da. Batez ere itsasbera dagoenean, Markel. Hemen ikusten duzunez, urik ere ez dagoelako ia. Zelai hauek gainera gutxi eta urriak dira, beraz, errespetatu beharra dauzkagu. Gertatzen dena da, hemen izaten direla karramarro txikiak, txirlak, jendea, arrantzarako beita bila ere sartzen da eta horrek mesede gutxi. Bai, baina ikusten duten esamen marea altuakin ezin dituzke ikusiko, ezta? Hain zuzen ere horregatik ekarri zaitut marea beheran dela, batetik hobeto ikusteko. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana. Monday bera bera, Tuesday ergela, Wednesday epela, Thursday hobea, Friday? Friday itzela! Itzela da Friday! Horregatik Euskaltelen egunero izango da Black Friday azaroaren 30 arte. Aprobetxatu aukera hau eta zatoz Euskaltelera. 200 mega, mugikorra 20 giga eta dei mugagabeekin eta aizia telebista Android laukarekin, dena hilean 14,9 euro ordainduta 6 hilabetez. Kontratatu dendetan 17 edo euskaltel.eusen. Etor zaitez Bilbao Orkestra Sinfonikora eta aurkitu zure lekua. Entzun itzazu garai guztietako obrarik onenak eta goza ezazu programaziorik osoenaz preziorik onenetan. Etor zaitez protagonista zu zaituen orkestrara. Abonatu zaitez. Bilbao Orkestra Sinfonikoa, zure orkestra gara.
Bueno, ez dakit gure hotxa entzuten den behar bezala, une batetik bestera berreskuratuko dugulako beste seinalea, momentu honetan mobil bidezko seinalea duzu hau, esan behar dizuegu, erabat utzi dagoela momentu honetan, Biriatuko muga igaro bidea Lapurdi aldera Gipuzkoatik behintzat, eta momentu honetan jakin dugun bezalaxe, ondorioztatzen dugun bezalaxe, ikusten dugunaren arabera, gaurko argazkia ekiditearren, trafikoa desbideratu egin dute, beraz autopilaketak izan dira Oiartzunen, izan dira Irungo ordainlekuan, baina Biriatuko ordainleku honetarantz heldu behar zuen automasa hori, automobilizazio hori, barraskilo operazio hori desbideratu egin dute Nafarroa aldera, N121 errepide aldera, eta momentu honetan hori da argazki hori ekiditeko abian jarri duten dispositiboa. Horren ondorioz, ikus dezakezuen bezalaxe, Irungo ordainlekurantz dijoan errail hori ere itxi egin dute, Baionatik Donostiara bidean, eta horren ondorioz autoilara handiak ari dira sortzen Lapurdi aldean, eta trafiko astunaren protesta hotxak dira horiek, ikusten duzue klaksonari eragin eta eragin dabiltzala kamioilariak, izan ere, han atzekalde horretan ikus dezakezue Lapurditik Gipuzkoara bidean, Donostia alderantza, errail hori ere desbideratuta dagoela, moztuta dagoela, eta poliziaren dispositibo honen ondorioz, momentu honetan trafikoa nolabait etenda dagoela, segurtasun indarrek eurek eten dute, eta ikus dezakezuen bezalaxe, han atzekaldean ikusten dira argi urdinak, eta argi urdin horiek dira momentu honetan A8 autobidean zirkulatzen ari diren ibilgailu bakarrak. Esan dezakegu beraz, gaurko helburua errepidea nolabait betetzea zela, errepidera ateratzea zela, Tsunami Demokratikek egindako deialdia, eta aldiz, segurtasun indarren dispositibo honen ondorioz, errepide zati hau behintzat, Gipuzkoa eta Lapurdi elkartzen dituen errepide zati hau hustu egin dutela, eta beraz, ofizialki Espainia eta Frantzia arteko muga igaro bide honetan egin nahi zen mobilizazio jendetsu hori, masibo hori, eragotzi nahi izan dela, baina errepidea hustuz. Beraz, momentu honetan esan dezakegu, barraskilo operazio horrekin bat egindako ibilgailuak geldituta ez daudenak behintzat errepidera ateratzea lortu dutenak bazter batera desbideratu dituztela, eta Nafarroa 121 errepidera desbideratzen aritu direla trafikoa. Horren ondorioz, momentu honetan, Biriatuko muga igarobide hau utzi dago, eta Lapurditik Gipuzkoara datorren trafikoa erabat pilatuta dago, ez dutelako aukerarik Gipuzko aldera A8 autobidean aurrera segitzeko aukerarik, eta horren ondorioz mugaren azpikaldera edo errepide nazionalera ari direla desbideratzen, beraz momentu honetan ez dugu oso ondo ulertzen, zein den prozedura honen helburua, argazkia alderantzizkoa gertatzen ari da, errepidea utzi geratzen ari da, erabatera edo bestera edo nola ere, momentu honetan muga hau Tsunami Demokratikek egindako deialdiarekin bat eginez egindako mobilizazio horren ondorioz, muga itxita, behintzat itxita badago, eta naroa ahotsi gabe geratu horretik, eskua dotatzen didazun, kontakizun honetan. Bai, kontakizun honetan, zuk ekine ondo diozun bezala, oraintxe berreskuratuko dugu segituan seinalea. Arazo txiki batzuk, ere posible da hemen gauden medio guztiekin eta kolapsatua egotea gure seinalea ere, baina hori konpontze bidean gaude zuekin berriz ere zuzenean kalidade hobegoan egoteko, baina ekinek dioenak beste kotxe solte bat ikusten ari gara etortzen ari dela, pare bat ari dira etortzen, eta jendarmeak ikusiko duzu, oraintxe egingo dutena, gelditzen dituzte, linternarekin, aurrerako pausua ematen diete, baina gelditzen dituzte, galdetzen diete zer egin nahi duten, aurreko aldea atzeko partea ere begiratzen diete, eta esaten die alde batera ateratzeko. Ez diete uzten beste alde batera pasatzen. Ikusten ari gara
bolsak ere arakatzen ari direla, momentu honetan, jendarmeak, polizia frantsesa bolsak ere arakatzen ari dira, esaten ea zer daramaten, beraz ikusten ari gara ere polizia frantsesaren jarrera zein den, dagoeneko ja ez kotxea bakarri begiratu, baizik eta daramatena ere eskatzen ari baitzaie erakusteko zer ote daukaten, eta horren arira uzen dite pasatzen, eta jakinda gainera frantsesez hitz egiten ari ziela. Ikusten duzue, hemen lehen esan dugun lasaitasun hori ja ez dutela, ja beste aldarte batean daudela, eta denei aurrera atzera eta alde batera ateratzeko esaten ari baitzaie kotxez kotxe, baina esan dako oraintxe ikusten ari gara hor aurrean beste noranzko errepidean ere iriki egin dute errepidearen zati bat, eta kotxe batzuk buelta ematen ari dira han aurrean honaka bideratzen berriz ere. Hor aurrean ikusten ari garan irungo noranzkoan iriki dute errepidea eta kotxe batzuei uzten ari zaie berriz ere buelta ematen noranzko honetan. Bai, eta esan dezakegu beraz gaur muga igaro bide selektiboa bilakatu dela une honetan, eta kontrolen neurri hauek aplikatzen dabiltzan honetan, poliziak erabakitzen duela zeinek igarotzen duen muga eta zeinek ez biztan den bezalaxe. Hementxe gaude, berriz. Eskerrik asko, Mai Motxales lankideari eskerrak emango dizkiogu. Izerdi batzu bota ditu Maiek, baina mila esker. Bera gabe hutsaren urrengoa izango ginekelako, hemen bertxotan aritzea erresa delako, baina tira. Ikusten duzue, banaka batzuk behintzat iristen ari direla. Baina ikusten duzu ere, matrikula guztiak frantsesak direla. Handikan datozen matrikulak ez diete uzten pasatzen eta desbideratu egiten baitituzte beste errepidetik. Baina esandakoa oso deigarria izan da, ikusi dugun, irudi hori mutil bat gelditu dute, frantsesez hitz egiten zegona bera, gelditu dute, eta bolsa eta dena erakusteko esan diete, eta arakatzen egontzaizkie bertan dauzkatenak. Eta orain ikusten ditugu, beste ibilgailu solte batzuk ere badatu zela? Bai, susmatzen dugun bezalaxe, matrikularen araberako desbideraketa egiten dute, eta kasu honetan, hauei ere ez diete utzi muga igarotzen, ez dakigu arrazoia oso ondo zein den, eta banaka galdetu egiten diete zerbait behintzat, itaunketa bat egon badago, eta horren baitan muga igarotzeko baimena ematen diete, ala ez. Aipatu nahiko nuke naroa, eta ez dakite entzulek momentu honetan ikusten gaituzten, Mai Motxales lankidea denera ezin iritsi, eta barkatuko digu, askotan momentu batetik bestelari garelako. Ez dakit, hemen gaude, mobilarekin, Facebook Live-a eginez, eta honekin ze ari garen kontatzen, aurrekariri gabeko mobilizazioa gaurkoan aroa. Aurrekariri gabekoa, izan ere, muga itxita ikusi dugu hainbatetan, eta G8arekin muga izteko inolako arazorik etzela egon hori ere gogoratu dugu. Gaur, Jaurlaritzak ordezkariek ere, garraio askatasun hori bermatzeko ere eskabidea egin dute, tira, momentu honetan urratuta dagoen eskubidea, herritarren zirkulaziorako eskubidea dela esan genezake, zirkulaziorako eskubide hori urratzen ari da nolabait, izan ere, antzematen dugu, ikusten dugu momentu honetan muga igaro bide hau hutsik dagoela, eta hutsik dagoela errepide kontrolak ezarrita, ikusten dugulako, segurtasun esia jarrita dagoela, errail batetik bestera bereizketa egiteko, eta beraz, Gipuzko aldetik datozen ibilgailuak banan ari dira gelditzen, eta matrikula frantsesa daramatenak behintzat aurrera egiten dute, Lapurdi aldera, baina beste hainbat desbideratu egiten dituzte. Gauza bera gertatzen ari da, okerrez paga biltzan aroa, zubiaren bestaldean, eta bertan trafikoa duela ordu erdi esan genezake errez, desbideratzen ari dira, Nafarroko N121 errepiderantza. Beraz, desbiderak eta horretatik ona iristen ari direnak, gehienak matrikula frantsesa daramatenak,
ondorioztatu dezakegu aurreko kontrol tokian aurrera paso amana diren ibilgailuak ere badirela, eta gainerako guztiak... Begira, ekine aurrean, ez dakit ikusteko aukera duzuen, han poliziaren argiak ikusten dira han aurrean, izan ere beste norantzkoan, Irungo norantzkoan dijoan errepidea itxita geldituta dago guztiz, eta hor egin dutena da pasadizo bat edo iriki dute, errepide iriki dute hor zati txiki batean, ikusi ditugu leno hainbat kotxe buelta bertan eman eta onuntz etortzen ari direla, hasi direla, baina orain ere, oraintxe ikusi dugu kotxe hori, polizia kotxe hori pasadala beste errepideko norantzko horretara, eta errepide hau guztiz moztuta dagoela, guztiz moztuta, eta hemen ez da kotxerik ondorioz, han argi dago kotxe hilarak egon badirela, ez dakigu ze motatako enbutua sortuko ote zuten han ere ez pasatzeko, ze dagoeneko ja onuntz kotxe gehiago etorriak behar lukete, baina ez datoz. Ondorio zatu dezakegu dena, ondorio baitan ari bai gara hitz egiten gaur, baina irudi hau ez da ohikoa eta kotxe hilara handi hori jada etortzekotan etorriak beharko lukete baten batzuk, baina ez dago kotxe bakar bat ere hemen. Hau guztiz itxita dago, ez dugu ikusten bat ere mugimendurik, eta ez dakit, hau noiz arte luzatuko ote duten? Gaurko argazkiak egiteko prozedura, segurtasun prozedura hartu genezake. Gaurko helburua baitzen, Tsunami Demokratikek deituta gaurko egunez, gaurko arratsalde honetan, muga igaro bide hau nolabait kolapsatzea, abiadura geldotuta eta ordain tokietan moteldutako prozedurak erabiliz, edo nola ere argazki hori ekiteko helburuz prozedura bestelakoa izan da, eta errepidea ustutzea erabaki dute, ondorioztatzen dugu Frantziako agintariak hartutako erabakia da hau, gudakigunez. Eta entzuten duzuen bezalaxe, errepidetik ere baztertzeko eskatzen digute, errepide errail honetatik bazterra arazten baitituzte, Gipuzko aldetik, Donostia aldetik, kasu honetan Irun aldetik datozen ibilgailuak baztertzeko erraila delako hau, eta tira, hemen pilatuta gauden kazetari asko eta asko, galdera bera dugu, ea zertan den prozedura hau, kontrol neurri hau, noiz arte trafikoa momentu honetan, Lapurdi aldetik datorren trafiko ere, erabat geldirik dagoelako. Erabat geldirik eta ikusten dira ere, ikusten dituzue kamioi guztiak, kamioi handena dago hor, eta dagoeneko batzuk kamioitatik jaisten hasi dira, ikusten dugu jendea errepidera jaisten ari direla, hemen ikusten dugu berriz ere errepide honetatik beste pare bat edo 34 kamioi ikusten ditugu etortzen ari direla, jendarmeek eskatzen dien mesedez geratzeko eta zuzenean muga bestaldera pasatzeko agindua ematen diete. Baina hori galdera da nun daude kotxe ilara guzti horiek. Ez datoz ona? Ez datoz ona, kotxe ilara handi horiek ez datoz, kamioiak orain solte datozenak. Beraz, ikusteko dago, zer gertatuko den hemen, datozen minutuetan, kamioiak besterik ez, eta kotxe ilarak han. Ezin ona iritsi, eta hemen iristen direnak, kamioiak zuzenen pasatzen ari baitira, baina beste kotxe guztiak ez dira ari pasatzen, ez da bakar bat ere. Eta esandakoa, kotxe bakarra ikusten dutenean, orain 2 kamioi pasako dira, kotxea datorratzetik, kotxea gelditu egingo dute. Hori ari dira prozedura bezala jartzen, kotxea geldituta, frantses matrikula daukan kotxea geldituta, galdera hortxe dijoa, eta aurrera doaz. Ur tantak bezala datoz kotxeak. Hau izango da, akaso, gaurko egunean zehar agintari zenbaitzuk aipatu duten garraio askatasun hori, ekonomia jardunerako askatasun hori, egunero, asko eta milaka baitira, Euskal Herria zeharkatzen duten trafiko astuneko ibilgailuak. Euskal Herria
eta Katalunia zerrekatzen duten trafiko astun multzo handia eta jardun ekonomikoa, bai zalantzari gabe, hain zuzen ere Erkoreka jaunak oso ondo esan baitu, gaurko mobilizazioaren helburua trafiko astun hori baldintzatzea zela. Mugak ez baitira aisirako kontu, eta mugak eta aduanak estatuen jardunaren baitakoak baitira, eta hain zuzen ere gaurko mobilizazioaren helburua zen gaurko jardun ekonomiko hori eta estatuen arteko hartu eman ekonomiko horiek baldintzatzea, hain zuzen ere oso ondo nabarmendu dute Jaurlaritzatik gaurko helburua zein zen. Helburu hori ekiditeko asmoz ikusten da Frantziako agintariek behintzat gobernuak neurri zenbaitzu hartu dituela, eta neurri hori izan da trafiko astun hori bideratzea, eta trafiko astunari bertatik igarotzeko eskubide hori, kako txartean sartuko duen eskubide hori bermatzea, izan ere gaurko mobilizazioak ez zuen legerik hausten, eta barraskilo operazioak ez zuen kalte larririk eragiten, bai ordea simbologia aldetik eragina, eta tsunami demokratik horrekin Euskal Tsunamia edo tsunami demokratikoa bezala, traola bezala ikusiala izan dugun bezala arratsalde guztian zer. Nik ekine sentitzen dut, baina gaur etengabean gauza datorkit burura, eta da haze parea, karakola eta barea. Argi dugu karakola zein dan, barea zein ote den galdetu beharko, ez da? Gaurko egunez. Baina esandakoa eta esan dan bezala, ekinek orain esan duen bezala, aisialdirako lekua, ez omen da autopista, nik uste eskertuko genukela, Katalunian ikusi ditugun irudi horiek bezala abeslariak eta hor mugimendu pixka jartzen, hemen ere eskertuko genuke muga alde honetara baten bat animatzen bada gitarra soil batekin ere, eskertuko genukela. Mugaldean beti izan baita musikari asko, eta Niko Etxartagian baten etorko da? Niko Etxartak urrutixeago izango da, arek bai jakin mugatik urrunago ze ondo bizi den bat, baina bai, Irunalde honetan, zer esanik ez, Oarso aldean musika sormena, sorkuntza zabala izan da beti, eta nola ez, baita Lapurdi aldean ere, ezen bat talde mitiko, ondo egin duzu, gonbite hori luzatuta dago, bertara iristeko, ez dakit bizikletaz edo motor bat izan da errez asko gerturatzeko aukera, edo nola ere mugalde horretan herritar asko zoden bilduta Katalunian, hemen gaur Irunen eta Lapurdiko lehen metro hauetan oso bestelako argazkia da ikusten duguna, trafikoa bai, baina trafiko astuna eta badirudi hori izan dela gaurko polizia dispositibo honen helburua, mobilizazio honetan parte hartzen ari ziren ibilgailu norbanakoen ibilgailuak autoak alegia desbideratu, N121 errepidea kasu honetan edota Irunaldean geratu direnak badirudi desbideratu egin dituztela, eta gaurkoz momentu honetan trafiko astuna besterik ez eragina izan duela ukaezina Donolaren arba. Ez dakit, baina nik dakidan bakarra da kotxe ilara guztiek nunbaiten jarraituko dutela, Oiartzungo ordainlekuan edo dauden lekuan egongo direla, eta hoiek edo aldatu ezean egongo ote dira nunbaiten, baina beste norantzkoan adibidez, orantxe ikusi dugu pixkat mugimendua badela, ez dakit errepidea iriki duten edo, ez dakit ari naizena pentsatzen da, ez dakit ekine diot ere zeo zer pentsatzeatikan, ez ote dira Oiartzungo ordainleku inguruan errepidea iriki eta beste norantzkoan bidaltzen ari kotxe guztiak. Horregatikan hau moztua eta ari dira berriz ere bestaldera pasatzen, alegia berriz ere Irungo norantzkoan aruntz bidaltzen handagoen kotxe ilara guztia, izan ere ona ez dator eta errepide hau moztua badago, seguruen horixe ari bai dira egiten. Eta datu bezalaxe, aipatzen genuen, lehen Josu Erkorekak Jaurlaritzaren izenean adierazi duela, nola bermatu beharra zegoen, bermatu beharra dagoen garraio askatasun hori, deritzon hori, gaur goizean deskurritu duen kontzeptua da, edo nola ere susmatzen dugu kontuan hartuz mugaren bi aldeetako, Euskal Herriko mugaren bi aldeetako trafikoaren ardura nortzuk duten jakinaren gainean egon da, Nafarroan ez gaudela kontuan hartuta, esan genezake ertzaintzarekin batera koordinatutako polizia dispositibo bat dela hau, ikusten baitugu,
Mugaz bestalde, hor bada zama kontrolgune bat, eta arratsaldean zehar hor ikusi ditugu argi urdinak, tira, ondorioztatu dezakegu, ertzaintzak ere dispositibo honetan parte hartu duela, koordinatutako dispositiboa dela hau, eta ondorioztatzen dugu hainbat errepide irteeretatik desbideratzen aritu direla trafiko arrunta, nolabait esatearren, eta trafiko pisutsuari edota Frantziako matrikula daramaten ibilgailuek dutela bakarrik muga igarotzeko askatasuna, errepikatuko du agian kontzeptu hori, urraketa zari baldin bagara, gaur errepidera ateratzeko milaka euskaldunek urratuta izan dutelako aukera hori, susmatzen dugulako, agerikoa delako, autopilaketetan bakarrik ez, autopilaketa horietatik desbideratu egin dutela trafikoaren zati nabarmenena. Hombre, ikustekoa da ere, honekin ekidin egin nahi izan badute irudi hori, alegia hemen mugaz bestaldeko zati hau ez egotea kotxez betea, argi dago, agian hori ez dutela lortu, baina beste guztia lortu dutela, alegia errepidea moztuta egotea lortu dutela. Izan ere, moztua dago erabat, ikusten dituzuen kotxe hauek dira etortzen diran solteak, matrikula frantzesdun kotxeak bakarrik pasatzen dira, hemen ikusten duzue hoiek bakarrik direla pasatzen direnak, banaka joaten direnak, eta kamioiak besterik ez. Ondorioz, beste guztiak berriz ariko dira aruntz bideratzen. Ikusten duzue, hemen ibilgailu astunak, kamioiak nola dabiltzan bozina, klaksona behin eta berriz jotzen, izan ere esandakoa beste errepidea moztuta dago suposatzen dugu, hangoen butua desbideratzen ari direlako, hemen gaur lortu naizen irudi hori ez lortzeko, baina dirudienez, itxura guztien arabera, irudi hori dagoeneko soberan lortua dago, egon diran kilometrotako kotxe hilarekin, oraintxe dauden kotxe hilara izugarri hoiekin, ondorioz, helburua beteta oso arraroa da gaur hemen ikusten ari garen irudia, esango nuke irudi historikoa dala izan ere, beraz, esan daitekena da, helburua beteta dagola, Euskal Tsunamia ere martxan dela, gaur lehena izan dana, segide izango duena akaso, baina jendeak erantzun irmoa eman dio benetan errepublikari, ezta? Eta hori ikusten ari gara hemen gertatzen ari danarekin. Epa, barkatu. Bueno, eta naroa, erakusten izkizun datuak, hasteko eta behin eskerrak eman, pantailaz bestaldean zaudeten guzti horiei, dispositibo batean ala bestean, badakigu mobil bidez gaur errepidean askok eta askok jarraitu gaituzuela eta jarraitzen ari zaretela Hamaika Telebista, webgunean zuzenan ikusi ezkero, hor klikatu ezkero, guk ere lanean segitzeko aukera ere izango dugu, hau autobombo tartea da. Zaka, publizitate flashik ez dugu sartu, baina garrantzitsua da, gaur
gure webunetik jarraitzea arratsalde honetako mobilizazio historiko hau, eta ekin diozaiegun gaur arratsaldeko laburpen bati, naroa ondo iruditzen bazaizu. Momentu honetan, Biriatuko muga ordainlekutik esan dezakeguna da, dispositibo berezia ezarri dutela segurtasun indarrek, susmatzen dugu mugaren bi aldeetako trafikoaren ardura duten administrazioen artean koordinatutako dispositiboa dela. Beraz, G8aren segurtasun koordinazio horren maila bere garaian ikusi genuen, hori bisualizatzeko aukera izan genuen, beraz, susmatzen dugu gaur hainbat poliziak elkarlanean dispositibo berezia hau abian jarri dutela. Irun aldean, Gipuzko aldean, argi dagoelako errepidetik baztertu egin dutela trafikoaren zati handi bat. Orantxe ekine ikusi ez baduzu ere, gu hemen gaude kamarak ikusten ez duena zuei kontatzeko, hortxe daude Guardia Zibila bestaldean, jendarmeak hemen, eta orantxe ikusten duzu nola ari diran elkarri eskua ematen eta irripartsu esaten elkarlanean ederki gabiltza, baina beno, egia da, dakiguna da, arrakasta izaten ari dela, egiten ari garen laburpen horretan, arrakasta izaten ari da Tsunamik Demokratikek egindako deialdia. Deialdi hori arrakastatua izaten ari da, dispositibo handia medio, hori ere argi dago, baina irudia hortxe dago, Euskal Herriko leno esaten genuen jende hori, ez da? Zer da jendea, 100 edo milaka, bakarrik ikusten ari zaretenak hor, badakigu milaka zaudetela hor 11an jarraitzen gaur gertatzen ari dena, benetan eskertzeko, eta horrek nik usteet isla duela, ez da, isla gizarte batean nun ja mugimendua eskatzen duen gizarte bat dela, eskatzen ari dena benetan mugimendua nahi dugula, olatuarekin bat egin nahi dugula, guk ere badugula, zer erabaki, zer esan, eta horregatikan olatu horrekin bat. Eta olatu horrekin bat eginez, laburpen edo titular horiekin segiz, izan ere muga alde honetan, ez dugu datu ofizialik, ez dago hemen ordezkari ofizialik edo bozeramailerik behintzat datuak ematen edota hemen gertatzen ari denaren azalpen ofizialik ematen, baina berriz ere errepikatuko dizuegu eta momentu honetan ikus agerian dagoena da dispositibo berezi honetan garbi dagoela Gipuzko aldean ertzaintzak susmatzen dugu, Gipuzkoako trafiko zuzendaritza lakuan dagoelako, lakuak behintzat parte hartu duela gaurko prozedura honetan eta susmatzen dugu gaur goizetik Jaurlaritzak garraio eskubide hori bermatzeko eskabidea egin duenean atzean bazegoela nolabaiteko koordinazio bat gaurko egunez gertazitekenaren aurrean mugako pilaketa hauek ekiditeko helburuz trafikoa desbideratzen ari direla eta beraz bai naiz ikusten kotxe bat gelditu dela hor albo batean intermitentea ematen suposatzen dut hemen sartu nahian eta badoaz jendarmeak eurengana eta suposatzen dut zeozer esango diotela ikusten ari gara. Bai, aipatzen ari garen desbideraketa hoietako azken honetan gaudelako. Ikusten duzue hemen segurtasun esia ezarri duela polizia frantsesak eta desbideratzen dabiltzala auto partikularrak esan dezagun, norbanakoen autoak eta pisuzko trafikoa berriz bide ematen dietela. Susmatzen dugu, prentsako baten badela, iritsi berri dena eta beraz bide eman dietela, edonola ere itxita daudela esan digute bertan bildutako kazetariek Ipar Euskal Herritik datorren trafikoari dagokionean behintzat Urruñeko irtera itxita dagoela eta Gipuzkoatik Lapurdira bidean ere itxita dagoela arratsaldeaz geroztik Biriatutik dagoen zuzeneko sarbide. Hau, ondorioa da, momentu honetan ondorioa da, ez dagoela muga igarotzeko aukerarik, poliziak berak hala estutu duelako trafikoa eta beraz trafiko pisutsua da momentu honetan pasatzen den bakarra. Beraz, ondoriotara iritsiz, guk ere demora behar izan dugulako ulertzeko zer gertatzen ari den momentu honetan Biriatuko muga igaro bide honetan, Tsunami Demokratikek egindako deialdiari eutsiz, Euskal Tsunamia, Tsunami Demokratikoa, barraskilo operazioare ikusi dugu, traola hainbat ikusi ditugu sare sozialetan, naroa esan dezakegu, muga igaro bide hau autoz betetzea zen helburua deialdi horren arabera, eta autoridade ofizialek hori ekidin nahi izan dute, momentu batez, Biriatuko mugalde hau erabat basamortu ere geratu araziz.
Horren ondorioz, momentu honetan Lapurdiko aldean ilarak ere nabarmenak dira, trafiko astuna bera ere moztuta baitago, trafiko astuna ere moztuta dago, Gipuzkoara bidean desbideratzen ari direlako Irun aldera momentu honetan. Bai, ikusten ari naiz, orantxe etorri dan kotxeetako kazetari lagunak eta kontatzen ari dira. Bai, nahi baldin baduzu, segi zazu. Ederki. Eta naroak azken berriak ekartzen dizkigun bitartean, panorama honekin segituko dugu, eta panorama honetan ikusten dena da, tarte batez, erabat etenda egondu den trafiko horren segida trafiko astuna bakarrik izan dela, eta trafiko astuna bideratzeko modua izan dela, herritarren eta auto partikularren trafikoa erabat desbideratzea. Jakina bada baina, hemen ikusten dugu, Kataluniako edabideak ere heltzen ari direla. Kataluniako edabideak TV3 telebista kateko lankideak ere bertan ditugu. TV3 telebista kateak, telebista kateko kazetariak iritsi berri dira. Si. Eta itzuliko dizuegu, mesedez, bide ingo genien, TV3 telebista kate publikoko kazetariak dira bertara iritsi berri direnak. Uste genuen, momentu honetan poliziak akaso etziela utziko bertaratzen, baina bai, heldu dira, eta telebista publiko katalaneko emisioare espero dugu, pentsatzen dugu hauek autopilaketa hoietan egondu direla, eta azkenik heltzea lortu dutela, edonola ere, gaur arratsalde osoan, muga igarobide garrantzitsu honetan gertatu dena, Amaika telebistak osorik eskaini dizkizue. Eta Naro Aiturri, azken orduak, ze berri daukagu? Azken ordua, beste kazetari lankideak izan ditugu hemen, eta kontua da, beraiek ere etorri direla neiko goiz, pasa dutela bestaldera pasa dira, eta buelta ematean Urruñatik, ez diete utzi autopista hartzen, karretera generaletik bidalia arazi dituzte, eta han ezin izan dira iritsi ez da beste ordainlekura ere. Ondorioz, ezin da ere iritsi, ez dakite zer gertatzen ari danan, eta oraindikan badago susmo hori, handagola itxitura hori, eta jendea bidaltzen, baina esate dizut, hemen gauden, nik uste, 50 gehitxi hori ongo, 50 inguru kazetari gaude, hemen txe, itxuitzen zer gertatzen. Ondo baldin baderitzozu, Naroa, peskizan segitzeko lana emango dizut berriz ere, ea ze berri dugun, hemen ikusten dugu, denak dispositibo mobilei pega-pega eginda gaudela, telefonotik zintzilik, eta TV3 telebista kate Kataluniarrak ere konexio egingo du, akaso ara bertara ere gerturatu gaitezke, bertako konexioa grabatu ahal izateko, izan ere telebista kate publiko katalanak ere zailtasunak izan ditu bertara iristeko, eta beraien konexioa ere ea zer nolakoa den entzuteko aukera izango dugu. Ea ba. Barkatu, orentxe esan digute, omen datoz, dagoeneko, kotxiak omen datoz, eta ikusi ez dugun irudia hemen urrungo egunetan ikusiko duguna, eta benetan olioipurdia jartzeko hoietako bat, jendea ari omen da afaltzen kotxez kanpo. Kotxetatik aterata, jendea afaltzen ari dela, baina orentxe esan diguten azken ordukoa da, badotozela kotxeak onuntz, beraz ikusiko dugu orentxe zer gertatzen den. Eta akaso zuzenean entzungo diogu telebista kate publiko katalanak ere ea zer dion, azken berriekin datozela iruditu baitzagu, zeren eurak zetozen ibilgailuan ezin iritsita, ea zer dioten Kataluniatik datozen kazetariek. Biriatu, Hendaia, peaje de Biriatu. Se llama Biriatu, el peaje es el de Biriatu. Ah, pero estamos en Hendaia, ¿no? Es el que Biriatu.
Bueno, ikusten duzu, hemen kazetariok elkarlanean, lehen segurtasun esia igarotzeko laguntzare eskatu digute zuzenean ari gilera, eta orain Hendaia es Francia, galdetu digute. Bueno, pues galdetuko dugu, la Junquera es Francia. Bueno, pues, ikusiko, segun nondik, ze ikuspuntutatik eta ze mapa ofiziale batzuri begiratu ezkero, bai. Tira. Kataluniako telebista publikoko kazetariak oraindik ere aterrizatzen ari dira, eta esan diogu Biriatuko muga igaro bidea dela, eta Gipuzkoan badirudi eurak ere arazoak izan dituzela. Eta orain bai? Bueno, tira, ea... Kataluniako kazetariei Biriatu hitza 8 aldiz errepikatu diegu. Uste dugu zuzenekoan txukun botako duela, eta orain bai, lankideari eskatuko diot, telebista kate katalanak egingo duen konexioari ere erreparatzeko, ea ze berri dakarten, Frantzia ote den galdetu digute, esan digu ezetz, Hego Euskal Herritik Ipar Euskal Herrirako muga igaro bidea dela hau, eta bueno, ea zer dioten, Kataluniara ea ze berri iristen den. Ekine, orain zezer esan badaiteko gauza bat da. Telebista kate publiko katalanak esan berri du Espainian gaudela eta mugaz bestalde Ipar Euskal Herria dagoela. Bueno, bada pauso bat. Ipar Euskal Herriak eman du urrats bat gure aurretik. Esaidazu, azken orduak badakartzazu eta. Ez, azken orduak baino gehiago esan duguna. Jendea geldirik afaltzen egon dela kalean, baina jendea ari dela... Errepidean. Baina jendea ari dela garrasika errepidean els carrers eran sempre nostres. Els carrers, bueno, ba... Hori inoiz baino gehiago ez da? Bai. Eta ikusten dugu baten batzuk iristen ari direla. Bueno, batzuk iritsi dira eta ez dakitena da kaso polizia frantsesak argi eta guzti kazetari katalanak iritsi berri dira baita ere, eta hauek ere zuzenan dabiltza Biriatuko muga igaro bide honetatik. Eurak ere badirudi arazoak izan dituztela. Eta zuzenean ari garela kontuan hartuz, kaso ikusten dugu, gaurko mobilizazioan parte hartu duenetako baten bat iritsi dela, ez dakigu, larrialdi argiak behintzat jarrita dauzkala, eta poliziek geratuta dute une honetan, argiekin autoa miatzen ari dira. Bueno, esan da bezala, baten batzuk muga igaro bide honetaraino heltzea lortu dute, eta ikusten duzue, klaksonari eraginez, ezin izan duela muga zeharkatzeko dagoen ordain langa hori zeharkatu, eta horren ondorioz desbideratzen ari direla trafikoa. TV3ekoa esaten ari zan esaten, badatoz, gu handikan gatoz eta ikusi ditugu, baina oso poliki datoz. Badatoz eta oso poliki datoz, eta begira, lankideari eskatuko dugu bestaldera, begira, han, ikusten dugu Gipuzko aldean, badirela, emergentzi argiak piztuta dakartzaten autoak, eta zenbait ibilgailu ikusten ditugula naroa han atzean, baina ikusten dira, ez dakite zuek apreziatzeko aukera badaukazuten, mugaz, Gipuzko alderako mugaz bestalde honetan, ikusten dugu han urrunean badirela emergentzi argiak piztuta dakartzaten ibilgailuak poliki,
badatozela, barraskilo operazioan aroa. Barraskilo operazioa hortxe ikusten dugu ustez badatorrela, poliki zuk esan duzun bezala geldo datoz, argiak, emergentzizko argiak jarriak, antxe ikusten dugu, eta ja kotxe hilara. Hasi gara ikusten pixkanaka han urrutira aberdatozen poliki. Bai, arratsaldeko 8 emateko ordu laurden falta den honetan, arratsaldeko 6etarako zegoen hitzordu nagusi horri deituta, 2 ordu oraindik betetzeke, baina, afaldu ez dakigu, oso afari, merienda, ez? Afari merienda. Piskola bis bat egiteko tartea izango hartuko zuen jendeak, egia esan da, hainbeste ordu errepidean kasi lirik, bira, hemen ere ikusten ditugu, kazetari gehiago, iristen. Bueno, zein da momentu honetan daukagun argazkia, aurrean parez pare dugun argazkian, Aroa? Oraintxe daukagun argazkia da kamioiak behin eta berriz pasatzen dira orain aniztasun handiago batekin orain arte. Trafiko astuna dana, kotxeak oraindik ez datoz, baina dagoeneko handik etorri ahal izan dira batzuk esan digute badatozela, poliki, marraskiloen modura, baina badatozela berez, nik uste dut, irudi hori lortuko dela, hemen ikusiko dugula, biriatuko muga honetan ikusiko dugula bilatu den irudi hori, ez da ekinen? Bai, eta argazki horren parte, trafiko astuna alde batetik, dispositiboa, trafikoa desbideratzeko dispositiboa biriatuko muga ordainleku honetan, eta baita ere, ez dakite arazoren bat edo baden, entzuten gaitu zuen, trafiko desbideraketarako dispositiboa momentu honetan biriatun, baina ikusten dugu han N121 errepide aldera ari direla desbideratzen beste trafiko zati bat, baina ikusten genituen autoak poliki, baina gerturatzen ari zirela zenbaitzuk behintzat mugalde honetara. Bai, ikusten ari gara, eta hemen esaten dizuet, bolo dagoen esaldia kazetari guztien artean da, badatoz, baina oraindikan geldo poliki datoz, baina omen datoz, beraz, ekinek esan duena, 2 ordu oraindik betetzeke hasidanetikan, deialdi hori atxaldeko 6etan zegoen deituta, eta oraindikan 2 ordu eskas pasa ez direnean, kilometro gutxi hoiek burutu gabe. Esandakoa irudia ikeragarria esan dutena, jendea afaltzen, kotxetatik kanpo, giroan, bufada bero hori hortxe daukagu gaur azaroko egun fresko honetan, egia esan da eguraldia ere lagun, bintzat ez digu euria egiten, eta giroa hemen ere bero. Estatu mailako kazetari ikeragarri pila ditugu hemen, taxi bat ere ikusten ari gara orain ona iristen ari dela, ondorioz, beno. Bai, eta orain grabatuko duguna, gakoak saiorako laburpentsoa izango da, badakigu ez dela munduko bideorik onena izango, oian lankideari barkamenak eskatuko dizkigu zentzorretan, baina garaiz heltzeko ere, alaxe bidaliko diogu, zuzenean emititzen dugu bitarte horretan, eta naroa laburpen bat egingo dugu, izan ere, horre taxi hori aipatu duzu, ETV-ko kazetariak dira, oker ez banaiz, heldu berri direnak, tira, gaur, 11 telebista, askoz lehenago iritsi gara. Aipatuko dugu. Eta alkatxofaren zeratxoare txukun jarrita. Hori da, gaurko gakoa zein da? Eta segundo bat emango diazu, orain bai? Esan dugun gakoa zein da, 6tako zegoen deialdi egina, 2 ordu eskas, oraindik betetzeko direnean 2 ordu, jendez gainezka dago, autobidea jendez gainezka dago, ondorioz, arrakastatsua dirudinez izan dan deialdia.
berdin jarraitzen du egoerak, kamioiak ikusten ari gara. Kamioiak orain etengabean, pausu hau irekia, bozina jotzen ikurrinarekin dijua kamioi hori eta bat egin nahi izan du gaurko egunarekin. Baina esandakoa, kazetari bat bera ere ez da mugitzen hemendik, denak hemen gaude, ikusteko noiz ote datorren marraskilo operazio hori, euriarena esan dut eta esatearekin batera euria hasi du berriz ere, euritan gaude, baina esandakoa hemen operazioa onaino iritsi arte, inorrez gara mugituko hemendik, zuei kontatzen joateko nola dijoan marraskilo operazio hau, nola dijoan Tsunamik Demokratikek egindako deialdi honen ondorioa zein izango ote den, jendea errepideetara, Euskal Gizartearen zatitxo bat gaur sare sozialen bidez banatu den bezala jendea errepideetara atera da, eta horren isla gaur ikusten ari garena autobidea, itxita egonda tarte luze batean, eta orain pixkanaka kamioiak mugitzen hasi diren enean, orain kotxeen zai gaude, kotxeak etorriko baitira, ez dakigu 2 minututan, ez dakigu 20 minututan, baina bidean dira. Badatoz, poliki datoz, 60 kilometro orduko gomendio hori egin dute, uste dugu 6 kilometro orduko ere badatoz zela, polikiago, astirogo, errepideak hartu baititu olatu demokratiko honek, eta pixkanaka ikusten joango gara, urrungo minutuetan hemen gertatzen dena.
pasar coches. Mira, por muy lento que vengan desde Ollarzo, ya tienen que salir. Y si realmente se ha ido para de la gasolina de arriba, ¿qué es lo bueno? Pero las horas las decido yo. Se supone que igual si me tengo que venir aquí tengo que trabajar. No, se ha metido por el si eso no fue bonita es que yo hice un reportaje sobre gente que tiene un pino debajo de la hora y ellos tenían un coworking justo delante de una oficina en Bilbao. Es como decir, una cosa de la Universidad de Bilbao. Eta Lapurdiko trafiko zuzendaritzek egindako prozedurak izan direla hauek. Zentzu horretan, gaur arratsaldean mobilizazio beraz arrakastatsua bai, baina argazkia berezia izan da, izan ere bertan parte hartu duten ehunka eta ehunka herritarrek errepidean pasa dutelako arratsaldean eta autoilara luzeak eraginen besteak beste. Zentzu horretan, aipatu gaur kazetari andana elkartu garela, Biriatuko muga igaro bide honetan, ez da aztekoa, Espainia eta Frantzia arteko muga igaro bide garrantzitsuenetarikoa dela Laiunkerarekin batera, hori ez dugu hartu behar, Katalunia eta Euskal Herria zeharkatzen dituztela hain zuzen ere. Eta zentzu horretan, momentu honetan, esan behar dugu, atzean azkenik, heldu dela, eta gaur arratsaldean denbora luzez, 2 ordu luzez, errepidean elkartuta egondu diren herritar horiek, ehunka eta ehunka herritar esan da bezala, sare sozialetatik egindako deialdi horri erantzunez, ordu gutxitan deialdi horri erantzunez, Euskal Herriko 11 tokitatik etorri direla, autoak, ibilgailuak, eta han atzekaldean ikus dezakegu desbideraketa hori gertatu dela, baina pitinka bertan larrialdi argitxo horiek jarrita gaur arratsaldean barraskilo operazio hori gauzatu dela, eta gaur goizean Jaurlaritzako ordezkariek esandako ekonomia edo jardun ekonomiko horren askatasunerako errespetu hori ez dakigu gauzatu den, ikusi dugu trafiko astuna bideratzea izan dela, helburua, gaurko segurtasun neurri edo desbideraketa hauen helburua, beraz, urratu dena, akaso, gaur herritar asko eta askok errepidea zeharkatzeko zuten eskubidea, eta esan dezakegu, Gipuzkoa eta Lapurdi arteko muga igaro bide hau erabat baldintzatu duela, gaur ezarritako segurtasun edo polizia lokarri honek. Helburua, agerikoa, trafiko astunari bide ematea, Europako garraio bideetako ibide garrantzitsuenetarikoa delako Biriatuko muga hau, eta ekidin nahi izan dutena tsunami demokratiken deialdiari erantzuna. Erantzun hori edonola ere gertatu da, Irun eta Oiartzungo ordailekuetan 15 kilometroko autoilarak egon direlako, ikusten duzue, mugarak gerturatu direla, ehunka eta ehunka herritar euren ibilgailuetan, eta bitarte horretan, Katalunian ere, bertan A7 autobidea ere iztea lortu dute, beraz egunotan, ukaezina da, muga igarobideetan, Espainia eta Frantzian arteko muga garrantzitsu horietan, hain zuzen ere, Katalunia eta Euskal Herria bitan erditzen dituzten muga horietan, nabarmena izan dela eragin hori, eta mobilizazio behintzat egon dela, horixe beraz, Biriatutik gaudean kontatu dutza zukeuna, eta bertan esan dagoa, kazetariak ugari, poliziak ere bai, eta sozialetan ikusi ahal izango dutelaxe, 11 telefonatik gaur izandako ikuslego kopuru
bertatik jarraitu dutenak, gaur arratsaldean gertatzen ari zen guzti hori, 11 telebistaren. Gutxiko ez. Zenbat? Ditu ez nire lagunak, Zikuna geratu da? Vale, que están sacando aquí. Bai, ez da? Bilatzeko telegram bidez. Web bidez ez, telegram bidez baina. Egin dezakeguna da, zer itzen daizue kotxe hartzen baldin badugu eta Aruntzako norabide hartzen badugu eta orduan grabatuko dugu jendea geldituta? Aguaz? Bai, txan. Ez moztu. Esan, jarrita esan. Mikrorik ez daukagu. Ez, eskutan eman ezak, tranquilo. Claro que aquí no viene. Haré estiratzen. Baina esplikatu behar dira, hauei ez moztutzen.
sartuko gera, eta orduan errepidean ingo dugu noranzko bidea, eta orduan gurutzatuko dugu errepidean harrapatuta dagoen jende guztia, bale? Orduan, bai, eutxi, lo único, nik ez dut seinale hau galtzeko arrisko dagoela, orduan, euskara pasatza proposatu dizugu, Vale, cosa como presta un tipo de hori da, vale, hau guztien dugu eta presta eukiko dugu Facebook Live-a, por si acaso. Ziko da Facebook Live-a egiten, eta erortzen bada, eta Facebook Live-a jarriko dugu, lo que sea, erortzen bada Facebook Live-a ere sartu da gantziak, eta segitzen dara zuretiko, baina ez dut ez dara zuretiko. Ordu nengo duguna da, Facebook Live-a ja martxan jarri, eta zertako beste bat zat, itxaso, Beñati, hor dago? Hartun da. Vale, mi esker. Nuna ez hoxeri aurren ebatzen, igual aurren grabatzeko, horratikan.
Oso, hala, suerte, izan ezazue. Deskantzatu. Agur. Zunaro. Aktibatu bateria denean. Kablia. Ez baina ez egizten, lehiotik egin. Vale. Bai.
itxitan. Itzaltzen, bateria, monamure. Horra zile, igual beraka... Bateria, Vale, no sé. Euskal beraka jetxi, porque... esan kazetaria. Ez digute uzten. Kazetaria gara esan da? Ez da horra zileak gara. Ez da horra Prentsa gera. Prentsakoa gera, jun bar dugu. Prentsatik gatoz eta iritsi bar dugu Irun aldera. No se puede, está cortado. Pero siendo de prensa tenemos que pasar. O sea, en teoría si no hay... ¿Cómo? Que somos de prensa y nos han dicho que podemos pasar hacia allí. Como si eres el Papa. Eso de que somos de prensa tenemos que pasar, en teoría no, aquí mando yo. Y le estoy diciendo que no. Estamos en directo y me estás, me estás diciendo, no sé, las cosas un poco raras, me estás diciendo tú que eres de prensa y tienes obligación de pasar, o no sé qué me has dicho. No, que estoy cortando, aquí vehículos no pueden pasar, solo camiones. ¿Me entiendes? Perfecto. Oso ondo. Guzti hori Euskal Herrian eta Katalunian, Madrilen berriz gaur koalizio gobernu osatzeko akordioa sinatu dute PSOEk eta Unidas Podemos eta Katalunio Iglesias. Estatu Espainiaren aurrez ikusi gabeko koalizio gobernua osatzeko bilateraleko orain Kongresuko taldeen artean. Zartarain amareko hauteskundeak egin eta ordu gutxi batzuk behar izan dituzte beraz, PSOEk eta Unidas Podemosek koalizio gobernu bat osatzeko akordioa lortzeko. Apiriletik irailera bitarte posible izan etzena, ordu gutxi errealitate. Hauteskundearen ostean jakina antziko dute, infrazioak egon dira dagoeneko, hainbaten esanetan. Ez dago peto hori mai gainean. Gaur bi buruzariak oso pozik agertu dira akordioa sinatzerako orduan, Iglesiasek esan du, honakoa ez dela kexan hasteko unea eta gauzak aurpegiratzen hastekoa. Unidas Podemoseko la urterako akordioa dela ere, alegia, legealdi osorako. Sanchezek aurrerateko gauzitarra bat,
Espainiak aurre egin dezan behar duen gobernua lortzeko. Beno, entzuna ditugu, Pedro Sánchez eta Pablo Iglesiasen hitzak, lehenik PSOEko ordezkaria. Y nos corresponde a los dirigentes políticos traducir su voluntad y superar la situación de bloqueo, desgraciadamente, que ha sufrido España durante estos últimos tiempos. Ustedes saben que el acuerdo que hoy estamos presentando no fue posible tras las anteriores elecciones, porque seguimos muy Baietako herritarrek euren borondatea zein den azaldu zuten elkartean, eta orain buruzagi politikoei dagokiela blokeoari amaiera jartzea. El proyecto político es tan emocionante que ya no puede tener el funcionamiento, como bien ha comentado antes Pablo, se generará electoral, conocer los resultados de las elecciones, lo que en abril, una oportunidad histórica se había convertido en una necesidad. Igandean bertan esan zuen errepikatu du Pablo Iglesiasek, alegia PSOEk eta Unidas Podemosek gobernua osatzeko aukera historikoa zela, orain ordea behar historiko bat dela. Para nosotros es un verdadero honor poder trabajar desde el gobierno de nuestro país para mejorar la vida de nuestros compatriotas, pudiendo empezar así a... Hilarra, urri bukaera, azaro hasiera, hortxe, da garaia. Ordu, irura zentimetro, gutxiago, bi eta gutxi gora, berreskuratzeko dinamikan sartu gara eta zentzortan ere eskuz jasotzeko autua egin dugu ia dena, ia luze guztietan. Dena da ezkerreskukin hartu behan, da hemen mangoa, txak, hemen ebaki eta hartu. Eta gero usta? Usta, etortzen direnentzako. Ni etortzen ba naiz, hartu dezaket? Bai, hau da azoka bat bezala, bai? Zuretan ez. Ba, Mikel.
Zapore esplosio bat, bai. Dastamena. Hau ez egin zuek onera tortzerakoan, Josa bezala dute azalera, baina hosto hauek dira erretzen diran hostoak. Erretzeko erabiltzen diren barietateen hostoak are handiagoak izaten dira, baina gehiago eta disfrutatu konposizio hontaz. Udazkena ja ondo sartu egoteko, loraz oparo-oparo dagoelako. Monday bera, Tuesday ergela, Wednesday epela, Thursday hobea, Friday? Friday itzela! Itzela da Friday! Horregatik Euskaltelen egunero izango da Black Friday azaroaren 30 arte. Aprobetxatu aukera hau eta zatoz Euskaltelera. 200 mega, mugikorra 20 giga eta dei mugagabeekin eta aisia telebista Android laukarekin, dena hilean 14,9 euro ordainduta 6 hilabetez. Kontratatu dendetan 17 edo euskaltel.eusen. Azken finean, pelikularen begirada zurea da, ez? Zuzendari bezala. Orduan begirada hori zurea izanen da, nahiko subjetiboa, beste modurik ezin da. Eta nire kasuan, begirada hori feminista izan da beti. Gure garuna zoragarria da. Zientzialarien arabera, buruarekin egiten ditugun aukerak dira honenak, beti ez izan arren erosoenak. Baina badakizu, azkenean, bihotzak arrazoi. Egin kasu zeure bihotzari eta zeure buruari. Euskara, bihotzetik, Espainetara. Pedro Sánchez eta Pablo Iglesiasek gobernu akordioa izenpetu dute diputatuen kongresuan Espainiako egoera politikoa desblokeatzeko asmoz. Koalizio gobernu aurreragoiaren osaketa adostu dute PSOEk eta Unidas Podemosek gaur goizean. Iglesiasek azpimarratu duenez, estatuak duen lurralde krisiari aurre egingo dion eta justizia sozialean sakonduko duen gobernua izango da akordio honetatik eratorritakoa. Apirileko hauteskundeen ostean PSOEk nahi ez zituen baldintzak onartu ditu oraingoan eta betorik gabeko koalizio gobernua izango da. Beraz, gauzak horrela, Pablo Iglesias presidente ordea izan daiteke. Hala ere, gobernuaren osaketa presidente berria aukeratu ostean egingo dutela azaldu dute bi buruzagiek. Horrez gain, Kataluniari buruzko xehetasunik ez du ematen akordioak, baina normalizazioa bultzatuko duela aipatzen du. Argitu dute bestetik gainerako indar politikoen babesa bilatuko dutela, investidura saiorako zein legealdi osorako. Horrek emango baitio herrialdeari behar duen egonkortasuna. Babes horiei dagokienez, Pablo Iglesiasek Gabriel Rufiani deitu dio ERSek zer egingo duen jakiteko. Izan ere, gutxienez subiranisten abstentzioa behar dute aurrera jarraitzeko. ERC, Bildu eta BNG adostutako bozka bateratua egingo dutela antzeman daiteke. Bestalde, EAJ aldeko botoa emateko prest agertu da albistea jasota minutu gutxira. Horiei batuko zaizkio aditu guztien arabera Kantabriako, Kanariar Uharteetako eta Teruelgo alderdi regionalisten parlamentariak baita Mas Paiseko 3 ere. Horiek horrela, ezinbestean beharko du Sánchezek indar subiranisten abstentzioa bigarren itzulian presidente izateko. Izan ere, Ciudadanos alderdiko 10 ez dira nahiko izango. Gobernu horren kontra bozkatuko dutela agertu dute dagoeneko PP, Navarra Suma eta Vox alderdiek.
llamado al Partido Popular. Eba Blanco EAko idazkari nagusiaren izendapena baliorik gabe utzi du Gasteizko epaitegiak. Kautelazko neurri gisa hartu da erabakia gaiaren funtsa erabaki artean. Eusko Alkartasuneko idazkari nagusia izateko izendapena behin-behinean baliorik gabe utzi du epaileak. Izan ere, alderdiko erroldara sarbierik izan ez dutela salatzeko alderdiko sektore kritikoak auzitara jo zuen. Hauteskunde primarioetan desabantailan egon direla argudiatuz. Joan den astean egin zuten auzi saioa eta epaileak onartu du Blancoren izendapena etetea, behintzat Mayorga Ramirez sektore kritikoko hautagaiaren parte hartze politikorako eskubidea urratu den edo ez ebatzi arte. Auzia erroldaren sarbidari buruzkoa izateaz gain primarioen emaitzari eragiten dio. Hau da, Eba Blanco EAko idazkari nagusi izendatu izanari. Joan den asteko saioan Blancoren izendapena behin-behinean etetaren aurka agertu zen fiskala. Hildo kritikoak eskatu zuen Blancoren izendapena bertan behera uzteko auziaren mamiari buruzko erabaki bat hartu arte. Y demos la voz a la afiliación. Sektore kritikoko iturriek zabaldu dutenez, Ramirez pozik agertu da epaileak hautela zartutako neurriarekin. Ebazpena eskuan Ramirezek berretsi egin du azken egunetan eginiko proposamena. Hauteskunde primarioen prozesua berriro zabaltzea azaroaren 24 bozketa egin dezaten. Bestalde, EAko zuzendaritzak jakinarazi du helegite bat aurkeztuko duela erabakiaren aurka eta alderdiko organoak eta afiliatuen eskubideak babestuko dituela. Halaber adierazi du 4 afiliatu galarazi dutela idazkaritza nagusi bat izendatzeko aukera. Ha decidido concederle asilo político al señor Evo Morales. Mexikok asilo politikoa eman dio Evo Moralesi eta hark onartu egin du. Mexikoko hegazkin ofizial batean eraman dute Boliviako presidente ohia. Horrela, Andrés Manuel López Obradorren eskaintza onartu du Evo Moralesek. Igandean eman zuen dimisioa eta gaur arte herrialdeko erdialdean ezkutatuta egon da. Mexikoko atzerri ministroak gaur goizaldean baieztatu du Morales hegazkinean zelaia da Mexikora modu seguruan bidaiatu zezan. Boliviako presidentoiak Twitter bidez iragarri du Mexikora bidean dela. Carlos Mesa oposizioko liderrari azken 21 egunetako protesten lider Luis Fernando Camachori eta poliziari egotzi die Moralesek azken asteburuan emandako estatu kolpea. ¡Nadie se rinde! ¡Huevo, carajo! Izan ere, Boliviako golpismoak batez ere sektore fasistenek boterea hartza daukate jomugan, horretan poliziaren matxinada eta indar armatuak kolpearekin lerrokatzeak erasoa atzera ezinezko bihurtu dute. Uneren batean hauteskundeak deituko direla dirudi, baina joko arauak eskuinak markatuko ditu eta ez dute ahalbidetuko inolaz ere Masek berriro irabaztea. Nazioartean López Obradorrena izan zen adierazpenik esanguratsuena, Mexikoko presidenteak Moralesen jarrera arduratsuak goraipatu zuen. 1781 kolonizatzaile espainiarrek zatikatua izan baino lehen Tupac Atariren hitzak gogorarazi zituen Álvaro García Linerak bere kargu uzte diskurtsoan. Bueltatuko gara eta milioiak izango gara esanez. Esaldi berarekin adierazi dio elkartasuna Moralesi Venezuelako Nicolás Madurok. Besteak beste, Kubako presidente Miguel Díaz-Canelek eta Lula Brasilgo presidentoiak ere gaitzetsi egin dute estatu kolpea. Donald Trump Ameriketako estatu batuetako presidenteak berriz Venezuelako eta Nikaraguako gobernuei ohartarazi die haientzako seinale bat dela Bolivian gertatu dena. Atasion proiektua da bideo elkarrizketa bat, non agertzen diren 4 emakume kontatzen haien errealitatea. Daude 3 pertsona ezgaitasunekin, ez dugu hitz hori asko gustoko, ze uste dugu gaitasunak ditugula pertsona guztiak. Atasion deitu genuen, ze atasionen eta rabia queremos inclusión, hitzarekin jolastu genuen pizka bat arratsalde batean, pentsatzen dizena, eta horregatik atera zen atasion hitza. Proiektua hasi zen apirila edo maiatza hasieran, Gaztelekutik atera zen ideia. Nahi dugu egitea proiektu bat, ezgaitasun pertsonentzat, edo haiei bideratua. Orduan, Laura, Maite eta Irurok hasi ginen pentsatzen zer egin genezaken, eta ideia asko atera ziren ez, kanpaldi bat, edo,
dena delakoa. Eta agertu zen bideo bat egitea, ze, bueno, pentsatzen dugu dela epe luzerako. Gure ideia da, pues, adibidez, gero publikoa jartzea eta pues, ikastolek erabili ahal izatea bideo hori, kontzientzia hartzeko eta gauza horiek. Engantzatu zidaten, proiektua hasi zirenean, zeren Laura nirekin joan da ikastolara urte asko, eta orduan esan zidan proiektua zertan datzan, eta niri oso interesgarria iruditu zitzaidan, eta Rabian bisibilitate hori ematea, zertan datzan desgaitasun bat izatea, eta nola den gure realitatea beste pertsona batekin konparatuta. Eta orduan adeptatu nuen, eta hor egon ginen lanean. Beraiek ere ezagutu zidaten gehiagoz, ezagutzen ginen eta Rabian ezagutu zidaten gehiago. Eta interesgarri iruditzen zitzaidan. Izan da prozesu nahiko luzea. Orduan ikasketa pilo bat izan ditugu. Nahi genuen izatea prozesu inklusibo bat eta guztiok parte hartu ahal izatea, ez? Orduan, kontaktatu genuenean beste 4 emakumekin egin genuen, prozesu inklusibo bat. Haiei galdetzen zer egin nahi zuten, nola ikusten zuten bere burua egiteko bideo bat. Nahi genuen prozesu inklusibo bat egin, non guztiok parte hartu ahal genuen, eta hori izan da oso polita, ze azken finean ikasi dugu asko bata bestearen gatik, eta hori izan da prozesu horizontal bat, inorez egoen bestearen gainean, oso polita izan da bai. Izan da prozesu bat, ikasi duguna asko bata besteari buruz. Gaude 3 neska desgaitasunak ditugunak, eta ni ikasi dut asko desgaitasun ezberdin bat duen pertsonari buruz. Ni desgaitasun bat daukat, baina ez dakit nola den beste desgaitasun bat izatea, eta orduan proiektu hau izan da ere, ez pertsona bat normala izatea eta erakustea baizik, eta guri ere erakutsi digute asko. Ni gelditu naiz, ez zarela bakarri zu problemat dituenak. Badaude pertsona beste batzuk, ere badituztela beste arazo batzuk, eta ni badakit arazo bat daukala, adibidez espaloi bat igotzeko, baina ni ez nekien ikusten ez duen pertsona batek beste problema pila bat dituela, eta ni horretaz ez nintzen konturatzen, eta orduan ikasi dut ere pila bat. Eta ere konturatu naiz, beraiei seinalatuta badaudela 3 neska gazte, asko konprometitu direla eta asko involukratu direla zerbaitetan, beraiek ez dutela ezer eramaten, beraiek involukratu dira, beraiek nahi dutelako, eta hori ere eramaten duzu pertsona bezala. Nafarroa garaiko Nora begira zaude Zoramena ez dauka beste hitzik gaur Navarrarena, ni ikusitakoa 150 metro inguru zeukan ilarak hasi denean, txarteldegia ireki denean, eta hasieran sarrera lortu duten lagunak, gaueko 10:00 zeramaten hemen zain. Ilara oraindik luzea izaten jarraitzen du, oraindik bira ematen dio pabilloiari, eta badirudi sarrerak agortuko direla, naiz eta ikusi ahal izan dugun moduan, txartel mordoa atera den salgai 1000 sarrera inguru, ostiral eta larun baterako. Eta orain bai ez, orain ja egun hon? Egunon, bai. Itxoitak pena merezi izan du. Bentsa bai. Nola izan du zaite? Atzotik. Bai. 4 sarrera, ja eskuan, azken egunerako. Ya está. Helburua lortuta. Bai. Venga, songi pasa. Eskerrik asko. Aio.
gara mugitu hemen txarteldegitik, jendea etengabe pasatzen ari da. Espero zenuen horren besteko sarrera ikustea. Ba, ez nekien etorri ala ez, baina atzo zein nuen lagun batekin, eta hori, eta bera etorri da zazpitan, eta ikusi dugu ez zegoela jende askorik, eta pentsatu dugu Euskiko genituen sarrera, eta zuentzako dira sarrera. Bai, nire laguna, bere arrebantzat, eta bere neskarentzat. Orduan gozatuko duzu, larun batean edo ostiralean? Larun batean. Bai, beti jarraitu izan duzu berritxara. Bai, beti ani. Bueno, bigarren diskotik. Eta sorpresarik espero duzu, daukazue kinielaren bat egina buruan zerbait dago? Ez que ez nuen pentsatzen etortzerik izan. Ez genuen lortu sarrerarik ordenagailutik, eta gara gehiago. Zorionak. Vale, es que ondo pasa, jo. Inigo Muguruza musikariari omenaldia egingo diote abenduaren 17an Bilboko Kafe Antzokian, bere anaia den Fermin Muguruzak Twitterren bidez jakinarazi duenez. Irailaren 5ean hil zen musikari inundarrak egun horretan 55 urte beteko zituen. Kortatu, Delirium Tremens, Negu Gorriak, Jose Ripau, Sagarroi eta Lurra taldeko musikaria izan zen Inigo Muguruza. Irailaren 5ean hil zen esklerosianiko itzastiota 54 urte zituelarik. 6 taldetan aritu ostean, 2017an Lurra taldea utzi behar izan zuen sufritzen zuen gaitzagatik. Ordea, berazkenengo lan musikala, Iruleik izeneko bikotea izan zen, honetan gitarria distortzionatua jotzen zuelarik. Kortatu taldearekin euskal rock erradikal aderako mugimenduan kokatu zen, baina ez zituen inoiz soinu berriak ezestatu eta ska, reggae, punka eta hip-hopa landu zituen ere bai bere bizitzan zehar. Horretaz gain, film laburrak zuzendu zituen eta Ezekiel izeneko antzeslanean esku hartzea izan zuen. Omenaldian, berarekin aritu ziren sortzaile eta musikariak erituko dira Fermin Muguruzak jakinarazi duenez. Kortaturekin 1.000 diska baino gehiago saldu eta 250 zuzeneko inguru egin ostean, Nikaraguara brikadista moduan joan zen lan egitera. Aurrerago, bera sortzaile izan zen Jose Ripau taldean eragina izango zuen bidai honek, erritmo karibear eta latindarrak bera bestietan landuz. Bere omenez egingo den kontzertua arratsaldeko 8etan hasiko da Inigo Muguruza beti gogoan adiorik ez izenpean. 8 taldek hartuko dute parte, Bariseku, Pikete Lerroa, Sagarroi, Geilurra, Delirium Tremens, NG Brigada Peligrox, Tenk, Zati Bat eta Paula eta Ane Iruleike Gehiinzabak. Sarrerak azaroaren 15ean ostirala goizeko 11etan jarriko dituzte salgai 15 euroren truke. Behobia Donostia lasterketak euritan ospatu du 100. urteurrena. Xabik Lesgar izan da azkarrena ordubete eta 57 segundotan amaitu du. 11 minutu gehiago behar izan ditu aldiz aurreneko emakumezkoak, Gema Barratxinak. Esan bezala, urteurrena ospatu dute aurten izan ere, lehena 1919ko martxoaren 30ean ospatu zen, eta Juan Mugerza korrikalari elgoibartar ospetsuak irabazi zuen, ordubete 17 minutu eta 50 segunduko denbora eginez, beste 20 bat korrikalariren aurretik iritsiz Donostiara. Ordutik etapa desberdinak izan ditu, geldialdiak eta baita modalitate anitzak ere. Esaterako Launakako taldeetan egin zuten lasterketa 1936an, taldekide bakoitzak kilometro bat egin behar zuelarik. Aurtengoan, euriak goian, behean, putzu handiak, txingorra, eguraldi gogorra izan dute korrikalariek. Denen ahotan ibili da aurreko egunean ere korrikalarien kezka nagusietako bat bilakatzeraino, hala ere, 27.084 lasterkarik zeharkatu dute Behobiako irteera marra, eta 25.479 korrikalarik helmugakoa. Iraitz Arrospide Villaonarra favorito nagusia izanagatik ere, Xabik Lesgar Marokotik Euskal Herrira etorritako korrikalariak garaitu du. Iban Fernandez Gasteiztarrak osatu du podiuma.
Emakumezkoetan ere ez ustea izan da. Kema Barratxinak nagusitasunez irabazi baitu errenteria parean lasterketa hasiaz geroztik bakarrik egin ditu hortik aurrerako kilometro guztiak. Diana Martin sailkatu da bigarren eta Gisela Carrion hirugarren. Ibilbidearen bazterretan ere jendetza elkartu da urtero bezala parte hartzaileak animatzera. Monday bera bera, Tuesday ergela, Wednesday epela, Thursday hobea, Friday? Friday itzela! Itzela da Friday! Horregatik Euskaltelen egunero izango da Black Friday azaroaren 30 arte. Aprobetxatu aukera hau eta zatoz Euskaltelera. 200 mega, mugikorra 20 giga eta dei mugagabeekin eta aisia telebista Android laukarekin, dena hilean 14,9 euro ordainduta 6 hilabetez. Kontratatu dendetan 17 edo euskaltel.eusen. Eta bertan Behobia inguruan mugitu bada ere jarraitzen du gure lankide Jon Teieriak, arratsaldeon berriro Jon. Maia, blokeo egoera nabarmena oraindik ere, mugaren inguruan, kasu honetan, ez dakigu, poliziak ekimenarei ze espero zuen, ekimen honen inguruan, baina, dispositibo kuriosoa jarri dute martxan eta momentu honetan, kaosa zabaldu dute autobidetik harago. Izan ere, Gipuzkoatik datozen autoei egiten dietena da, hortxe, jende ezagutzen duena bidea badaki horre peajea, mugako peaje hori baino lehentxeago, bada lehen azken irtera hori, Gipuzkoako azken irtera, bera arantzedo egiten duena, Gipuzkoatik datozenak bertara bidaltzen dituzte. Eta bertara bidaltzean ezin dute berehala ere inolako biderik hartu eta joan behar dute kilometro bat behintzat bai, Nafarro aldera, ondoren buelta eman, eta ordan itzuli aldira. Lapurditi datozenen kasuan, autobidetik atera arazi egiten dituzte autoak, eta gero ezin dira sartu, tari dira bideratzen, N1 errepidetik, edo autobidea hartzen saiatzen direnak, ja atzera ezin duten ez egin, dituzte berara, eta ondorioz artean dauden bost itzul inguru horiek, bost errotonda horiek, ez dira dagoeneko errotonda, itxi egin dituztelako, eta esango dugu, kaosa nagusitu arazi duela, poliziak berak momentu honetan, beraz, autobidean pixkanaka, autobidearen itxura, eta trafiko kameretan begiratu aldute entzulene badute, autobidearen itxura da trafikoa arindoala, baina trafikoa ez doa arin, ze inguru guztia nahiko kolapsatu dago momentu honetan ere, begiratuta, hainbat puntu iaia ez aurrera ez atzera daude inguruko errepidetan, beraz esango dugu, berez Euskal Tsunamiak berak deitu duen ekimena zarago, poliziaren dispositiboak ere biderkatu egin duela bere eragina, eta gure honetan, ikusten ari gara batetik ekimenean parte hartu dutenetako auto asko ere, hemen itzul inguruka, kamioiak izugarri lehen, kamioi hauetako asko, lehentxeago tizidien autobidean ez aurrera ez atzera, izan den istripu baten eraginez, eta orain jarraitzen dute ez aurrera ez atzera, poliziak ezarretako zirkuitu honetan bueltaka, eta beraz, momentu honetan, 100 auto eta kamioi, poliziak autobidearen inguruan sortu duen alako zirkuitu eskalestres moduko baten bueltaka. Polizia Jon, kolore guztietako poliziak bildu dira gaur ekimen horren bueltan, ez da? Bai, eta jarrera ezberdinarekin ertzaintzak hartu du trafikoaren ordenaren agindua, kasu honetan hemen, entzuten hori nintzen, Andonio Rojok egin duen testigantza, Twitterren ikusi dugu gaitzen duten jarrera bortitza, zago muga inguruan
Ertzaintzak trafiko lanak hartu dituela eta trafikorari dela dedikatzen, eta mugan bertan alde batera, pausu aldera Guardia Zibila ezarri da eta beste aldera jendarmeak. Jendarmeak ez dute trafikoa eten dute Urruñan, kasu honetan, Urruñan autobiderako sarbidea eta gero gainerakoan mugan, autoren bat iristen batzen, auto horren bidea blokatzen aritu dira, pixkat miatzen zuten, ekimenean parte hartu zuen edo ez antza, hori jakin nahien edo, eta bestelakoan lasai hori bai, oraintxe, 8 bat furgoneta, jendarmen furgoneta etorri dira, polizia liskarren aurkako deitzen dituzte, batzutan liskar eragile diren polizia horiek 8 bat furgoneta momentu honetan mugara etorri direnak, baina mugan esan da bezala alde horretatik dena lasai dago, kaosa inguruko errepidetan ari da sortzen. Beno, kaos egoera hori ikusiko dugu noiz arte luzatzen den, baina hori une honetan egoera hortxe. Jon Tellería, eskerrik asko. Eskerrik asko, gero arte. Gero arte. Minutu eskas arratsaldeko gaueko 9:00 agurtzeko unea iritsi zaigu, eta une honetan 2 puntu Girona eta Lapurdi eta Gipuzko arteko muga. Tsunami Demokratikek deituta ekimenak 2 puntuetan, Gironan AP7 autopista moztuta dute 100 lagunek, Tsunami Demokratikek jatekoa afaria eramateko deia egin die bertan direnei edo bertaratu nahi dutenei, eta bitartean gurean aipaturikoa Gipuzkoa eta Lapurdinen arteko mugan ere 100 eta 100 kotxek bat egin dute Tsunami Demokratikek egindako deialdiarekin, eta Jon Tellería lankideak oraintxe azaldu digun moduan kaosa, kolapsoa erabatekoa da. Tsunami Demokratikoak gaur gurean Lapurdi eta Gipuzkoa arteko mugan deitu duen ekimen hau antolatu du, oharbidez azaldu duenez, eskaintza demokratiko bat beharrezkoa delako bai Kataluniarentzat eta baita Euskal Herriarentzat ere, edo bai Katalunian eta baita Euskal Herrian ere. Tsunami Demokratikoak dio, arazoa Espainia dela, arazoa ez direla, ez Katalunia, ez da Euskal Herria ere. Hortxe beraz, aldarrikapenak 4 haizetara zabaltzeko, tartean baita nazioartera zabaltzeko ere, gaurko mobilizazioen berri, nazioarteko edabidek ere jaso dutelako, Tsunami Demokratikoak lanean jarraitzen du, gaurko 2 ekimen hauek aipatuta agurtuko gara, bihar izango du segida, kontakizunak, hausnarketak hemen Naiz irratian, eguerdiko 12:00 Oñaza Izpuru eta Ana Iruretagoienaren eskutik, gainontzean, beti esaten dizuegun moduan, naiz.eusen topatuko duzue aktualitatea minutuz minutu. Guraldetik momentu zauxe guztia, eskerrik asko entzule hortxe bestaldean izateagatik, eta bihar arte. Aio! Kaixo guztioi, etxaun naiz Zazkel taldeko partaidea. Plazer bat eta ohore bat da guretzako Naiz irratia sustatzeko ekimen honetan parte hartzea. Musikari buruz hitz egingo dugu ondorengo 4 irratsaioetan, eta besterik gabe ondo etorri guztioi, asteragoaz. Azaroko asteartetan Zazkel taldeak gidatuko du Beste bat saioa. Beste bat, arratsaldeko 3:00, gaueko 9:00 errepikapena. Naiz irratia.
Galtzeagatik ari bezala une batez soilik une batez nasaikeri neurri gabez biharrik ez balego lez une batez bat ebazteko erakarpen basati bat gainditzeko zoratzen zaituena ezinbestez inorrez lez, inoiz ez lez, danik une batez den dena utzi. Nafarroako ezkertiarrak, Nafarroako feministak, Nafarroako euskaltzaleak, Nafarroako Nafarroako ahotsa kongresuan egongo dela, esan dugu Nafarroaren ahotsa izango garela eta hori izango gara. Gabon eta ongi etorriak Nafarroa gaur saio berri batetara. Lortu dugu, horrela hasi zuen bere interbentzioa Bel Pozuetak diputatuen kongresuko eserlekua bermatua zuela jakin izan zuenean. Nafarroak ahots propioa izango duela aldarrikatu zuen Euskal Herria Bilduko bozeramaileak. Nafarroatik 15% bermatuta eta Euskal Herriko gainontzeko 3 eskualdetan 15% hori botoen 15% hori bermatuta Euskal Herria Bilduk 5 diputaturekin talde propioa izango du diputatuen kongresuan. Txalo artean Bel Pozueta jaso bazuten apirilean animoak emateko ozta ies egin zionean eserlekua, oraingoan festa giroa nagusi izan zen Kale Berriko egoitzan. Hauteskundeen osteko egoera eta behin jakinda PSOEk eta Podemosek gobernu aurrekordioa sinatu dutela, gu Gaizka Aranguren eta Laura Perezekin egon gara. Haiekin Nafarroako ikuspegitik hauteskundeen emaitzek eman dituzten fruituak aztertu ditugu. Guk uste dugu duintasunaren botoa izan dela Bel Pozuetari eman zaion botoa. Duintasuna eta justiziaren defentsan emandako botoa eta noski ere bere pertsonak ordezkatzen ditu azken finean hemen Nafarroan Altsasuko kasuarekin bizi izan dugun askatasun urraketa, oinarrizko eskubideen urraketa eta nola ez horren atzean dagoen erregimenaren krisiaren botere banaketa eza, baita ere ziurtasun juridiko falta eta azken finean hori guztia dela eta pentsatu izan dugu behintzat Nafarroa orainen pentsatu izan genuen beharrezkoa zela eta derrigorrezkoa zela ere guri zegokiguna egitea eta beraren aldeko botoa eskatzea publikoki beti ere aurrekoan 408 boto faltata oraingoan ezin zirelako berriro ere falta, are gehiago ikusita berak lortutako eskainoa edo zerlekua PSOEri kentzen zaiola. Eta guk bi helburu defendatzen genituen azken finean, ez bakarrik eskuina eta muturreko eskuina geldiaraztea, baizik eta baita erregimenaren makulu den PSOE ahultzea ere.
eta hori lortu dugu Nafarroan, eta Nafarroatik lortu dugu galdu dituen 3 eserleku horietatik, PSOEk galdutako 3 eserleku horietatik bat, behintzat Nafarroako izatea. Nik nola nahi ere ez dut uste hautagaiak berak kasu honetan eta une honetan eragin erabaki horra izan zezakeenik. Uste dut EH Bilduk EH Bildu izateagatik lortuko zuela momentu honetan diputatua Madrilera Nafarroa Garaitik. Hala ere, egia da Belpozuetaren inguruan sortzen den kontestua eta imaginarioak zentzu honean eraginen zuela, ziur aski simpatia pertsonalagatik eta errekonozimenduagatik, aitortzagatik ere, igual botu batzuk ere lortu ditu, ezta? Ez dakit, pertsona maitagarria dela uste dut nik eta uste dut jende honitzek ala pentsatzen dula. Ohartzen baldin bagara, ezker abertzaleari antzeko gauza gertatu zaio Bertze herrialdetan ere bai, Nafarroa garaian behar bada bereziki pixka bat sakontxeago eta tendentzia gainera osorokortua herri ia guztietan, baina independentismoak oroar estatu mailan gorakada izan du, egoera jakin honetan jendeak erantzun duelako, ezta? Naiz eta Madrileko hauteskundeak izan edo hain zuzen ere horregatik, baina momentu honetan independentismoak indarra erakutsi behartzun da jendeak horrela ulertu du eta hori nabarmendu da. Nik uste dut oso adierazgarria dela eskuina, ia eskuin guztia batuta, Vox gehituta ere, ez dela iristen Nafarroko Foru Parlamentura lortu zituen portzentaietara, ez? 128 lortu zuen Foru Parlamentuan, eta une honetan zut 32ra jeisten dela, edo pixka gehiago, esan nahi dute hortxe dabil, baina ez du garai bateko 140tik gorako portzentaje horiek nik uste dut epe luzerako edo beharbada betirako ahaztu behar ditula eskuin horrek. Eta uste dut beraientzat 100.000 botutik bera gelditzea oso gogorra izan behar duena, nahiz eta adierazten ez duen. Alderdi sozialistak nola edo hala eusten dio nahiz eta galtzen duen diputatua, eta askotan gauzak aztertzerakoan esatu zuen nondik ez, non dago base sozial hori eusten diona, kasu batean zein bestean alderdi sozialistaren hauteslegoari dagokionez. Oso zaila egiten zait esplikatzea gaitasun hori alderdi sozialistarena, baina kasu honetan egia erran, boto eraginkorre pelenetarikoa izan ziteken eskuinari aitzin egiteko edo horrela interpreta zezaken hainbat jendek. Gero Podemosen aldetik nik uste dut Nafarroa garaian behintzat oso adierazgarri izan dela laugarren postura jaitsi izana, EH Bildu aurretik jartzea, eta hori simbolikoki oso importante izanen da etorkizunera begira. Gaur egun ezkerreko alternatiba garbiena eta eraginkorrena agertzen da EH Bildu, eta alde horretatik erakargarritasuna galduko du Podemosek hainbat jendearen dako uste dut. Datu hori azpimarragarria delakoan nago. Eta gainontzeko geroa bairi dagokionez, espero zitekena gertatu da. Nik uste beraiek ere horrela espero zuten, ez da ezer berezia, ez dut uste azpimarratzeko gauza handiri dagoenik, baina hor adierazten dena da pertsona baten inguruan eraikitzen denean bereziki ekimen politiko bat, Uxue Barkosen inguruan esan nahi dut, ondorioak hauek izaten direla zoritxarrez hein handi batean alderdi horrentzat, baina orokorrean ere nik uste. Eta azkenik Voxi dagokionez, nik uste dut ez dagoela gauza handirik azpimarratzeko, baizik eta Nafarroa garaian, Gipuzkoan, Araban, Bizkaian, Katalunia aldean bezala, beste lurralde batean gaudela Espainiarekiko, eta horretan nabarmentzen da bereziki. Eta bereziki nabarmentzen da non lortu duen portzentajerik altuena, eta da Guardia Zibilaren kuartelik handiena dagoen tokiaren ondoko eskolan. Hortxe lortu du Voxek botu gehien, 25%ra ia iritsiz, Guardia Zibilen botuak. Ikusi dugu nola, espero genuen moduan, eskuin aldetik egindako batasuna onura eman dien Navarra sumakoei. Hortik ere ikasi barko genuke, ezker aldetik, eta ezkertiar eta aurrerakoi alderdiek ikasi barko lukete batasuna beharrezkoa dela salbuespen egoeraetan are gehiago.
eta kezkagarria da ordea Navarra Sumak ateratako botoaz aparte, botoetatik aparte, nola Voxek ia 20.000 boto, okerrez baldin banago, ia 20.000 boto izan dituen, bestei gehituta, ia 100.000, beraz, kezkatzeko modukoa da, zenbateraino Nafarroan jada, Navarra Sumak ordezkatzen dituen muturreko eskuinaren balioak, baita Voxen ere ordezkatutak daudenak, halako indarra izatea, zordun. Hori alde batetik, bestetik, ikusi dugu nola geroa bai behera egin duen, eta gainera asko, baita Podemos ere bera egin du, eta nik uste dut nire interpretazioa bederen bada biek PSOEren gobernuan sartu edo sartzaren ondorioz eta PSOEren politika zuritzearen ondorioa dela, eta Nafarroan Nafarroako biztanleok zigortu egin dugula besteak beste nola hainbat gauzen aurrean edo bideragabekerien aurrean, besteak beste Euskararen dekretuaren aurrean helegiterik jarri ez izana, edo Justiziako Kontseilariak Podemosekoa deus esan ez izana Kataluniari begira, edo Altsasuko epaia atera zen egun hartan, bere isiltasuna konplize bilakatzen duen, eta Justiziako bozeramai izan deneinean, behintzat bere kargua erabili beharko luke egoera hau guztia salatzeko, eta ez da egiten ari. Zergatik, eserleku baten truke badirudi haien isiltasuna erosi dutela, eta jendea hortaz jabetu egiten da eta zigortu egin du. Esan beharra dago, Katalunia eta Euskal Herriari esker ez dugula orain trifatxitorik gobernuan, hauek izan direla, lurralde hauek izan gara trifatxitoa ekiditu dugunok, azken finean bi bloke horiek oso parekaturik daudelako, eta egia da Podemos bere egunean jaio egin zela erregimenaren kontra egiteko, egungo konstituzioa irauli eta buelta emateko eta prozesu konstituziogileak defendatuz, eta ikusi dugu nola hortarako aukera ematen ari zenean Kataluniako herrian autodeterminazio eskubidea defendatuz, hemen beste aldera begira jarri diren, jabetu gabe edo okerrago izango litzateke jabetuta eta oportunisten moduan jokatuz, jabetu gabe nola errepublika defendatu nahiko balute egoera berdin-berdinean egongo lirateken, edo baita pentsionisten, feministen eta hainbat eskubide sozial defendatzen duten aldarrikapen horiek oinarrizko eskubidetzat kontutan hartzeko edo aintzat hartzeko konstituzioan konstituzio aldatzeko bideak ere ezinezkoak direla. Orduan, horren aurrean men egin izana eta alternatiba izan beharrean nahiago izana PSOEren makulu izatea, ordaindu dute, eta ondorioz egin beharko genukena da orduko aldarrikapen horiek guztiak berriro berreskuratu eta prozesu konstituziogileak berriro mahai gainean defendatu eta jarri. 35 Podemosek eta 36 guzti horiek kupetik PNV-ra benegatik pasatuta, ezta. Bai, adierazgarria da lehen esan dudan hildo beretik, eta da hauteskunde hauetan eta ardatz identitarioa horren argiki ezarrita zegoelarik, Voxen etorrerarekin eta hola, nik normaltzat jotzen dut jende guzti hori aktibatu izana. Nola nahi ere, egoera elektoralaz gain, egoera politiko oso berezi batean gaude, ez? Eta Katalunian desobedientzia zibilez bortitzari eusteko gaitasuna erakutsiko duten heinean, gauzak krisi sakonago bateruntz joan daitezke, horrek ez du erran nahi txarrera joan daitezke, baizik eta politikoki behar bada, korapiloa zentzu jakin batean askatzearen hildotik abiatu daitezkela. Eta hori da PSOE kudeatu beharko duena Madrilen, eta ia nola kudeatzen duen, ez? Nik uste dut orokorrean, Galizian, Katalunian, Euskal Herrian, berezik Katalunian eta Euskal Herrian, fasismoari aitzin egiteko nahia, gogoa, desioa, tradizioa oso sakondua dagoela,
eta gauza bat guztien gainetik Espainiari dagokionez, eta da Espainiar gizartearen gehiengoak oraindik ere oso barrenatuta eta errotuta daukala nazionalkatolizismoa. Izan ditzake adierazpide desberdinak denboran zehar, izan ditzake PSOEn, izan dezake PPen, izan dezake Voxen, baina Podemosetik Voxera botuak pasatzen direnean erran nahi du nazionalkatolizismo horren imaginarioa ere oso barrenatuta dagoela, baita ere bere burua garai batean, momentu jakin batean oso ezkerrekotzat jotzen duen jendearen artean. Eta hori oso kezkagarria da, Espainiaren baitan nolabaiteko aldaketa politiko eta soziala eragiteko gogoa daukatenek inolako aukerarik ez daukatela uste dut, ezpaldin bada errepublikak sortuz lehen estatu edo monarkia erresuma bat zen horretan. Bueno, lehenik eta behin, esan beharra dago, erregimenaren krisia hor dagoela. Hau da, hauteskundeak ez dira behin eta berriro errepikatu blokeen arteko edo alderdien arteko adostasunik ez zeudelako, baizik eta krisi instituzional, lurraldearen krisia ekonomikoa eta demokratikoa azken finean dagoelako. Konstituzio honek ez duela dauden arazoiek konpontzeko balio, eta horren aurrean bestelako aliantzak eman beharko dira bai autodeterminazio eskubidea defendatzen dutenen aldetik, nola subiranistak edo herriaren boterea eta erabakitzeko eskubidea esparru guztietan defendatzen dugunon artean. Belpozuetak hori osongi ordezka dezakeela, bere egunean gainera esan nion, apirilean, berari pertsonalki esan nion, guk fronte zabal bat defendatzen ari ginenean, esan nion gustatuko litzaidakeela bera izatea fronte zabal horren ordezkari, etzen posible izan alderdien arteko adostasunik egon ez zirelako, baino beti ere hori defendatzen jarraituko dugu bai estatuari begira, prozesu konstituziogile horiek bidean edo bideratu ahal izateko, baino baita Nafarroan eta Nafarroako gobernuari begira eta Nafarroan behar ditugun bestelako politikak egiteko defendatzeko modu ezinbesteko modu bezala, ez? Bi gauza da, lehenik eta lehen ez dut aipatu, baina egia da Euskal Herria Bilduk talde parlamentario propioa osatu ahal izatea, kasu honetan gainera legeak agintzen dituen baldintza guztiak beteta, oso importantea da, horrek baliabideak ematen ditulako eta denbora ematen duelako. Baina horrezaz gainera, horri honen da PNV-ren taldea, Junts per Katen taldea, Esquerra Republikanaren taldea eta EH Bilduren taldea. 4 talde, estatu mailakoak ez direnak, baizik eta nazioetakoak, eta besteak dira 5 eta 4 oso adierazgarria da hori. Beli dagokionez, nik uste dut ez dela erraza samurtasun hori horrelako kontestu batean balioan jartzea, ez da erraza. Normalean horre gailentzen direnak izaten dira bertzelako pertsonalitate gogorrak dituztenak, baina batek daki. Eta ez dut uste posible denik pertsonalitate hori daukan pertsona batek pertsonalitate aldatzea horregatik. Baina ez dut uste ez berari eta ez dakit, xarmangarritza jotzen dugunoi edo maitagarritza jotzen dugunoi komeni zaigunik hori gertatadin. Eta horren polarizatua dagoen parlamentu batean, ziurrenik memoria historikoa eztabaidagai nagusietako bat izango da. Baita, osatu berri den edo idatzi berri den gobernu aurrekordio horretan barnebiltzen den gobernua osatuko alitz, memoria historikoak arreta berezia izan beharko luke. Horregatik, eta gaur bertan aurkeztu duten liburua aitzaki hartuta, Sabino Kuadra, Amaia Kobatx, San Fermin 78 gogoan plataformako kideekin, eta baita liburua editatu duen Nos importe matar, liburua editatu duen Txalaparta argitaletxeko Jon Jimenezekin egon gara. Azken finean, 1978an gertatu zen Iruñan eraso bat izan zen, erasoa komentatu dugunean aurkezpenean. Nafarroan bai 1978an borroka zuzen bat zeukan frankismoarekin, haustura bat egoteko eta erregimen demokratiko bat sartzeko, eta hor gertatu zen 1978an eraso polizialarekin, azken finean nahi zutena zen Nafarroako pertsonak errepresaliatu eta borroka hori uztea, azken finean errepresioarekin, trantsizioa errepresioan
izan zuen helburu, ez? Eta gaur egun ikus daitekena adibidez nola pasatu ziren trantsizioan adibidez potere judizialak, ez ziren haustura bat egon, baizik eta hainbat izen aldatu ziren, baina hor epaileak hor jarraitzen dute gaur egun, bueno, igual gaur egun ez, baina bueno, bai haien ideiak edo orduan gaur ikus daiteke bai ez dakit Francoren gaiarekin, bai Kataluniako gaiarekin, bai Altsasuko gaiarekin edo emakumeen jasatzen ditugun erasoekin, ez? Ikusten dugu justizia ez dela justizia real bat eta hori gertatu zen baita 1978an eta hor ez zen haustura bat egon frankismoarekin orduan gaur egun horiek dira ondorioak. Ezin da esan, hau zuria eta hau beltza. Nik uste dut, garai hartako instituzio eta gauza importante batzuk mantentzen direla, dudari gabe. Monarkia, polizia, ejertzitoa eta gero eta gehiago, nabarmenagoa da hori, gainera. Francoren esumazioarekin, ez dakit zenbat izan ziren, koronela, generalak, almiranteak, kontraalmiranteak esaten, pertsona txalotzeko pertsona bat zela, Franco militar bezala, jakina. Hori, froga bat, besterik ez. Beste adibide batzuk orain okurritu zait, ezta? Bai, Martin Villa garai hartan esan zuen barne ministroa izan zena, lo nuestro serán errores, lo de ellos son crímenes. Eta antzeko zerbait gertatzen da beste esaldi horrekin, polizia emisoratik botatzena. Disparar con todas vuestras energías no se importe matar. Hemen Euskal Herrian, azken 40 urtetan, antzeko zerbait gertatu da torturekin. Eta esan dezakegu batek, barne ministro batek esan dezakela, torturar con todas vuestras energías, incluso no se importe matar. Zeren lo nuestro serán errores edo excepciones eta besteena krimenak. Eta nik uste dut, neurri handi batean pelikula hori segitzen du funtzionatzen. Instituziotan eta, esparru zabal horretan. Neurtzen badugu guk Altsasuko kasuan jarritako penak bataz bestekoa izan da uste dut 6,4 urtekoa. Eta kontaketa berbera eta kalkulo berbera egiten badugu, bere urtean emandako kolpe estatuarekin, Tejerok eta Mirandes Botxek eginak eta hola, jarritako kartzel zigorrak bataz bestekoa Altsasukoa bezalakoa. 6,4. Orduan, parekatzen dira, kolpe de estadu gogor eta basati bat Altsasuko kontuarekin. Orduan, esaten duzu, impunitate osori mantentzen da. Eta, lo de Altsasua, son crímenes, lo nuestro son excepciones. Liburuak nik uste 3 ardatz edo finkatzen dituela, nolabait San Ferminetan, 1978an San Ferminetan gertatutakoarekin. Lehenengo ardatza izango litzateke egiarena. Zer gertatu zen 1978an, San Ferminen horietan, zer gertatu zen aurretik eta zer gertatu zen ondoren. Hor nolabait utxune bat zegoen gaur arte, falta zen halako material bat gizarteratzeko kasua. Guztia hemendik eta handik zegoen eta sakabanatuta eta nolabait liburuak egiten duena da egi hori egi borobil bihurtu eta liburu forman eman. Bestetik nik uste dut bigarren partea eta importantea dena ere da justizia. Eta justizia kasu honetan liburuak egia kontatzen bilatzen du justizia eta liburuak ere badu nolabait helburu finantziario bat edo ekonomiko bat, ez? Liburu honen egi eskubide guztiak joango dira Rodolfo Martin Villa, orduan barne ministroa edo zenaren aurkako kereila pagatzeko. Martin Villa nik uste gainera pertsonai borobila da, estatuaren personifikazioa da. Publikoki jokatu zuen paperagatik, gero beste paper batzuengatik
liburuan oso ondo kontatzen da zin izan den bere bilakaera, politikoa eta enpresariala, estatuaren personifikazioa da. Eta hirugarrenik nik uste reparazioa. 1978an San Ferminetan gertatutakoa trauma bat da, eta trauma guztiek behar dute konponbide bat, sanazio bat, sanazio lan bat, ez? Goitik bera ireitzen bazaituzte, eta lau tirita jartzen badizkizute, ez duzu sekulan arazoa konpontzen, minak hor jarraituko du, ondo konpondu ez. Eta bihar eta etzi eta sarrerak agortzear badaude ere, Gaiarre antzokian euskarazko antzerki zikloa den antzerki aroaren barruan, zaldi urdina ekarriko dute Nafarroara, Iruñera. Horregatik, Oier Zunigarekin, Oier antzezlearekin egon gara. Obrako protagonistetako bat da, eta artista polifazetikoa bada ere, aktore lanetan badaramaia bide luze bat, eta obraren nondik norakoak aztertu dizkigu. Bueno, lehen puntuan niri dagokidanea. Zaldi urdinan gauza zoragarri asko ekartzen dizkit, edo ekarri dizkit orain arte, nahiz eta bide luzea dugun oraindik. Eta bai, plazer bada olako euskal sorkuntza batean parte hartzean, nire ekarpena egitea, taldean guzti hori gauzatzea. Oso esperientzia interesgarria eta oso beharrezkoa ere bai, ez? Bai niretzat, bai Euskal Herriarentzat eta bai Euskal Herriko sorkuntzarentzat. Gaiari helduta oso konplexua da eta Zaldi urdinak erreferentzia egiten dio 80ko hamarkadan Euskal Herrian heroinarekin gertatu zen horrek utzi dituen itzal eta mamuei, minei, ez? Eta nola gainera min horiek ez diren modu sano batean aitortu eta plazaratu, ez? Familia giroan edo familiaen barneko harreman horretan geratu dira min horiek eta honen bestez, Zaldi urdina antzezlanen ikusten dugun bezala, gaur egun horrek arrasto bat utzi du, ondorio bat utzi du. Oso iluna da, egia da, guk, badu parte ilun bat, guk proposatutako kontakizun honek, eta alde bat da, ez? Drogak bere horretan aldagai asko ditu, prisma asko ditu, eta ezin dira denak antzezlan batean taularatu. Eta, kezka hori ere izan dugu, ez? Sorkuntza prozesuan. Eta autuak egin behar dira eta erabaki dugu hori kontatzea. Honekin lotuta bai aipatzekoa da, ez nik uste dut Zaldi urdinak bereziki taularatzen duela garai bateko minak gaur egun ze itzal utzi duen, baina taularatzen du ere gizakiaren galdera existentzial oso potente bat, ez? Eta da noraino garen askeak, noraino aske bizitzeko zer ordainagiri edo zein peaje ordaindu behar dugun, ez? Eta guzti horrek zerk laguntzen digu aske izaten, ez? Eta horretarako askotan errekurritzen dugu drogen kontsumoari. Eta, iaia dakigunetik edo behintzat bai jendarte klasikoetatik ona etengabeko erabilpena eman da, ez? Drogena eta horrek agerian uzten du gizakiak duen behar bat alde egiteko, izarrak begiratzeko eta inguratzen duen errealitate tangible edo ukitzaile hori horretatik eskapo egiteko, ez? Eta uste dut horrek oso energia potentea duela eta taulan hori transmititzen saiatzen garela, ez? Kontakizun batekin, pertsonaien historia batekin eta familia bat bereziki zeharkatzen duen kontakizun horrekin. Esango genuke, laborategi mailan egin diren ikerketarik interesgarrienak hemen egin dirala. Orain, poliki sartuko gara. Mesedez, nerekin.
etorri hemendik, poliki, ikusten duzuen bezala, ebakuntza gela da hau, hemen ari dira gure adiskideak. Nor etorri da! Segida izan daiteke, nik uste dut ez, segida zergatik azkenean Euskal Herriaz mintzo gara, eta Euskal Herriak dituen kezkaz mintzo gara ez. Zergatik Euskal Herrian eta Euskaraz egiten den antzerkia delako, eta interes handikoa zaigulako gutaz hitz egitea. Eta gu horretan, badaude hainbat gauza, gure izatea eta gure norabidea markatu dutenak ez. Bat izan da deituriko gerra zibila eta frankismoa, beste bat izan da, kasu honetan, 80ko hamarkadan drogek izan zuten zabalpena Euskal Herrian, inondik inora kasualitate hutsa izan etzena, ez? Eta ematen duenez eta hainbat ebidentzia daude arrazoi ezberdinek bultzatua izan zen, eta horrek utzi du arrasto bat, ez? Eta horrek egiten gaitugu, egite komunitate bezala, identitate bezala, gure nortasun horretan badu arrastoa, eta beraz horrek kezkatzen gaitu. Ulertu nahi garelako, eta ulertu nahi horretan bilatzen ditugulako ere zer aurkitu, zer xerkatu, zer bilatu ez horretan. Jon! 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 Esnatu, Jon! Ikusi du Aingeru! Non dago bide zene? Aingeru, aguarrena! Non dago Aingeru! Eta Madrileko kontzertua eta gero, eta estatuan azkeneko kontzertua eman eta gero, Euskal Herriari agur eta munduari agur esango dio Berri Txarrak taldeak, behintzat aldi baterako, eta azken kontzertuak Navarrarenan izango dira jakina den bezala. Gogoratu beharra dago duela urtebete eskas, atera zirela sarrerak, azken kontzertuetarako sarrerak online salgai, eta une gutxi batzuetan, momentu gutxi batzuetan agortu zirela, eta horregatik aldaketa tekniko batzuk egin dituzte, hainbat sarrera fisiko kalera atera ahal izateko. Gaurkoan zoramena nagusi izan da Navarra Arenako txarteldegian, eta bertan egon gara. Nafarroa garaiko Nora begira zaude Eta orain bai ez, orain ja egun hon. Egunon, bai. Itxoiteak pena merezi izan du. Bentsa bai. Nola izan du zaite? Atzotik. Bai. Lau sarrera, ja eskuan, azken egunerako. Ya está. Helburua lortuta. Bai. Venga, songi pasa. Eskerrik asko. Aio. Gara mugitu hemen txarteldegitik, jendea etengabe pasatzen ari da. Espero zenuen horren besteko sarrera ikustea. Ez nekien etorri ala ez, baina atzo zein nuen lagun batekin, eta hori, eta bera etorri da zazpitan, eta ikusi dugu ez zegoela jende jasikorik, pentsatu dugu
eukiko genituen sarrera eta... Zuentzako dira sarrera. Bai. Bai, nire laguna, bere arrebantzat eta bere neskarentzat. Orduan gozatuko duzue, larun batean edo ostiralean? Larun batean. Azkenekoan. Bai, betidanik jarraitu izan duzu berritxak. Bai, betidanik. Bueno, bigarren diskotik. Sorpresarik espero duzu, daukazue kinielaren bat egina buruan zerbait dago? Ez que enuen pentsatzen etortzerik izan. Ez genuen lortu sarrerarik ordenagailutik, eta gara gehiago. Zorionak. Vale, es que me encanta. Gabon guztioi eta ongi etorri gurean gaur gakoak saiora. Biriatuko muga izan da gaur Euskal Herrian albiste iturri nagusia, bertan Kataluniako Tsunami Demokratikek antolatuta autoilera luzeak izan baitira. Barraskilo operazioa deitu diotena egin dute hasiera batean, hainbat auto bertara gerturatzeko deia egin dute, inguruan muga zeharkatu eta bueltan ilara luzeak esan bezala sortzeko asmoarekin azkenean, baina ezin izan da erabat modu horretan gauzatu, asmoa zegoen moduan gauzatu, baina mugan ilara luzeak eragin ditu ekintza honek. Bertan da gainera uneotan Ekine Atorrazagasti lankidea. Gabon deizuela Biriatuko muga igarobide honetatik, gaur arratsaldean ehunka eta ehunka izan dira Tsunami Demokratik delako mugimenduak egindako deialdiari erantzunez, barraskilo operazioa edota Tsunami Demokratikoa delako mobilizazioan parte hartuz. Gaur arratsaldeko argazkia muga igarobide honetan, garraioa eta jardun ekonomikoari nolabaiteko eragin masa bat egitea osatzea zen, eta argazkia oso bestelakoa izan da, deialdiak arrakasta izan baitu, baina errepide kontrol eta desbideraketak indarrean jarri dituzte segurtasun indarrek, bi aldeetako segurtasun indarrek esan barra dugu, izan ere ez dugu ahaztu behar Gipuzkoa eta Lapurdiko trafiko zuzendaritzek egindako prozedurak izan direla hauek. Zentzu horretan, gaur arratsaldean mobilizazio beraz arrakastatsua bai, baina argazkia berezia izan da, izan ere bertan parte hartu duten ehunka eta ehunka herritarrek errepidean pasa dutelako arratsaldea, eta autoilara luzeak eraginen besteak beste. Zentzu horretan, aipatu gaur kazetari andana elkartu garela, Biriatuko muga igarobide honetan, ez da aztekoa, Espainia eta Frantzia arteko muga igarobide garrantzitsuenetarikoa dela Laiunkerarekin batera, hori ez dugu ahaztu behar, Katalunia eta Euskal Herria zeharkatzen dituzela hain zuzen ere. Eta zentzu horretan, momentu honetan, esan behar dugu, atzean azkenik heldu dela, eta gaur arratsaldean denbora luzez, bi ordu luzez errepidean elkartuta egondu diren herritar horiek, ehunka eta ehunka herritar esan da bezala, sare sozialetatik egindako deialdi horri erantzunez, ordu gutxitan deialdi horri erantzunez, Euskal Herriko 11 tokitatik etorri direla autoak, ibilgailuak, eta han atzegaldean ikus dezakegu desbiderak eta hori gertatu dela, baina pitinka bertan larrialdi argitxo horiek jarrita gaur arratsaldean barraskilo operazio hori gauzatu dela, eta gaur goizean Jaurlaritzako ordezkariek esandako ekonomia edo jardun ekonomiko horren askatasunerako errespetu hori ez dakigu gauzatu den, ikusi dugu trafiko astuna bideratzea izan dela, helburua gaurko segurtasun neurri edo desbideraketa hauen helburua, beraz urratu dena, akaso gaur herritar asko eta askok errepidea zeharkatzeko zuten eskubidea,
Eta esan dezakegu, Gipuzko eta Lapurdi arteko muga igaro bide hau erabat baldintzatu duela gaur ezarritako segurtasun edo polizia lokarri honek. Helburua agerikoa, trafiko astonari bide ematea, Europako garraio bideetako ibide garrantzitsuenetarikoa delako biriatuko muga hau, eta ekidin nahi izan dutena Tsunami Demokratiken deialdiari erantzuna. Erantzun hori edonola ere gertatu da, Irun eta Oiartzungo ordailekuetan 15 kilometroko autoilerak egon direlako, ikusten duzue mugara gerturatu direla, ehunka eta ehunka herritar euren ibilgailuetan, eta bitarte horretan Katalunian ere bertan A7 autobideare istea lortu dute, beraz egunotan ukaezina da muga igarobideetan, Espainia eta Frantzian arteko muga garrantzitsu horietan, hain zuzen ere Katalunia eta Euskal Herria bitan erditzen dituzten muga horietan, nabarmena izan dela eragin hori, eta mobilizazioa behintzat egondu dela. Horixe beraz, biriatutik gaur gauean kontatu diezazuk eguna, eta bertan esandakoa, kazetariak ugari, poliziak ere bai, eta sare sozialetan ikusi ahal izan dugun bezalaxe, 11 telebistan nola ez, eskerrak gainera emandik, gaur izandako ikuslego kopuru handi horri, eskertzen dugu Euskal Hedabideok geure alegin horretan babes hori jasotzea, eta herritarrak geurekin batera izatea, gaur arratsalde honetan bertan, euren dispositiboetatik, asko eta asko izan baitira, errepidetik bertatik jarraitu dutenak, gaur arratsaldean gertatzen ari zen guzti hori 11 telebistaren bidez. Arratsaldeko 6etan Behobiako muga ixtera deitu du Tsunami Demokratikoak. 500 gora auto atera dira Gipuzkoatik, baina baita Bizkaiatik, Arabatik eta Nafarroatik ere. Tsunami Demokratikek berak sare sozialetan adierazi du alde batetik Euskal Herrian autoilarak 15 kilometrotarainokoak izan direla. Bestetik, Espainiako estatuaren eta Europaren arteko bi igarobide nagusiak, alegia biriatuko muga eta Jonkerakoa, Kataluniakoa, azken hau moztuta daudela euren esanetan, eta hitzez hitz eskubide eta askatasunen arazoa Europar Batasunak duelako. Ipar Kataluniak Frantziar estatuarekin duen mugan Pertusen kontzentratuta zeuden milaka lagun atzotik. AP7 autobidea mosteko deia luzatu baitzuen Tsunami Demokratik mugimenduak. Goizeko lehenengo ordutan manifestariak desalojatzen hasi da Frantziako polizia. Gaz negar-eragilea erabili eta ekintzaileak kolpatu dituzte. 125 pertsonatik gora hartatuak izan dira. Gainera, 18 lagun atxilotu ditu Frantziako poliziak, ordu honetan pertsona bakarra jarraitzen du atxilotuta. Espainiar estatuko mugan ere eskuadra mosoak eta guardia zibilak elkarlanean aritu dira manifestariak dispersatzeko. Lagun bat atxilotu dute mosoek. Goizean zehar, mosketa puntua aldatu du Tsunami Demokratikoak hegoalderantz, Jonkerara hain zuzen. Guztira, 31 orduko blokeoa lortu dute eta hainbat kamioi pilatuta gelditu dira kolapsoaren ondorioz. Deialdiaren helburu nagusia blokeoa 3 egunez luzatzea da eta horregaitik AP7 berriro ere mostera deitu dute. Oraingo honetan Gironan arratsaldeko manifestazioaren ondoren. 2 noranzkoetan dago moztuta AP7, kotxeak harrapaturik daude eta kontzertuak antolatzen ari dira autobide erdian. Guardia zibilak eman du jada dispersatzeko abisua. Eta Behobiako atzean utzita egungo albistea Madrildik iritsi zaigu gaurkoan. 48 ordu baino gutxiago behar izan dituzte, oraingo honetan behintzat, koalizio gobernua osatzeko PSOE eta Unidas Podemosek gaur arratsaldean sinatu dute akordio hori, esan bezala Pedro Sánchez eta Pablo Iglesiasek. Pedro Sánchez eta Pablo Iglesiasek gobernu akordioa izenpetu dute diputatuen kongresuan Espainiako egoera politikoa desblokeatzeko asmoz. Koalizio gobernu aurreragoiaren osaketa adostu dute PSOEk eta Unidas Podemosek gaur goizean. Iglesiasek azpimarratu duenez, estatuak duen lurralde krisiari aurre egingo dion eta justizia sozialean sakonduko duen gobernua izango da akordio honetatik eratorritakoa. Apirileko hauteskundeen ostean PSOEk nahi ez zituen baldintzak onartu ditu oraingoan eta betorik gabeko koalizio gobernua izango da.
Beraz, gauzak horrela Pablo Iglesias presidente ordea izan daiteke. Hala ere, gobernuaren osaketa presidente berria aukeratu ostean egingo dutela azaldu dute bi buruzagiek. Horrez gain, Kataluniari buruzko xehetasunik ez du ematen akordioak, baina normalizazioa bultzatuko duela aipatzen du. Argitu dute bestetik gainerako indar politikoen babesa bilatuko dutela, investidura saiorako zein legealdi osorako. Horrek emango baitio herrialdeari behar duen egonkortasuna. Babes horiei dagokienez, Pablo Iglesiasek Gabriel Rufiani deitu dio ERSek zer egingo duen jakiteko. Izan ere, gutxienez subiranisten abstentzioa behar dute aurrera jarraitzeko. ERC, Bildu eta BNG adostutako bozka bateratua egingo dutela antzeman daiteke. Bestalde, EAJ aldeko botoa emateko prest agertu da albistea jasota minutu gutxira. Horiei batuko zaizkio aditu guztien arabera Kantabriako, Kanaria, Uharteetako eta Teruelgo alderdi regionalisten parlamentariak baita Mas Paiseko hirurak ere. Horiek horrela, ezinbestean beharko du Sánchezek indar subiranisten abstentzioa bigarren itzulian presidente izateko. Izan ere, Ciudadanos alderdiko 10 ez dira nahiko izango. Gobernu horren kontra bozkatuko dutela agertu dute dagoeneko PP, Navarra Suma eta Vox alderdiek. Ni ha llamado al Partido Popular. PSOE eta Unidas Podemosen gobernu akordioak erreakzio ugari eragin ditu. Euskal Herrian EAJtik akordioa berandu datorrela salatu du Aitor Estebanek eta ez du argitu gainera oraindik behintzat alde ala kontra egingo duten jeltzaleek. Eurek galdu da bezia 1,5 milioi boto. Senaduan gehiengoa galdu indau alderdi sozialistak eta Vox agertu inda indarrez. Hori guztia gertatu behar izan da, honezkero eginda beharko sana egin daiten. Lerro orokor batzuk dira, ikusi egin behar da zelan bilakatzen dan, urrengo egunetan, urrengo asteetan, geugaz be hitz egin beharko dabe, eta zertan datzan, zertan gauzatzen dan guztia, zelan bilakatzen dan ikusi beharko. Sánchez presidente izateko giltza eduki dezaketen indar soberanistek ez dute adierazpenik egin. Eskerra Republikanako Marta Bilautak baino ez du hitz egin. Kasu honetan gainera, Kataluniako parlamentean, kazetarien galderei erantzuna adierazi du negoziazioa abiatzeko exigituko diotela, Sánchezi ezezko botua ez den beste ezer lortu nahi badu. Euskal mailen nahiko poliki, Espainian mailen ez da inongi. Baina, bueno, ni Euskal Herria interesantzen zait, hemen nahiko txukun. Kopuru denatara jota bere indute bototan, dena elkartuta ere, lehengo aldetikan. Gehia da, Rivera galdu ditunak, beste gartu ditula, eta hor gehatu dela, bos atera dela, baina, bueno, hortze honori lehen ere, eta baina ere hor zeitzen du. Oso gaizki, guretzako oso gaizki. Espero altzan hori? Ez. Batzuk bai, nire zenarra bai, esaten zuen, ikusiko zu nola azkenian izorratuko gaitu. Ba, hori izan da, niretzako. Ba, normala, egia esan, gertatuen gauza guztiarekin, situazio oso harrigarria izan da denontzat, eta estrema eskubiak egin duen gorakadarekin eta izan dituen deklarazio eta akzio guztiekin, nik uste Euskal Herriko eta Kataluniako jendeak konturatu da situazioa oso larria dela eta hemengo eta hango partidoak indar gehiago behar dutela, defendatzeko. Pentsatzen dut hori ez du iraungo urte askon, emakume zamazian gaurrero, seguroski ez zela beste hauteskunde bizain, seguro. Emakumeak, gelditzen gehala, atzea gelditzen gehala, konik uste. Pentsatzen dut, gelditzen gala, pixka bat... Hori. Bai, bueno, populazioaren erdia emakumeak dira, así que nik uste partidoek impulsatu beharko luketela emakumeen garrantzia beraien partidoetan. Aurreokotan apirilakoan, hain boto gutxingatik etzen atea, eta oangoan, bai, pentsatzen nun baietz. Emakumea eta gainea nola asko atera dan prentsan, Altsasuko bere semea espetxeratu eta Altsasuko haian bueltan nola izan nolako jartzuna, horrek ere erain gotzun zeo zerbait. Nik uste orain arte ibiligean bezala segituko dutela, dialogoarekin eta motelago goaz, baina pausoak egiten ari dira gutxi gora bera, eta orduan motelago, baina gure bidean.
Problema da, oso zakarrak dabiltzala. Hola ez dugu ezer, jakingo, zeneka ateratzen duen ondo, zatekan izan zen, ikiarria, ze Barcelona egin due, lurreatu egin due. Euskal Herrian kristonen bidia. Nahi nuke hain eskutan hain bezala bagam den. Baina, bueno, EAJak esaten duna, ez menda momentua, ez da ginoiz iritsiko den, guk beste jubilazio iritsi zaio, eta urte pila bat gai berakin gaude, momentu iristen ez da. Negatikan preste goken, seituna Katalunian bezala jartzeko. Eba Blanco EAko idazkari nagusiaren izendapena baliorik gabe utzi du Gasteizko epaitegiak. Kautelazko neurri gisa hartu da erabakia gaiaren funtsa erabaki artean. Eusko Alkartasuneko idazkari nagusia izateko izendapena behin-behinean baliorik gabe utzi du epaileak. Izan ere, alderdiko erroldara sarbierik izan ez dutela salatzeko alderdiko sektore kritikoak auzitara jo zuen. Hauteskunde primarioetan desabantailan egon direla argudiatuz. Joan den astean egin zuten auzi saioa eta epaileak onartu du Blancoren izendapena etetea. Behintzat Mayorga Ramirez sektore kritikoko hautagaiaren parte hartze politikorako eskubidea urratu den edo ez ebatzi arte. Auzia erroldaren sarbidari buruzkoa izateaz gain primarioen emaitzari eragiten dio. Hau da, Eba Blanco EAko idazkari nagusi izendatu izanari. Joan den asteko saioan Blancoren izendapena behin-behinean etetaren aurka agertu zen fiskala. Hildo kritikoak eskatu zuen Blancoren izendapena bertan behera uzteko auziaren mamiari buruzko erabaki bat hartu arte. Y demos la voz a la afiliación. Sektore kritikoko iturriek zabaldu dutenez, Ramirez pozik agertu da epaileak hautela zartutako neurriarekin. Ebazpena eskuan Ramirezek berretsi egin du azken egunetan eginiko proposamena. Hauteskunde primarioen prozesua berriro zabaltzea azaroaren 24 bozketa egin dezaten. Bestalde, EAko zuzendaritzak jakinarazi du helegite bat aurkeztuko duela erabakiaren aurka eta alderdiko organoak eta afiliatuen eskubideak babestuko dituela. Halaber adierazi du 4 afiliatu galarazi dutela idazkaritza nagusi bat izendatzeko aukera. Kataluniarekiko elkartasun edo, kasu honetan, elkarlan ekimen batekin ekin diogu albistegiari eta Kataluniako egoerari buruz zizketan jarraitu behar dugu, izan ere Europarlamentuak Uriol Junqueras, eurodiputatu gisa, onartu egin beharko lukeela adierazi du gaur Europar Batasuneko Justizia Auzitegiko abokatu nagusiak. Honen arabera, Junquerasek immunitatea izan beharko luke, baina ez erabaki hau hartu den unetik, baizik joan den uztailaz. Geroztik ikusteke dago honek ze eragin izango duen benetan europarlamentariak hartzeko aukera emango dion ala ez, Eskerra Republikanako buruari. Izan ere, oraindik ezin izan du Europako Parlamentuko kide bezala bere burua erregistratu. Estatu Espainiarreko legeen arabera, Madrila junta elektoralera joan behar dutelako hautagaiek parlamentu akta jasotzera. Esan bezala, orain Europar Batasuneko Justizia Auzitegiko abokatuak adierazi du Europar Parlamentuak aukera eman behar diola baino gehiago utzi egin behar diola parlamentari kargu hori hartzen eta ondorioz immunitatea izango lukeela. Eta nazioartean jarraituz gaiz aldatuta Atlantikoaren beste aldean Mexikora erbesteratu behar izan du Evo Morales Boliviako presidenteak armadak egindako estatu kolpearen ondoren. Ha decidido concederle asilo político al señor Evo Morales. Mexikok asilo politikoa eman dio Evo Moralesi eta hark onartu egin du. Mexikoko hegazkin ofizial batean eraman dute Boliviako presidente ohia. Horrela, Andrés Manuel López Obradorren eskaintza onartu du Evo Moralesek. Igandean eman zuen dimisioa eta gaur arte herrialdeko erdialdean ezkutatuta egon da. Mexikoko atzerri ministroak gaur goizaldean baieztatu du Morales hegazkinean zelaia da Mexikora modu seguruan bidaiatu zezan. Boliviako presidentoiak Twitter bidez iragarri du Mexikora bidean dela. Carlos Mesa oposizioko liderrari azken 21 egunetako protesten lider Luis Fernando Camatxori eta poliziari egotzi die Moralesek azken asteburuan emandako estatu kolpea. ¡Nadie se rinde! ¡Huevo carajo! Izan ere, Boliviako kolpismoak batez ere sektore fasistenek boterea hartza daukate jomugan, horretan poliziaren matxinada eta indar armatuak kolpearekin lerrokatzeak erasoa atzera ezinezko bihurtu dute. Uneren batean hauteskundeak deituko direla dirudi, baina joko arauak eskuinak markatuko ditu eta ez dute ahalbidetuko inolaz ere Masek berriro irabaztea.
Nazioartean López Obradorrena izan zen adierazpenik esanguratsuena, Mexikoko presidenteak Moralesen jarrera arduratsuak goraipatu zuen. 1781ean kolonizatzaile espainiarrek zatikatua izan baino lehen Tupac Atariren hitzak gogorarazi zituen Álvaro García Linerak bere kargu uzte diskurtsoan. Bueltatuko gara eta milioiak izango gara esanez. Esaldi berarekin adierazi dio elkartasuna Moralesi Venezuelako Nicolás Madurok. Besteak beste, Kubako presidente Miguel Díaz-Canelek eta Lula Brasilgo presidentoiak ere gaitzetsi egin dute estatu kolpea. Donald Trump Ameriketako estatu batuetako presidenteak berriz Venezuelako eta Nikaraguako gobernuei ohartarazi die haientzako seinale bat dela Bolivian gertatu dena. Zaldunbordan eraiki asmo duten merkatal zentruak kexu ugari eragin ditu inguruko bizilagunen artean. Zaldunborda geldituko kideekin izan gara, sortu duten plataformako kideekin izan gara gaurkoan proiektuaren nondik norakoen berri izateko. Zaldunbordako gelditu plataforma batez ere sortzen da Zaldunbordako makroauleta eragingo dituen kalteri aurre egiteko. Bai kalte ekonomikoak, bai kalte ingurumenan aldetikan, orduan hor ikusten dugu guk behar bat plataforma hori sortzeko. Plataforma berez soziala da, eta barruan egongo ginateke merkatariak, ostalariak, talde ekologistak, sindikatuak ere badaude, eta gero jende, herritarrak, partikularrak. Azkenian hitz egiten dugu saltokiak izango lituzke gutxi gorabehera 30.000 metro karratu, hori saltokiak. Gero azalera osoa 80.000 metro karratutik gora dijoa. Dijoazte 100 saltoki baino gehiago. Adibidez, guk konparatiba egiteko esaten dugu hemen Hondarribin gutxi gorabehera daudela 155 saltoki. Orduan ikusteko pixka bat nola diren neurriak. 1800 aparkaleku eta gero ere gasolindegi hornidurak ere desente dijoaz. Alde batetik guk pentsatzen dugu, denda txikiak itxin egin beharko dituguela. Hau egiten baldin badute, eta herriak geratuko dira bizitzari gabe. Gero bestalde ere, enpleguaren aldetikan, alkateak denbora guztia komentatzen du beraiek egiten dutela hau, aktibitate ekonomikoa aprobetxatzeko eta enpleguak sortzeko. Baina gu pentsatzen dugu, han sortuko diren lanpostu motak izango direla prekarioak, behin-behinekoak, eta era berean hemen ez bakarrik Hondarribin, baizik eta ingurune guztian egingo dira suntsitu lanpostu gehiago. Eta gero beste alde, ingurumenaren aldetikan irutzen zaigu hori ezin dela egin, Zaldunbordako gaina hor dago korredore ekologiko bat dago hegaztientzako. Pentsatzen dugu, dena prozedura guztia egin dela gardentasun gutxikin, gure ustez informazioa izkutatuz eta dena azkarregi. Udaran salatu ziren igertokik egindako lanak Zaldunbordan, lanak ilegalak zirela. Eta bitartean ematen zuen ez zuela inorrek kasu egiten eta orain dela aste bat edo aste pare bat dena ikertu ondoren esan dute egia dela. Egin dituzten, orain arte egin dituzten lan batzuk ilegalak direla eta aukera ematen diote permiso horiek eskatzea eta izun bat ordaintzea. Baina berez gauzak arraro xamar hasi dira egiten. Ostegunero egiten ditugu elkarteratzeak, San Pedro kalean 8:00. Gero asteburutan, bai larunbata edo bai igandetan, mahai informatiboak. Orduan mahai hauetan, sinadurak biltzeko aukera ona izaten da. Ere egiten ditugu plataforman bilera, gaur arratsaldean adibidez bat daukagu Irunen. Eta bilera hauetan saiatzen da jendeari jakinaraztea nolakoa den proiektua eta nahi baldin badute hori edo atxikimendua edo sinadura. Eta guk hasi dugu hemen Hondarribin batez ere hasi gara lan egiten eta orain nahi deguna da pixka bat zabaldu. Zabaldu bai Irungo aldera, Oarso aldea, Donostia aldea, pixkanaka, jendeak proiektua ezagutzeko, bai gure plataformako proiektua eta bai Zaldunbordako makroauleta zertaz joan. Azkenean guk
plataformatikan pentsatzen duguna da, hau ez dela arazo bat bakarrikan merkatariei kalte egingo diena edo esan dudana, ingurumen aldetikan ez pentsatzen dugu dala proiektu bat egingo dula kalte sozial bat. Bueno, hemen gaur karrikiri dendara, etorri gara, Eduardo Galeanoren emakumeak izeneko, edo mujeres izeneko liburuaren itzulpena aurkeztera. Eduardo Galeanok idatzitako azkeneko liburua da, 2015ean argitaratua, bera hil eta 2 aste eskasera. Eta liburuan biltzen dira, Galeanok bere bizitza osoan zehar emakumeari buruz idatzi dituen hainbat testu. Zergatik, liburuan nik esan bezala 2015ean argitaratu zen, argitaratu eta gutxira irakurri nuen, asko gustatu zitzaidan, egia esateko Eduardo Galeanori irakurri nion lehenbiziko liburua izan zen, hainbat artikuloa irakurrian izkien, baina hau izan zen irakurri nion lehenbiziko liburu osoa, eta egia esateko iruditu zitzaidan liburu egokia zela, gustagarria, euskaratzeko, eta hasi nintzen poliki, handik urte batera, 2017 urtean, hasi nintzen duela 2 urte, poliki atal batzuk euskaratzen, gustora, inolako argitaratzeko hasiera batean inolako asmori gabe, eta gero ja itzulpena aski aurreratu nuenean, Txalapartako lagunekin argitaletxarekin hitz egin nuen, interesatu zitzaien proiektua, eta aurrera. Bueno, liburuan, esan bezala emakumeari buruz idatzitako artikuluen edo narrazioen antologia bada, ez? Orduan, narrazio individualak dira, baina neurri berean ere halako mosaiko bat osatzen dute, ez? Non emakumearen indarra eta adorean nabarmentzen den, ez? Eta 170 atal ditu, eta, mota askotako narrazioak aurkitzen dira hemen, batzuk dira emakumeen biografia modukoak, biografia oso laburrak, orri betekoak edo bikoak, beste batzuk zentratzen dira emakumeen edo emakume talde baten gertaera edo bizipen jakin batean, eta azkenik beste testu batzuk ere lirikoagoak edo poetikoagoak dira, baina beti ere emakumearen figuraren oinarrian eratuak. Bueno, nik uste dut liburu atsegina dela, Eduardo Galeano nik uste jende guztiak ezagutuko dela bere estiloa, oso estilo zehatza eta garbia da, baina aldi berean ere oso badu ukitu poetiko bat, zola sugerentziaz betea. Kontakizun eta tal oso laburra dira, gehienak orri betekoak edo 2 orrikoak, ipuin luze bat izan ezik, 10 bat orri hartzen dituena, eta nik uste dut bertan, emakumearen inguruko kontakizun hauen bidez, aukera polita daukagula Galeanoren hizkera eta estiloa ezagutzeko, ez? Eta bere literatur lanetan, behin eta berriz agertzen diren gaiak, zeharka agertzen dira hemen, esate baterako, imperialismoaren eta kolonialismoaren salaketa, homosexualitatearen eta lesbianen bazterketa, Latinoamerikako kulturen ezagutza. Nik gauza asko ikasi ditut, egia esateko gauza asko ikasi ditut liburuari esker, eta alde hortatik nik uste jendeak gustora irakurri dezakela eta gauza asko ikasi baita ere. Nik adibidez arteari buruz, historiari buruzko aipamen asko daude, Europako eta Latinoamerikako eta munduko kultura ez ezagunen, bentsat niretzat ez ezagunen aipamen eta adibide asko, eta gauza asko ikasi ditut liburuari esker. Eta kulturari begira jarrita Inigo Muguruzari omenaldia egingo diote.
abenduaren 17an Bilboko kafe antzokian. Harekin aritu ziren sortzaile eta musikariek hartuko dute gainera bertan parte. Inigo Muguruza musikariari omenaldia egingo diote abenduaren 17an Bilboko kafe antzokian, bere anaia den Fermin Muguruzak Twitterren bidez jakinarazi duenez. Irailaren 5ean hil zen musikari inundarrak egun horretan 55 urte beteko zituen. Kortatu, Delirium Tremens, Negu Gorriak, Joserri Pau, Sagarroi eta Lurra taldeko musikaria izan zen Inigo Muguruza. Irailaren 5ean hil zen esklerosianiko itzastiota 54 urte zituelarik. 6 taldetan aritu ostean, 2017an Lurra taldea utzi behar izan zuen sufritzen zuen gaitzagatik. Ordea, berazkenengo lan musikala, Iruleik izeneko bikotea izan zen, honetan gitarria distortzionatua jotzen zuelarik. Kortatu taldearekin euskal rock erradikala derako mugimenduan kokatu zen, baina ez zituen inoiz soinu berriak ezestatu eta ska, reggae, punka eta hip-hopa landu zituen ere bai bere bizitzan zehar. Horretaz gain, film laburrak zuzendu zituen eta Ezekiel izeneko antzeslanean eskuhartzea izan zuen. Omenaldian, berarekin aritu ziren sortzaile eta musikariak erituko dira Fermin Muguruzak jakinarazi duenez. Kortaturekin 1.000 diska baino gehiago saldu eta 250 zuzeneko inguru egin ostean, Nikaraguara brikadista moduan joan zen lan egitera. Aurrerago, bera sortzaile izan zen Joserri Pau taldean eragina izango zuen bidai honek, erritmo karibear eta latindarrak bera bestietan landuz. Bere omenez egingo den kontzertua arratsaldeko 8etan hasiko da Inigo Muguruza beti gogoan adiorik ez izenpean. 8 taldek hartuko dute parte, Bariseku, Pikete Lerroa, Sagarroi, Geilurra, Delirium Tremens, NG Brigada Peligrox, Tenk, Zati Bat eta Paula eta Ane Iruleike Gehiinzabak. Sarrerak azaroaren 15ean ostirala goizeko 11etan jarriko dituzte salgai 15 euroren truke. Hauxe izan da guztia gaurkoz, gu bihar itzuliko gara, egunero bezala egunak emandako gakoak zuei helarazteko iluntzeko 9:00 hemen Hamaika Telebistan. Bihar arte eta ondo izan. Haizearena da energia berriztagarri zabalduenetakoa. Abantaila ugari ditu, haizea baliabide agorrezina da eta oso teknologia heldua du. Gainera gastuen murrizketarekin energia lehiakorra bilakatu da, ekonomikoki bideragarria. Euskadin energia eolikoak enpresa alor indartsua sortu du, mundu osoan zabaldu dena. Elektrizitatea sortzeko urrengo erronka itsas parkeak dira. Gure kostaldekoak bezalako ur sakonetan dagoeneko frogak eta saiakerak egiten ari dira. Informazio gehiago ebe.eusen. Gure garuna zoragarria da. Zientzialarien arabera, buruarekin egiten ditugun aukerak dira honenak, beti ez izan arren erosoenak. Baina badakizu, azkenean, bihotzak arrazoi. Egin kasu zeure bihotzari eta zeure buruari. Euskara, bihotzetik Espainetara. Ezkertiarrak, Nafarroako feministak, Nafarroako euskaltzaleak, Nafarroako Nafarroako ahotsa kongresuan egongo dela, esan dugu Nafarraren ahotsa izango garela eta hori izango gara. Gabon eta ongi etorriak Nafarroa gaur saio berri batetara. Lortu dugu, horrela hasi zuen bere interbentzioa Bel Pozuetak diputatuen kongresuko eserlekua bermatua zuela jakin izan zuenean.
Nafarroak ahots propioa izango duela aldarrikatu zuen Euskal Herria Bilduko bozeramaileak. Nafarroatik 15% bermatuta eta Euskal Herriko gainontzeko 3 eskualdetan 15% hori botoen 15% hori bermatuta, Euskal Herria Bilduk 5 diputaturekin talde propioa izango du diputatuen kongresuan. Txalo artean belpozu eta jaso bazuten apirilean animoak emateko ozta ies egin zionean eserlekua, oraingoan festa giroan nagusi izan zen Kale Berriko egoitzan. Hauteskundeen osteko egoera eta behin jakinda PSOEk eta Podemosek gobernu aurrekordioa sinatu dutela, gu Gaizka Aranguren eta Laura Perezekin egon gara. Haiekin Nafarroako ikuspegitik hauteskundeen emaitzek eman dituzten fruituak aztertu ditugu. Guk uste dugu duintasunaren botoa izan dela, belpozuetari eman zaion botoa duintasuna eta justiziaren defentsan emandako botoa, eta noski ere bere pertsonak ordezkatzen ditu azken finean hemen Nafarroan Altsasuko kasuarekin bizi izan dugun askatasun urraketa, oinarrizko eskubideen urraketa eta nola ez horren atzean dagoen erregimenaren krisiaren botere banaketa eza, baita ere ziurtasun juridiko falta, eta azken finean hori guztia dela eta pentsatu izan dugu, behintzat Nafarroa orainen, pentsatu izan genuen beharrezkoa zela eta derrigorrezkoa zela ere guri zegokiguna egitea eta beraren aldeko botoa eskatzea publikoki, beti ere aurrekoan 408 boto faltata, oraingoan ezin zirelako berriro ere falta, are gehiago ikusita berak lortutako eskainoa edo zerlekua PSOEri kentzen zaiola. Eta guk bi helburu defendatzen genituen azken finean, ez bakarrik eskuina eta muturreko eskuina geldiaraztea, baizik eta baita erregimenaren makulu den PSOE ahultzea ere. Eta hori lortu dugu Nafarroan, eta Nafarroatik lortu dugu galdu dituen 3 eserleku horietatik, PSOEk galdutako 3 eserleku horietatik bat, behintzat Nafarroako izatea. Nik nola nahi ere ez dut uste hautagaiak berak kasu honetan eta une honetan eragin erabaki horra izan zezakeenik. Uste dut Bilduk Bildu izateagatik lortuko zuela momentu honetan diputatua Madrilera Nafarroa Garaitik. Hala ere, egia da belpozuetaren inguruan sortzen den kontestua eta imaginarioak zentzu honean eraginen zuela, ziurraski simpatia pertsonalagatik eta errekonozimenduagatik, aitortzagatik ere, igual botu batzuk ere lortu ditu, ezta? Pertsona maitagarria dela uste dut nik eta uste dut jende honitzek ala pentsatzen dula. Ohartzen baldin bagara, ezker abertzaleari antzeko gauza gertatu zaio Bertze herrialdetan ere bai, Nafarroa garaian behar bada bereziki pixka bat sakontxeago eta tendentzia gainera osorokortua herri ia guztietan, baina independentismoak oroar estatu mailan gorakada izan du, egoera jakin honetan jendeak erantzun duelako, ezta? Naiz eta Madrileko hauteskundeak izan edo hain zuzen ere horregatik, baina momentu honetan independentismoak indarra erakutsi behartzun da jendeak horrela ulertu du eta hori nabarmendu da. Nik uste dut oso adierazgarria dela eskuina, ia eskuin guztia batuta, Vox gehituta ere, ez dela iristen Nafarroako Foru Parlamentura lortu zituen portzentaietara, ez? 128 lortu zuen Foru Parlamentuan, eta une honetan zut 32ra jeisten dela, edo pixka gehiago, esan nahi dute hortxe dabil, baina ez du garai bateko 140tik gorako portzentaje horiek, nik uste dut epe luzerako edo berbada betirako ahaztu behar ditula eskuin horrek. Eta uste dut beraientzat 1.000 botutik bera gelditzea oso gogorra izan behar duena, nahiz eta adierazten ez duen. Alderdi sozialistak nola edo hala eusten dio nahiz eta galtzen duen diputatua, eta askotan gauzak aztertzerakoan esatu duzuean. Nondik ez, non dago base sozial hori eusten diona, kasu batean zein bestean alderdi sozialistaren hauteslegoari dagokionez.
oso zaila egiten zait esplikatzea gaitasun hori alderdi sozialistarena, baina bueno, kasu honetan egia erran, boto eraginkorre pelenetarikoa izan ziteken eskuinari aitzin egiteko edo horrela interpreta zezaken hainbat jendek. Gero Podemosen aldetik nik uste dut Nafarroa garaian behintzat oso adierazgarri izan dela laugarren postura jaitsi izana, EH Bildu aurretik jartzea, eta hori simbolikoki oso importante izanen da etorkizunera begira. Gaur egun ezkerreko alternatiba garbiena eta eraginkorrena agertzen da EH Bildu, eta alde horretatik erakargarritasuna galduko du Podemosek hainbat jendearendako uste dut. Datu hori azpimarragarria delakoan nago. Eta gainontzeko geroa bairi dagokionez, espero zitekena gertatu da. Nik uste beraiek ere horrela espero zuten, ez da ezer berezia, ez dut uste azpimarratzeko gauza handiri dagoenik, baina hor adierazten dena da pertsona baten inguruan eraikitzen denean bereziki ekimen politiko bat, Uxue Barkosen inguruan esan nahi dut, ondorioak hauek izaten direla zoritxarrez hein handi batean alderdi horrentzat, baina orokorrean ere bai, nik uste. Eta azkenik Voxi dagokionez, nik uste dut ez dagoela gauza handirik azpimarratzeko, baizik eta Nafarroa garaian, Gipuzkoan, Araban, Bizkaian, Katalunia aldean bezala, beste lurralde batean gaudela Espainiarekiko, eta horretan nabarmentzen da bereziki. Eta bereziki nabarmentzen da non lortu duen portzentajerik altuena, eta da Guardia Zibilaren kuartelik handiena dagoen tokiaren ondoko eskolan. Hortxe lortu du Voxek botu gehien, 25%ra ia iritsiz, Guardia Zibilen botuak. Ikusi dugu nola, espero genuen moduan, eskuin aldetik egindako batasunak onura eman dien Navarra sumakoei. Hortik ere ikasi barko genuke, ezker aldetik, eta ezkertiar eta aurrerakoi alderdiek ikasi barko lukete batasuna beharrezkoa dela salbuespen egoeraetan are gehiago. Eta kezkagarria da ordea Navarra sumak ateratako botoetatik aparte, nola Voxek ia 20.000 boto, okerrez baldin banago, ia 20.000 boto izan dituen. Bestei gehituta, ia 100.000, beraz, kezkatzeko modukoa da, zenbateraino Nafarroan jada, Navarra sumak ordezkatzen dituen muturreko eskuinaren balioak, baita Voxen ere ordezkatutak daudenak, halako indarra izatea. Zordun, hori alde batetik, bestetik, ikusi dugu nola geroa behera egin duen, eta gainera asko, baita Podemos ere bera egin du, eta nik uste dut nire interpretazioa bederen bada biek PSOEren gobernuan sartu edo sartzaren ondorioz eta PSOEren politika zuritzearen ondorioa dela, eta Nafarroan Nafarroako biztanleok zigortu egin dugula besteak beste nola hainbat gauzen aurrean edo bideragabekerien aurrean, besteak beste Euskararen dekretuaren aurrean helegiterik jarri ez izana, edo Justiziako Kontseilariak Podemosekoa deus esan ez izana Kataluniari begira, edo Altsasuko epaia atera zen egun hartan, bere isiltasuna konplize bilakatzen duen, eta Justiziako bozeramai izan deneinean, behintzat bere kargoa erabili beharko luke egoera hau guztia salatzeko, eta ez da egiten ari. Zergatik, eserleku baten truke badirudi haien isiltasuna erosi dutela, eta jendea hortaz jabetu egiten da eta zigortu egin du. Esan beharra dago, Katalunia eta Euskal Herriari esker ez dugula orain trifatxitorik gobernuan, hauek izan direla, lurralde hauek izan gara trifatxitoa ekiditu dugunok, azken finean bi bloke horiek oso parekaturik daudelako, eta egia da Podemos bere egunean jaio egin zela erregimenaren kontra egiteko, egungo konstituzioa irauli eta buelta emateko eta prozesu konstituziogileak defendatuz, eta ikusi dugu nola hortarako aukera ematen ari zenean Kataluniako herrian autodeterminazio eskubidea defendatuz, hemen beste aldera begira jarri diren jabetu gabe, edo okerrago izango litzateke jabetuta eta
oportunisten moduan jokatuz, jabetu gabe, nola errepublika defendatu nahiko balute egoera berdin-berdinean egongo lirateken, edo baita pentsionisten, feministen eta hainbat eskubide sozial defendatzen duten aldarrikapen horiek oinarrizko eskubidetzat kontutan hartzeko edo aintzat hartzeko konstituzioan konstituzio aldatzeko bideak ere ezinezkoak direla. Orduan, horren aurrean men egin izana eta alternatiba izan beharrean nahiago izana PSOEren makulu izatea, ordaindu dute eta ondorioz egin beharko genukena da orduko aldarrikapen horiek guztiak berriro berreskuratu eta prozesu konstituziogileak berriro mahai gainean defendatu eta jarri. 35 Podemosek eta 36 guzti horiek kupetik PNV-ra benegati pasatuta, ezta. Bai, adierazgarria da lehen esan dudan hildo beretik, eta da hauteskunde hauetan eta ardatz identitarioa horren argiki ezarrita zegoelarik, Voxen etorrerarekin eta hola, nik normaltzat jotzen dut jende guzti hori aktibatu izana. Nola nahi ere, egoera elektoralaz gain egoera politiko oso berezi batean gaude, ez? Eta Katalunian desobedientzia zibilez bortitzari eusteko gaitasuna erakutsiko duten heinean, gauzak krisi sakonago bateruntz joan daitezke, horrek ez du erran nahi txarrera joan daitezke, baizik eta politikoki behar bada, korapiloa zentzu jakin batean askatzearen hildotik abiatu daitezkela. Eta hori da PSOE kudeatu beharko duena Madrilen eta ia nola kudeatzen duen, ez? Nik uste dut orokorrean, Galizian, Katalunian, Euskal Herrian, berezik Katalunian eta Euskal Herrian, fasismoari aitzin egiteko nahia, gogoa, desioa, tradizioa oso sakondua dagoela, eta gauza bat guztien gainetik Espainiari dagokionez, eta da Espainiar gizartearen gehiengoak oraindik ere oso barrenatuta eta errotuta daukala nazionalkatolizismoa. Izan ditzake adierazpide desberdinak denboran zehar, izan dezake PSOEn, izan dezake PPen, izan dezake Voxen, baina Podemosetik Voxera botuak pasatzen direnean erran nahi du nazionalkatolizismo horren imaginarioa ere oso barrenatuta dagoela, baita ere bere burua garai batean, momentu jakin batean oso ezkerrekotzat jotzen duen jendearen artean. Eta hori oso kezkagarria da, Espainiaren baitan nolabaiteko aldaketa politiko eta soziala eragiteko gogoa daukatenek inolako aukerarik ez daukatela uste dut, ezpaldin bada errepublikak sortuz lehen estatu edo monarkia erresuma bat zen horretan. Lehenik eta behin, esan beharra dago, erregimenaren krisia hor dagoela. Hau da, hauteskundeak ez dira behin eta berriro errepikatu blokeen arteko edo alderdien arteko adostasunik ez zeudelako, baizik eta krisi instituzional, lurraldearen krisia ekonomikoa eta demokratikoa azken finean dagoelako. Konstituzio honek ez duela dauden arazoiek konpontzeko balio, eta horren aurrean bestelako aliantzak eman beharko dira bai autodeterminazio eskubidea defendatzen dutenen aldetik, nola subiranistak edo herriaren boterea eta erabakitzeko eskubidea esparru guztietan defendatzen dugunon artean. Bel Pozuetak hori osongi ordezka dezakeela, bere egunean gainera esan nion, apirilean, berari pertsonalki esan nion, fronte zabal bat defendatzen ari ginenean, esan nion gustatuko litzakela bera izatea fronte zabal horren ordezkari, etzen posible izan alderdien arteko adostasunik egon ez zirelako, baino beti ere hori defendatzen jarraituko dugu bai estatuari begira, prozesu konstituziogile horiek bidean edo bideratu alizateko, baino baita Nafarroan eta Nafarroako gobernuari begira eta Nafarroan behar ditugun bestelako politikak egiteko defendatzeko modu ezinbesteko modu bezala, ez? Bi gauza da, lehenik eta lehen ez dut aipatu, baina egia da Euskal Herria Bilduk talde parlamentario propioa osatu ahal izatea, kasu honetan gainera legeak agintzen dituen baldintza guztiak beteta, oso importantea da, horrek baliabideak ematen ditulako eta denbora ematen duelako. Baina horrezaz gainera, honen da PNV-ren taldea, Junts per Katen taldea, Esquerra Republikanaren taldea eta EH Bilduren taldea. 4 talde, estatu mailakoak ez direnak, baizik eta nazioetakoak,
eta besteak dira bost eta lau oso adierazgarria da hori. Beli dagokionez, nik uste dut ez dela erraza samurtasun hori horrelako kontestu batean balioan jartzea, ez da erraza. Normalean horre gailentzen direnak izaten dira bertzelako pertsonalitate gogorrak dituztenak, baina batek daki. Eta ez dut uste posible denik pertsonalitate hori daukan pertsona batek pertsonalitate aldatzea horregatik. Baina ez dut uste ez berari eta ez dakit, xarmangarritza jotzen dugunoi edo maitagarritza jotzen dugunoi komeni zaigunik hori gertatadin. Eta horren polarizatua dagoen parlamentu batean, ziurrenik memoria historikoa eztabaidagai nagusietako bat izango da. Baita, osatu berri den edo idatzi berri den gobernu aurrekordio horretan barnebiltzen den gobernua osatuko alitz, memoria historikoak arreta berezia izan beharko luke. Horregatik, eta gaur bertan aurkeztu duten liburua aitzaki hartuta, Sabino Kuadra, Amaia Kobatx, San Fermin 78 gogoan plataformako kideekin, eta baita liburua editatu duen Nos importe matar, liburua editatu duen Txalaparta argitaletxeko Jon Jimenezekin egon gara. Azken finean, 1978an gertatu zen Iruñan eraso bat izan zen, erasoa komentatu dugunean aurkezpenean. Nafarroan bai 1978an borroka zuzen bat zeukan frankismoarekin, haustura bat egoteko eta erregimen demokratiko bat sartzeko, eta hor gertatu zen 1978an eraso polizialarekin, azken finean nahi zutena zen Nafarroako pertsonak errepresaliatu eta borroka hori uztea, azken finean errepresioarekin, trantsizioa errepresioan izan zuen helburu, ez? Eta gaur egun ikus daitekena adibidez nola pasatu ziren trantsizioan potere judizialak, ez ziren haustura bat egon, baizik eta hainbat izen aldatu ziren, baina epaileak hor jarraitzen dute gaur egun, igual gaur egun ez, baina bai haien ideiak edo, orduan gaur ikus daiteke bai ezakit Frankoren gaiarekin, bai Kataluniako gaiarekin, bai Altsasuko gaiarekin edo emakumeen jasatzen ditugun erasoekin, ikusten dugu justizia ez dela justizia real bat, eta hori gertatu zen baita 1978an eta hor ez zen haustura bat egon frankismoarekin, orduan gaur egun horiek dira ondorioak. Ezin da esan, hau zuria eta hau beltza. Nik uste dut, garai hartako instituzio eta gauza importante batzuk mantentzen direla, dudarik gabe. Monarkia, polizia, ejertzitoa eta gero eta gehiago, nabarmenagoa da hori, gainera. Frankoren esumazioarekin, ez dakit zenbat izan ziren, koronela, generalak, almiranteak, kontraalmiranteak esaten, pertsona txalotzeko pertsona bat zela, Franko militar bezala, jakina. Hori, froga bat, besterik ez. Beste adibide batzuk orain okurritu zait, ezta. Martin Villa garai hartan esan zuen barne ministroa izan zena, lo nuestro serán errores, lo de ellos son crímenes. Eta antzeko zerbait gertatzen da beste esaldi horrekin, polizia emisoratik botatzena. Disparar con todas vuestras energías no se importe matar. Hemen Euskal Herrian, azken 40 urtetan, antzeko zerbait gertatu da torturekin. Eta esan dezakegu, barne ministro batek esan dezakela, torturar con todas vuestras energías, incluso no se importe matar. Zeren, lo nuestro serán errores, edo excepciones, eta besteena krimenak. Eta nik uste dut, neurri handi batean pelikula hori segitzen du funtzionatzen. Instituziotan eta, polizia esparru zabal horretan. Neurtzen badugu guk Altsasuko kasuan jarritako penak bataz bestekoa izan da uste dut 6,4 urtekoa. Eta kontaketa berbera eta kalkulo berbera egiten badugu, bere urtean
emandako kolpe estatuarekin, Tejerok eta Mirandes Botxek eginak eta hola, jarritako kartzel zigorrak bataz bestekoa Altsasukoa bezalakoa. 6,4. Orduan, parekatzen dira, kolpe de estadu gogor eta basati bat Altsasuko kontuarekin. Orduan, esaten duzu, impunitate osori mantentzen da. Eta, lo de Altsasua, son crímenes, lo nuestro son excepciones. Liburuak nik uste 3 ardatz edo finkatzen dituela, nolabait San Ferminetan, 1998an San Ferminetan gertatutakoarekin. Lehenengo ardatza izango litzateke egiarena. Zer gertatu zen 1998an San Ferminen horietan, zer gertatu zen aurretik eta zer gertatu zen ondoren. Hor nolabait utxune bat zegoen gaur arte, falta zen halako material bat gizarteratzeko kasua. Guztia hemendik eta handik zegoen eta sakabanatuta eta nolabait liburuak egiten duena da egi hori egi borobil bihurtu eta liburu forman eman. Bestetik nik uste dut bigarren partea eta importantea dena ere da justizia. Eta justizia kasu honetan liburuak egia kontatzen bilatzen du justizia eta liburuak ere badu nolabait helburu finantziario bat edo ekonomiko bat, ez? Liburu honen egile eskubide guztiak joango dira Rodolfo Martin Villa, orduan barne ministroa edo zenaren aurkako kereila pagatzeko. Martin Villa nik uste gainera pertsonai borobila da, estatuaren personifikazioa da. Publikoki jokatu zuen paperagatik, gero beste paper batzuengatik, liburuan oso ondo kontatzen da zin izan den bere bilakaera, politikoa eta enpresariala, estatuaren personifikazioa da. Eta hirugarrenik nik uste reparazioa. 1998an San Ferminetan gertatutakoa trauma bat da, eta trauma guztiek behar dute konponbide bat, sanazio bat, sanazio lan bat, ez? Goitik bera ireitzen bazaituzte, eta lau tirita jartzen badizkizute, ez duzu sekulan arazoa konpontzen, minak hor jarraituko du, ondo konpondu ez. Eta bihar eta etzi eta sarrerak agortzear badaude ere, Gaiarre antzokian euskarazko antzerki zikloa den antzerki aroaren barruan, zaldi urdina ekarriko dute Nafarroara, Iruñera. Horregatik, Oier Zunigarekin, Oier antzezlearekin egon gara. Obrako protagonistetako bat da, eta artista polifazetikoa bada ere, aktore lanetan badaramaia bide luze bat, eta obraren nondik norakoak aztertu dizkigu. Bueno, lehen puntuan niri dagokidanea. Zaldi urdinan gauza zoragarri asko ekartzen dizkit, edo ekarri dizkit orain arte, nahiz eta bide luzea dugun oraindik. Eta bai, plazer bada olako euskal sorkuntza batean parte hartzean, nire ekarpena egitea, taldean guzti hori gauzatzea. Oso esperientzia interesgarria eta oso beharrezkoa ere bai, ez? Bai niretzat, bai Euskal Herriarentzat eta bai Euskal Herriko sorkuntzarentzat. Gaiari helduta oso konplexua da eta Zaldi urdinak erreferentzia egiten dio 80ko hamarkadan Euskal Herrian heroinarekin gertatu zen horrek utzi dituen itzal eta mamuei, minei, ez? Eta nola gainera min horiek ez diren modu sano batean aitortu eta plazaratu, ez? Familia giroan edo familiaen barneko harreman horretan geratu dira min horiek eta honen bestez, Zaldi urdina antzezlanen ikusten dugun bezala, gaur egun horrek arrasto bat utzi du, ondorio bat utzi du. Oso
oso iluna da, egia da, guk, edo, bueno, badu parte ilun bat, guk proposatutako kontakizun honek, eta alde bat da, ez? Drogak bere horretan aldagai asko ditu, prisma asko ditu, eta ezin dira denak antzezlan batean taularatu. Eta, bueno, kezka hori ere izan dugu, ez? Sorkuntza prozesuan. Eta, bueno, autuak egin behar dira eta erabaki dugu hori kontatzea. Honekin lotuta bai aipatzekoa da, ez nik uste dut zaldi urdinak bereziki taularatzen duela garai bateko minak gaur egun ze itzal utzi duen, baina taularatzen du ere gizakiaren galdera existentzial oso potente bat, ez? Eta da noraino garen askeak, noraino aske bizitzeko zer ordainagiri edo zein peaje ordaindu behar dugun, ez? Eta guzti horrek zerk laguntzen digu aske izaten, ez? Eta horretarako askotan errekurritzen dugu drogen kontsumoari. Eta, bueno, iaia dakigunetik edo behintzat bai jendarte klasikoetatik ona etengabeko erabilpena eman da, ez? Drogena, eta horrek agerian uzten du gizakiak duen behar bat alde egiteko, izarrak begiratzeko, eta inguratzen duen errealitate tangible edo ukitzaile hori horretatik eskapo egiteko, ez? Eta, bueno, uste dut horrek oso energia potentea duela eta taulan hori transmititzen saiatzen garela, ez? Kontakizun batekin, pertsonaien historia batekin, eta familia bat bereziki zeharkatzen duen kontakizun horrekin. Esango genuke, laborategi mailan egin diren ikerketarik interesgarrienak hemen egin dirala. Orain, poliki-poliki sartuko gara. Esadez, nerekin. Etorri hemendik, poliki-poliki, ikusten duzuen bezala, ebakuntza gela da hau, hemen ari dira gure adiskideak. Nor etorri da! Segida izan daiteke, nik uste dut, ez? Segida zergatik azkenean Euskal Herriaz mintzo gara, eta Euskal Herriak dituen kezkaz mintzo gara, ez? Zergatik Euskal Herrian eta euskaraz egiten den antzerkia delako, eta interes handikoa zaigulako gutaz hitz egitea. Eta gu horretan badaude hainbat gauza gure izatea eta gure norabidea markatu dutenak, ez? Bat izan da deituriko gerra zibila eta frankismoa, beste bat izan da, kasu honetan, 80ko hamarkadan drogek izan zuten zabalpena Euskal Herrian, inondik inora kasualitate hutsa izan etzena, ez? Eta ematen duenez eta hainbat ebidentzia daude arrazoi ezberdinek bultzatua izan zen, eta horrek utzi du arrasto bat, ez? Eta horrek egiten gaitugu, egite komunitate bezala, identitate bezala, gure nortasun horretan badu arrastoa, eta beraz horrek kezkatzen gaitu. Ulertu nahi garelako, eta ulertu nahi horretan bilatzen ditugulako ere zer aurkitu, zer xerkatu, zer bilatu ez horretan. Jon! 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 Ez natu, Jon! Ikusi du kaingeru! Non dago bide zene? Kaingeru, agua barrena! Non dago aingeru! Eta Madrileko kontzertua eta gero, eta estatuan azkeneko kontzertua eman eta gero, Euskal Herriari agur eta munduari agur esango dio Berri Txarrak taldeak, behintzat aldi baterako, eta azken kontzertuak Navarrarenan izango dira jakina den bezala. Gogoratu beharra dago duela urtebete eskas, atera zirela sarrerak, azken kontzertuetarako sarrerak online salgai, eta une gutxi batzuetan, momentu gutxi batzuetan agortu zirela, eta horregatik aldaketa tekniko batzuk egin dituzte, hainbat sarrera fisiko kalera atera ahal izateko. Gaurkoan zoramena nagusi izan da Navarra Arenako txarteldegian
eta bertan egon gara. Nafarroa garaiko Nora begira zaude eta orain bai ez, orain ja egun hon. Egunon, bai. Itxoiteak pena merezi izan du. Bentsa bai. Nola izan du zaite? Atzotik. Bai, lau sarrera, ja eskuan, azken egunerako. Ya está. Helburua lortuta. Bai. Venga, songi pasa. Eskerrik asko. Aio. Gara mugitu hemen txarteldegitik, jendea etengabe pasatzen ari da. Espero zenuen horren besteko sarrera ikustea. Ba, ez nekien etorri ala ez, baina atzo itxegin nuen lagun batekin, eta hori, eta bera etorri da zazpitan, ikusi dugu ez zegoela jende askorik, pentsatu dugu euskiko genituen sarrera, eta zuentzako dira sarrera. Bai. Bai, nire laguna, bere arrebantzat, eta bere neskarentzat. Orduan gozatuko duzu, larun batean edo ostiralean? Larun batean. Bai. Betiani jarraitu izan duzu berritxara? Bai, betiani. Bueno, bigarren diskotik. Eta sorpresarik espero duzu, daukazu kinielaren bat egin aburuan zabaitu gode? Ez que, ez nuen pentsatzen etortzerik izan. Ez genuen lortu sarrerarik ordenagailutik, eta gara gehiago. Ba, zorionak. Vale, es que me pasa yo. Monday bera, Tuesday ergela, Wednesday epela, Thursday obea, Friday? Friday itzela! Itzela da Friday! Horregatik Euskaltelen egunero izango da Black Friday azaroaren 30 arte. Aprobetxatu aukera hau eta zatoz Euskaltelera. 200 mega, mugikorra 20 giga eta dei mugagabeekin eta Aisia telebista Android laukarekin dena hilean 14,9 euro ordainduta 6 hilabetez. Kontratatu dendetan 17 edo euskaltel.eusen. Gabon guztioi eta ongi etorri gurean gaur gakoak saiora. Biriatuko muga izan da gaur Euskal Herrian albiste iturri nagusia, bertan Kataluniako tsunami demokratikek antolatuta autohilera luzeak izan baitira. Barraskilo operazioa deitu diotena egin dute hasiera batean, hainbat auto bertara gerturatzeko deia egin dute, inguruan muga zeharkatu eta bueltan ilara luzeak esan bezala sortzeko asmoarekin azkenean, baina ezin izan da erabat modu horretan gauzatu, asmoa zegoen moduan gauzatu, baina mugan ilara luzeak eragin ditu ekintza honek. Bertan da gainera uneotan Ekine Atorrazagasti lankidea.
Gabon deizuela Biriatuko muga igarobide honetatik, gaur arratsaldean ehunka eta ehunka izan dira Tsunami Demokratik delako mugimenduak egindako deialdiari erantzunez, barraskilo operazioa edota Tsunami Demokratikoa delako mobilizazioan parte hartuz. Gaur arratsaldeko argazkia muga igarobide honetan, garraioa eta jardun ekonomikoari nolabaiteko eragin masa bat egitea osatzea zen, eta argazkia oso bestelakoa izan da, deialdiak arrakasta izan baitu, baina errepide kontrol eta desbideraketak indarrean jarri dituzte segurtasun indarrek, bi aldeetako segurtasun indarrek esan barra dugu, izan ere ez dugu ahaztu behar Gipuzkoa eta Lapurdiko trafiko zuzendaritzek egindako prozedurak izan direla hauek. Zentzu horretan, gaur arratsaldean mobilizazio beraz arrakastatsua bai, baina argazkia berezia izan da, izan ere bertan parte hartu duten ehunka eta ehunka herritarrek errepidean pasa dutelako arratsaldea, eta autoilara luzeak eraginen besteak beste. Zentzu horretan, aipatu gaur kazetari andana elkartu garela, Biriatuko muga igarobide honetan, ez da aztekoa, Espainia eta Frantzia arteko muga igarobide garrantzitsuenetarikoa dela Laiunkerarekin batera, hori ez dugu ahaztu behar, Katalunia eta Euskal Herria zeharkatzen dituzela hain zuzen ere. Eta zentzu horretan, momentu honetan, esan behar dugu, atzean azkenik heldu dela, eta gaur arratsaldean denbora luze bi ordu luzez errepidean elkartuta egondu diren herritar horiek, ehunka eta ehunka herritar esan da bezala, sare sozialetatik egindako deialdi horri erantzunez, ordu gutxitan deialdi horri erantzunez, Euskal Herriko 11 tokitatik etorri direla autoak, ibilgailuak, eta han atzegaldean ikus dezakegu desbideraketa hori gertatu dela, baina pitinka bertan larrialdi argitxo horiek jarrita gaur arratsaldean barraskilo operazio hori gauzatu dela, eta gaur goizean Jaurlaritzako ordezkariek esandako ekonomia edo jardun ekonomiko horren askatasunerako errespetu hori ez dakigu gauzatu den, ikusi dugu trafiko astuna bideratzea izan dela, helburua gaurko segurtasun neurri edo desbideraketa hauen helburua, beraz urratu dena, akaso gaur herritar asko eta askok errepidea zeharkatzeko zuten eskubidea. Eta esan dezakegu, Gipuzko eta Lapurdi arteko muga igarobide hau erabat baldintzatu duela, gaur ezarritako segurtasun edo polizia lokarri honek. Helburua agerikoa, trafiko astonari bide ematea, Europako garraio bideetako ibide garrantzitsuenetarikoa delako Biriatuko muga hau, eta ekidin nahi izan dutena Tsunami Demokratiken deialdiari erantzuna. Erantzun hori edonola ere gertatu da, Irun eta Oiartzungo ordainlekuetan 15 kilometroko autoilarak egon direlako, ikusten duzue, mugara gerturatu direla, ehunka eta ehunka herritar euren ibilgailuetan, eta bitarte horretan, Katalunian ere, bertan A7 autobidea ere ixtea lortu dute, beraz egunotan, ukaezina da, muga igarobideetan, Espainia eta Frantzian arteko muga garrantzitsu horietan, hain zuzen ere, Katalunia eta Euskal Herria bitan erditzen dituzten muga horietan, nabarmena izan dela eragin hori, eta mobilizazioa behintzat egondu dela. Horixe beraz, Biriatutik gaur gauean kontatu diezazuk eguna, eta bertan esandakoa, kazetariak ugari, poliziak ere bai, eta sare sozialetan ikusi ahal izan dugun bezalaxe, 11 telebistan nola ez, eskerrak gainera emandik, gaur izandako ikuslego kopuru handi horri, eskertzen dugu Euskal Hedabideok geure ahalegin horretan babes hori jasotzea, eta herritarrak geurekin batera izatea, gaur arratsalde honetan bertan, euren dispositiboetatik, asko eta asko izan baitira, errepidetik bertatik jarraitu dutenak, gaur arratsaldean gertatzen ari zen guzti hori, 11 telebistaren bidez. Arratsaldeko 6etan Behobiako muga ixtera deitu du Tsunami Demokratikoak. 500 gora auto atera dira Gipuzkoatik, baina baita Bizkaiatik, Arabatik eta Nafarroatik ere. Tsunami Demokratikek berak sare sozialetan adierazi du alde batetik Euskal Herrian autoilarak 15 kilometrotarainokoak izan direla. Bestetik, Espainiako estatuaren eta Europaren arteko bi igarobide nagusiak, alegia Biriatuko muga eta Jonkerakoa, Kataluniakoa, azken hau moztuta daudela euren esanetan eta hitzez hitz eskubide eta askatasunen arazoa Europar Batasunak duelako.
Ipar Kataluniak Frantziar estatuarekin duen mugan, Pertusen kontzentratuta zeuden milaka lagun atzotik, AP7 autobidea mosteko deia luzatu baitzuen Tsunami Demokratik mugimenduak. Goizeko lehenengo ordutan manifestariak desalojatzen hasi da Frantziako polizia. Gaz negar eragilea erabili eta ekintzaileak kolpatu dituzte, 125 pertsonatik gora hartatuak izan dira. Gainera, 18 lagun atxilotu ditu Frantziako poliziak, ordu honetan pertsona bakarra jarraitzen du atxilotuta. Espainiar estatuko mugan ere eskuadra mosoak eta guardia zibilak elkarlanean aritu dira manifestariak dispersatzeko. Lagun bat atxilotu dute mosoek. Goizean zehar, mosketa puntua aldatu du Tsunami Demokratikoak hegoalderantz, Jonkerara hain zuzen. Guztira, 31 orduko blokeoa lortu dute eta hainbat kamioi pilatuta gelditu dira kolapsoaren ondorioz. Deialdiaren helburu nagusia blokeoa 3 egunez luzatzea da eta horregaitik AP7 berriro ere mostera deitu dute. Oraingo honetan Gironan arratsaldeko manifestazioaren ondoren. 2 noranzkoetan dago mostuta AP7, kotxeak harrapaturik daude eta kontzertuak antolatzen ari dira autobide erdian. Guardia zibilak eman du jada dispersatzeko abisua. Eta Behobiakoa atzean utzita egungo albistea Madrildik iritsi zaigu gaurkoan. 48 ordu baino gutxiago behar izan dituzte, oraingo honetan behintzat, koalizio gobernua osatzeko PSOE eta Unidas Podemosek gaur arratsaldean sinatu dute akordio hori, esan bezala Pedro Sánchez eta Pablo Iglesiasek. Pedro Sánchez eta Pablo Iglesiasek gobernu akordioa izenpetu dute diputatuen kongresuan Espainiako egoera politikoa desblokeatzeko asmoz. Koalizio gobernu aurreragoiaren osaketa adostu dute PSOEk eta Unidas Podemosek gaur goizean. Iglesiasek azpimarratu duenez, estatuak duen lurralde krisiari aurre egingo dion eta justizia sozialean sakonduko duen gobernua izango da akordio honetatik eratorritakoa. Apirileko hauteskundeen ostean PSOEk nahi ez zituen baldintzak onartu ditu oraingoan eta betorik gabeko koalizio gobernua izango da. Beraz, gauzak horrela, Pablo Iglesias presidente ordea izan daiteke. Hala ere, gobernuaren osaketa presidente berria aukeratu ostean egingo dutela azaldu dute bi buruzagiek. Horrez gain, Kataluniari buruzko xehetasunik ez du ematen akordioak, baina normalizazioa bultzatuko duela aipatzen du. Argitu dute bestetik gainerako indar politikoen babesa bilatuko dutela, investidura saiorako zein legealdi osorako. Horrek emango baitio herrialdeari behar duen egonkortasuna. Babes horiei dagokienez, Pablo Iglesiasek Gabriel Rufiani deitu dio ERSek zer egingo duen jakiteko. Izan ere, gutxienez subiranisten abstentzioa behar dute aurrera jarraitzeko. ERC, Bildu eta BNG adostutako bozka bateratua egingo dutela antzeman daiteke. Bestalde, EAJ aldeko botoa emateko prest agertu da albistea jasota minutu gutxira. Horiei batuko zaizkio aditu guztien arabera Kantabriako, Kanaria, Uharteetako eta Teruelgo alderdi regionalisten parlamentariak baita Mas Paiseko 3 ere. Horiek horrela, ezinbestean beharko du Sánchezek indar subiranisten abstentzioa bigarren itzulian presidente izateko. Izan ere, Ciudadanos alderdiko 10 ez dira nahiko izango. Gobernu horren kontra bozkatuko dutela agertu dute dagoeneko PP, Navarra Suma eta Vox alderdiek. PSOE eta Unidas Podemosen gobernu akordioak erreakzio ugari eragin ditu. Euskal Herrian EAJtik akordioa berandu datorrela salatu du Aitor Estebanek eta ez du argitu gainera oraindik behintzat alde ala kontra egingo duten jeltzaleek. Eurek galdu da bezia 1,5 milioi boto, Senaduan gehiengoa galdu indau alderdi sozialistak eta Vox agertu inda indarrez. Hori guztia gertatu behar izan da, honezkero eginda beharko sana egin daiten. Lerro orokor batzuk dira, ikusi egin behar da zelan bilakatzen dan, urrengo egunetan, urrengo asteetan, geugaz be hitz egin beharko dabe, eta zertan datzan, zertan gauzatzen dan guztia, zelan bilakatzen dan ikusi beharko.
Sánchez presidente izateko giltza eduki dezaketen indar soberanistek ez dute adierazpenik egin. Eskerra Republikanako Marta Bilautak baino ez du hitz egin. Kasu honetan gainera, Kataluniako parlamentean, kazetarien galderei erantzunaz adierazi du negoziazioa abiatzeko exigituko diotela, Sánchezi ezezko botua ez den beste ezer lortu nahi badu. Euskal Herri mailen nahiko poliki, Espainian mailen ez da inongi. Baina, bueno, ni Euskal Herria interesatzen zait, hemen nahiko txukun. Kopuru denatara jota bere indute bototan, dena elkartuta ere, lehengo aldetikan. Gehia da, Ribera galdu ditunak, beste gartu ditula, eta hor gehatu dela, bos atera dela, baina, bueno, hortze honori lehen ere, eta baina ere hor zeitzen du. Oso gaizki, guretzako oso gaizki. Espero altzan hori? Ez. Batzuk bai, nire zenarra bai, esaten zuen, ikusiko zu nola azkenian izurratuko gaitu. Ba, hori izan da, niretzako. Normala, egia esan, gertatuen gauza guztiarekin, situazio oso harrigarria izan da denontzat, eta estrema eskubiak egin duen gorakadarekin eta izan dituen deklarazio eta akzio guztiekin, nik uste Euskal Herriko eta Kataluniako jendeak konturatu da situazioa oso larria dela eta hemengo eta hango partidoak indar gehiago behar dutela, defendatzeko. Pentsatzen dut hori ez du iraungo gola urte askon, emakume zamazian gaurrero, seguroski ez zela beste hauteskunde hau izain, seguro. Emakumeak, gelditzen gehala, atzea gelditzen gehala, konik uste. Pentsatzen dut, gelditzen gala, pixka bat... Hori. Populazioaren erdia emakumeak dira, así que nik uste partidoek impulsatu beharko luketela emakumeen garrantzia beraien partidoetan. Aurreokotan apirilakoan hain boto gutxingatik etzen atea eta oangoan, pentsatzen nuen baietz. Emakumea eta gainea nola asko atera dan prentsan, Altsasuko bere semea espetxeratu eta Altsasuko haian bueltan nola izan duela goiartzuna, horrek ere erain gotzun zeo zerbait. Nik uste orain arte ibiligen bezala segituko dutela, dialogoarekin eta motelago goaz, baina pausoak egiten ari dira gutxi gora bera, eta orduan motelago, baina gure bidean. Problema da, oso zakarrak dabiltzala. Hola ez dugu ezere jakingo, zeneka ateratzen duen ondo, zatekan izan zen, ikiarria, zek Barcelona egin due, lurratu egin due. Euskal Herrian kristonen bidia, nahi nuke hain eskutan hain bezala bagamuden, baina EAJak esaten duna, ez menda momentua, ez da ginoiz iritsiko den, guk beste jubilazio iritsi zaio eta urte pila bat gai berakin gaude, momentu iristen ez da. Negatikan presten egoken, seituena Katalunian bezala jartzeko. Eba Blanco EAko idazkari nagusiaren izendapena baliorik gabe utzi du Gasteizko epaitegiak. Kautelazko neurri gisa hartu da erabakia gaiaren funtsa erabaki artean. Eusko Alkartasuneko idazkari nagusia izateko izendapena behin-behinean baliorik gabe utzi du epaileak. Izan ere, alderdiko erroldara sarbiderik izan ez dutela salatzeko alderdiko sektore kritikoak auzitara jo zuen. Hauteskunde primarioetan desabantailan egon direla argudiatuz. Joan den astean egin zuten auzi saioa eta epaileak onartu du Blancoren izendapena etetea. Behintzat Mayorga Ramirez sektore kritikoko hautagaiaren parte hartze politikorako eskubidea urratu den edo ez ebatzi arte. Auzia erroldaren sarbideari buruzkoa izateaz gain primarioen emaitzari eragiten dio. Hau da, Eba Blanco EAko idazkari nagusi izendatu izanari. Joan den asteko saioan Blancoren izendapena behin-behinean etetaren aurka agertu zen fiskala. Hildo kritikoak eskatu zuen Blancoren izendapena bertan behera uzteko auziaren mamiari buruzko erabaki bat hartu arte. Y demos la voz a la afiliación. Sektore kritikoko iturriek zabaldu dutenez, Ramirez pozik agertu da epaileak kautela hartutako neurriarekin. Ebazpena eskuan Ramirezek berretsi egin du azken egunetan eginiko proposamena. Hauteskunde primarioen prozesua berriro zabaltzea azaroaren 24 bozketa egin dezaten. Bestalde, EAko zuzendaritzak jakinarazi du helegite bat aurkeztuko duela erabakiaren aurka eta alderdiko organoak eta afiliatuen eskubideak babestuko dituela.
Halaber adierazi du lau afiliatu galarazi dutela idazkaritza nagusi bat izendatzeko aukera. Kataluniarekiko elkartasun edo, kasu honetan, elkarlan ekimen batekin ekin diogu albistegiari, eta Kataluniako egoerari buruz zizketan jarraitu behar dugu, izan ere Europarlamentuak Uriol Junqueras, eurodiputatu gisa, onartu egin beharko lukeela adierazi du gaur, Europar Batasuneko Justizia Auzitegiko abokatu nagusiak. Honen arabera, Junquerasek immunitatea izan beharko luke, baina ez erabaki hau hartu den unetik, baizik joan den uztailaz geroztik. Ikusteke dago honek ze eragin izango duen, benetan europarlamentariak hartzeko aukera emango dion ala ez, Eskerra Republikanako buruari. Izan ere, oraindik ezin izan du Europako Parlamentuko kide bezala bere burua erregistratu. Estatu Espainiarreko legeen arabera, Madrila junta elektoralera joan behar dutelako hautagaiek parlamentu akta jasotzera. Esan bezala, orain Europar Batasuneko Justizia Auzitegiko abokatuak adierazi du, Europar Parlamentuak aukera eman behar diola baino gehiago, utzi egin behar diola parlamentari kargu hori hartzen eta ondorioz immunitatea izango lukeela. Eta nazioartean jarraituz, gaiz aldatuta Atlantikoaren beste aldean Mexikora erbesteratu behar izan du Evo Morales Boliviako presidenteak armadak egindako estatu kolpearen ondoren. Ha decidido concederle asilo político al señor Evo Morales. Mexikok asilo politikoa eman dio Evo Moralesi eta hark onartu egin du. Mexikoko hegazkin ofizial batean eraman dute Boliviako presidente ohia. Horrela, Andrés Manuel López Obradorren eskaintza onartu du Evo Moralesek. Igandean eman zuen dimisioa eta gaur arte herrialdeko erdialdean ezkutatuta egon da. Mexikoko atzerri ministroak gaur goizaldean baieztatu du Morales hegazkinean zelaia da Mexikora modu seguruan bidaiatu zezan. Boliviako presidentoiak Twitter bidez iragarri du Mexikora bidean dela. Carlos Mesa oposizioko liderrari azken 21 egunetako protesten lider Luis Fernando Camatxori eta poliziari egotzi die Moralesek azken asteburuan emandako estatu kolpea. ¡Nadie se rinde! ¡Huevo carajo! Izan ere, Boliviako golpismoak batez ere sektore fasistenek boterea hartza daukate jomugan, horretan poliziaren matxinada eta indar armatuak kolpearekin lerrokatzeak erasoa atzera ezinezko bihurtu dute. Uneren batean hauteskundeak deituko direla dirudi, baina joko arauak eskuinak markatuko ditu eta ez dute ahalbidetuko inolaz ere Masek berriro irabaztea. Nazioartean López Obradorrena izan zen adierazpenik esanguratsuena, Mexikoko presidenteak Moralesen jarrera arduratsua goraipatu zuen. 1781ean kolonizatzaile espainiarrek zatikatua izan baino lehen Tupac Atariren hitzak gogorazi zituen Álvaro García Linerak bere kargu uzte diskurtsoan. Bueltatuko gara eta milioiak izango gara esanez. Esaldi berarekin adierazi dio elkartasuna Moralesi Venezuelako Nicolás Madurok. Besteak beste, Kubako presidente Miguel Díaz-Canelek eta Lula Brasilgo presidentoiak ere gaitzetsi egin dute estatu kolpea. Donald Trump Ameriketako estatu batuetako presidenteak berriz Venezuelako eta Nikaraguako gobernuei ohartarazi die haientzako seinale bat dela Bolivian gertatu dena. Zaldunbordan eraiki asmo duten merkatal zentruak kexu ugari eragin ditu inguruko bizilagunen artean. Zaldunborda geldituko kideekin izan gara, sortu duten plataformako kideekin izan gara gaurkoan proiektuaren nondik norakoen berri izateko. Zaldunbordako gelditu plataforma batez ere sortzen da Zaldunbordako makroauleta eragingo dituen kalteri aurre egiteko. Bai kalte ekonomikoak, bai kalte ingurumenan aldetikan, orduan hor ikusten dugu guk behar bat plataforma hori sortzeko. Plataforma berez soziala da eta barruan egongo ginateke merkatariak, ostalariak, talde ekologistak, sindikatuak ere badaude eta gero jende, herritarrak partikularrak. Azkenian hitz egiten dugu saltokiak izango lituzke gutxi gorabehera 30.000 metro karratu, hori saltokiak. Gero azalera osoa 80.000 metro karratutik gora dijoa. Dijoazte 100 saltoki baino gehiago. Adibidez, guk konparatiba egiteko esaten dugu hemen Hondarribin gutxi gorabehera daudela 155 saltoki. Orduan ikusteko pixka bat
nola diren neurriak. 1800 aparkaleku, eta gero ere gasolindegi hornidurak ere ere desente dijoaz. Alde batetik guk pentsatzen dugu, denda txikiak itxi egin beharko dituguela, hau egiten baldin badute, eta herriak geratuko dira bizitzari gabe. Gero bestalde ere, enpleguaren aldetikan, alkateak denbora guztia komentatzen du beraiek egiten dutela hau, aktibitate ekonomikoa aprobetxatzeko eta enpleguak sortzeko. Baina gu pentsatzen dugu, han sortuko diren lanpostu motak izango direla prekarioak, behin-behinekoak, eta era berean hemen ez bakarrik Hondarribin, baizik eta ingurune guztian egingo dira suntsitu lanpostu gehiago. Eta gero beste alde, ingurumenaren aldetikan irutzen zaigu hori ezin dela egin, Zaldunbordako gaina hor dago korredore ekologiko bat dago hegaztientzako. Pentsatzen dugu, dena prozedura guztia egin dela gardentasun gutxikin, gure ustez informazioa izkutatuz eta dena azkarregi. Udaran salatu ziren igertokik egindako lanak Zaldunbordan, lanak ilegalak zirela. Eta bitartean ematen zuen ez zuela inorrek kasu egiten eta orain dela aste bat edo aste pare bat dena ikertu ondoren esan dute egia dela. Orain arte egin dituzten lan batzuk ilegalak direla eta aukera ematen diote permiso horiek eskatzea eta izun bat ordaintzea. Baina, berez gauzak arraro xamar hasi dira egiten. Ostegunero egiten ditugu elkarteratzeak, San Pedro kalean 8:00. Gero, asteburutan, bai larunbata edo bai igandetan, mahai informatiboak. Orduan, mahai hauetan, sinadurak biltzeko aukera ona izaten da. Ere egiten ditugu plataforman bilera, gaur arratsaldean adibidez bat daukagu Irunen. Eta bilera hauetan, saiatzen da jendeari jakinaraztea nolakoa den proiektua, eta nahi baldin badute hori edo atxikimendua edo sinadura. Eta guk hasi dugu hemen Hondarribin batez ere hasi gara lan egiten, eta orain nahi deguna da pixka bat zabaldu. Zabaldu bai Irungo aldera, Oarso aldea, Donostia aldea, pixkanaka, jendeak proiektua ezagutzeko, bai gure plataformako proiektua eta bai Zaldunbordako makroauleta zertaz joan. Azkenean guk plataformatikan pentsatzen duguna da, hau ez dela arazo bat bakarrikan merkatariei kalte egingo diena edo esan dudana ingurumen aldetikan, ez pentsatzen dugu dela proiektu bat egingo dula kalte sozial bat. Hemen gaur karrikiri dendara, etorri gara, Eduardo Galeanoren emakumeak izeneko, edo mujeres izeneko liburuaren itzulpena aurkeztera. Eduardo Galeanok idatzitako azkeneko liburua da, 2015ean argitaratua, bera hil eta 2 aste eskasera. Eta liburuan biltzen dira, Galeanok bere bizitza osoan zehar emakumeari buruz idatzi dituen hainbat testu. Zergatik, liburuan nik esan bezala 2015ean argitaratu zen, argitaratu eta gutxira irakurri nuen, asko gustatu zitzaidan, esateko Eduardo Galeanori irakurri nion lehenbiziko liburua izan zen, hainbat artikuloa irakurrian izkien, baina hau izan zen irakurri nion lehenbiziko liburu osoa, eta esateko iruditu zitzaidan liburu egokia zela, gustagarria, euskaratzeko, eta hasi nintzen poliki, handik urte batera, 2017 urtean, hasi nintzen duela 2 urte, poliki atal batzuk euskaratzen, gustora, inolako argitaratzeko hasiera batean inolako asmori gabe, eta gero itzulpena aski aurreratu nuenean, Txalapartako lagunekin argitaletxarekin hitz egin nuen, interesatu zitzaien proiektua, eta aurrera. Liburuan, esan bezala, emakumeari buruz idatzitako artikuluen edo narrazioen antologia bada, ez? Orduan, narrazio individualak dira, baina neurri berean ere halako mosaiko bat osatzen dute, ez? Non emakumearen
emakumearen indarra eta adorea nabarmentzen den, ez? Eta 170 atal ditu, eta, bueno, mota askotako narrazioak aurkitzen dira hemen. Batzuk dira emakumeen biografia modukoak, biografia oso laburrak, orri betekoak edo bikoak. Beste batzuk zentratzen dira emakumeen edo emakume talde baten gertaera edo bizipen jakin batean. Eta azkenik beste testu batzuk ere lirikoagoak edo poetikoagoak dira, baina beti ere emakumearen figuraren oinarrian eratuak. Bueno, nik uste dut liburu atsegina dela. Eduardo Galeano nik uste jende guztiak ezagutuko dola bere estiloa, oso estilo zehatza eta garbia da, baina aldi berean ere oso badu ukitu poetiko bat, hola sugerentziaz betea. Kontakizun eta atal oso laburra dira, gehienak orri betekoak edo bi orrikoak, ipuin luze bat izan ezik, 10 bat orri hartzen dituena. Eta nik uste dut bertan, emakumearen inguruko kontakizun hauen bidez, aukera polita daukagula Galeanoren hizkera eta estiloa ezagutzeko, ez? Eta bere literatur lanetan behin eta berriz agertzen diren gaiak zeharka agertzen dira hemen, esate baterako, imperialismoaren eta kolonialismoaren salaketa, homosexualitatearen eta lesbianen bazterketa, Latinoamerikako kulturen ezagutza. Nik gauza asko ikasi ditut, egia esateko gauza asko ikasi ditut liburuari esker, eta alde hartatik nik uste jendeak gustora irakurri dezakela eta gauza asko ikasi baita ere. Nik adibidez arteari buruz, historiari buruzko aipamen asko daude, Europako eta Latinoamerikako eta munduko kultura ez ezagunen, bentsat niretzat ez ezagunen aipamen eta adibide asko, eta gauza asko ikasi ditut liburuari esker. Eta kulturari begira jarrita, Inigo Muguruzari omenaldia egingo diote, abenduaren 17an Bilboko Kafe Antzokian. Arekin aritu ziren sortzaile eta musikariek hartuko dute gainera bertan parte. Inigo Muguruza musikariari omenaldia egingo diote abenduaren 17an Bilboko Kafe Antzokian, bere anaia den Fermin Muguruzak Twitterren bidez jakinarazi duenez. Irailaren 5ean hil zen musikari inundarrak egun horretan 55 urte beteko zituen. Kortatu, Delirium Tremens, Negu Gorriak, Jose Ripau, Sagarroi eta Lurra taldeko musikaria izan zen Inigo Muguruza. Irailaren 5ean hil zen esklerosianiko itzastiota 54 urte zituelarik. 6 taldetan aritu ostean, 2017an Lurra taldea utzi behar izan zuen sufritzen zuen gaitzagatik. Ordea, berazkenengo lan musikala, Iruleik izeneko bikotea izan zen, honetan gitarria distortzionatua jotzen zuelarik. Kortatu taldearekin euskal rock erradikaladerako mugimenduan kokatu zen, baina ez zituen inoiz soinu berriak ezestatu eta ska, reggae, punka eta hip-hopa landu zituen ere bai bere bizitzan zehar. Horretaz gain, film laburrak zuzendu zituen eta Ezekiel izeneko antzeslanean esku hartzea izan zuen. Omenaldian, berarekin aritu ziren sortzaile eta musikariak erituko dira Fermin Muguruzak jakinarazi duenez. Kortaturekin 1.000 diska baino gehiago saldu eta 250 zuzeneko inguru egin ostean, Nikaraguara brikadista moduan joan zen lan egitera. Aurrerago, bera sortzaile izan zen Jose Ripau taldean eragina izango zuen bidai honek, erritmo karibear eta latindarrak bera bestietan landuz. Bere omenez egingo den kontzertua arratsaldeko 8etan hasiko da Inigo Muguruza beti gogoan adiorik ez izenpean. 8 taldek hartuko dute parte, Bariseku, Pikete Lerroa, Sagarroi, Geilurra, Delirium Tremens, NG Brigada Peligrox, Tenk, Zati Bat eta Paula eta Ane Iruleike Gehiinzabak. Sarrerak azaroaren 15ean, ostirala, goizeko 11etan jarriko dituzte salgai 15 euroren truke. Hauxe izan daba guztia gaurkoz, gu bihar itzuliko gara, egunero bezala, egunak emandako gakoak zuei helarazteko, iluntzeko 9:00 hemen Hamaika Telebistan. Bihar arte eta ondo izan.
azken finean pelikularen begirada zurea da, ez? Zuzendari bezala. Orduan begirada hori zurea izanen da, nahiko subjektiboa, beste modurik ezin da. Eta nire kasuan, begirada hori feminista izan da beti. Nafarroako ezkertiarrak, Nafarroako feministak, Nafarroako euskaltzaleak, Nafarroako zer esan, Nafarroako ahotsa kongresuan egongo dela, esan dugu Nafarraren ahotsa izango garela, eta hori izango gara. Gabon eta ongi etorriak Nafarroa gaur saio berri batetara. Lortu dugu, horrela hasi zuen bere interbentzioa Bel Pozuetak diputatuen kongresuko eserlekua bermatua zuela jakin izan zuenean. Nafarroak ahots propioa izango duela aldarrikatu zuen Euskal Herria Bilduko bozeramaileak. Nafarroatik 15% bermatuta eta Euskal Herriko gainontzeko 3 eskualdetan 15% hori botoen 15% hori bermatuta, Euskal Herria Bilduk 5 diputaturekin talde propioa izango du diputatuen kongresuan. Txalo artean Bel Pozueta jaso bazuten apirilean animoak emateko ozta ies egin zionean eserlekua, oraingoan festa giroan nagusi izan zen Kale Berriko egoitzan. Hauteskundeen osteko egoera eta behin jakinda PSOEk eta Podemosek gobernu aurrekordioa sinatu dutela, gu Gaizka Aranguren eta Laura Perezekin egon gara. Haiekin Nafarroako ikuspegitik hauteskundeen emaitzek eman dituzten fruituak aztertu ditugu. Guk uste dugu duintasunaren botoa izan dela Bel Pozuetari eman zaion botoa. Duintasuna eta justiziaren defentsan emandako botoa, eta noski ere bere pertsonak ordezkatzen ditu azken finean hemen Nafarroan Altsasuko kasuarekin bizi izan dugun askatasun urraketa, oinarrizko eskubideen urraketa, eta nola ez horren atzean dagoen erregimenaren krisiaren botere banaketa eza, baita ere ziurtasun juridiko falta, eta azken finean hori guztia dela eta pentsatu izan dugu, behintzat Nafarroa orainen, pentsatu izan genuen beharrezkoa zela eta derrigorrezkoa zela ere guri zegokiguna egitea eta beraren aldeko botoa eskatzea publikoki, beti ere aurrekoan 408 boto faltata, oraingoan ezin zirelako berriro ere falta, are gehiago ikusita berak lortutako eskainoa edo zerlekua PSOEri kentzen zaiola. Eta guk bi helburu defendatzen genituen azken finean, ez bakarrik eskuina eta muturreko eskuina geldiaraztea, baizik eta baita erregimenaren makulu den PSOE ahultzea ere. Eta hori lortu dugu Nafarroan, eta Nafarroatik lortu dugu galdu dituen 3 eserleku horietatik, PSOEk galdutako 3 eserleku horietatik bat, behintzat Nafarroako izatea. Nik nola nahi ere ez dut uste hautagaiak berak kasu honetan eta une honetan eragin erabaki horra izan zezakenik. Uste dut Bilduk Bildu izateagatik lortuko zuela momentu honetan diputatua Madrilera Nafarroa Garaitik. Hala ere, egia da Bel Pozuetaren inguruan sortzen den kontestua eta imaginarioak zentzu honean eraginen zuela, ziurraski simpatia pertsonalagatik eta errekonozimenduagatik, aitortzagatik ere, igual botu batzuk ere lortu ditu, ezta? Pertsona maitagarria dela uste dut nik eta uste dut jende honitzek ala pentsatzen dula. Ohartzen baldin bagara, ezker abertzaleari antzeko gauza gertatu zaio Bertze Herrialdetan ere bai, Nafarroa garaian behar bada bereziki
pixka bat sakontxeago eta tendentzia gainera osorokortua herri ia guztietan. Baina, bueno, independentismoak oroar estatu mailan gorakada izan du, egoera jakin honetan jendeak erantzun duelako, ezta? Naiz eta Madrileko hauteskundeak izan edo hain zuzen ere horregatik, baina momentu honetan independentismoak indarra erakutsi behartzun da jendeak horrela ulertu du eta hori nabarmendu da. Nik uste dut oso adierazgarria dela eskuina, ia eskuin guztia batuta, Vox gehituta ere, ez dela iristen Nafarroako Foru Parlamentura lortu zituen portzentaietara, ez? 28% lortu zuen Foru Parlamentuan, eta une honetan zut 32ra jaisten dela, edo pixka gehiago, esan nahi dute hortxe dabil, baina ez du garai bateko 40%tik gorako portzentaje horiek, nik uste dut epe luzerako edo berbada betirako ahaztu behar ditula eskuin horrek. Eta uste dut beraientzat 1.000 botutik bera gelditzea oso gogorra izan behar duena, nahiz eta adierazten ez duen. Alderdi sozialistak nola edo hala eusten dio nahiz eta galtzen duen diputatua, eta askotan gauzak aztertzerakoan esatu duzuean. Nondik ez, non dago base sozial hori eusten diona, kasu batean zein bestean alderdi sozialistaren hauteslegoari dagokionez. Oso zaila egiten zaite esplikatzea gaitasun hori alderdi sozialistarena, baina kasu honetan egia erran, boto eraginkorre pelenetarikoa izan ziteken eskuinari aitzin egiteko edo horrela interpreta zezaken hainbat jendek. Gero Podemosen aldetik nik uste dut Nafarroa garaian behintzat oso adierazgarri izan dela laugarren postura jaitsi izana, EH Bildu aurretik jartzea, eta hori simbolikoki oso importante izanen da etorkizunera begira. Gaur egun ezkerreko alternatiba garbiena eta eraginkorrena agertzen da EH Bildu, eta alde horretatik erakargarritasuna galduko du Podemosek hainbat jendearen dako uste dut. Datu hori azpimarragarria delakoan nago. Eta gainontzeko geroa bairi dagokionez, espero zitekena gertatu da. Nik uste beraiek ere horrela espero zuten, ez da ezer berezia, ez dut uste azpimarratzeko gauza handiri dagoenik, baina hor adierazten dena da pertsona baten inguruan eraikitzen denean bereziki ekimen politiko bat, Uxue Barkosen inguruan esan nahi dut, ondorioak hauek izaten direla zoritxarrez hein handi batean alderdi horrentzat, baina orokorrean ere bai, nik uste. Eta azkenik Voxi dagokionez, nik uste dut ez dagoela gauza handirik azpimarratzeko, baizik eta Nafarroa garaian, Gipuzkoan, Araban, Bizkaian, Katalunia aldean bezala, beste lurralde batean gaudela Espainiarekiko, eta horretan nabarmentzen da bereziki. Eta bereziki nabarmentzen da non lortu duen portzentajerik altuena, eta da Guardia Zibilaren kuartelik handiena dagoen tokiaren ondoko eskolan. Hortxe lortu du Voxek botu gehien, 25%ra ia iritsiz, Guardia Zibilen botuak. Ikusi dugu nola, espero genuen moduan, eskuin aldetik egindako batasunak onura eman dien Navarra sumakoei. Hortik ere ikasi barko genuke, ezker aldetik eta ezkertiar eta aurrerakoi alderdiek ikasi barko lukete batasuna beharrezkoa dela salbuespen egoeraetan are gehiago. Eta kezkagarria da ordea Navarra sumak ateratako botoaz aparte, botetatik aparte, nola Voxek ia 20.000 boto, okerrez baldimanago, ia 20.000 boto izan dituen bestei gehituta, ia 100.000, beraz, kezkatzeko modukoa da, zenbateraino Nafarroan jada Navarra sumak ordezkatzen dituen muturreko eskuinaren balioak, baita Voxen ere ordezkatutak daudenak, halako indarra izatea. Orduan, hori alde batetik, bestetik, ikusi dugu nola geroa behera egin duen, eta gainera asko, baita Podemos ere bera egin du, eta nik uste dut nire interpretazioa bederen bada biek PSOEren gobernuan sartu edo sartzaren ondorioz eta PSOEren politika zuritzearen ondorioa dela, eta Nafarroan
Nafarroako biztanleok zigortu egin dugula besteak beste nola hainbat gauzen aurrean edo bideragabekerien aurrean, besteak beste Euskararen dekretuaren aurrean helegiterik jarri ez izana, edo Justiziako Kontseilariak Podemosekoa deus esan ez izana Kataluniari begira, edo Altsasuko epaia atera zen egun hartan, bere isiltasuna konplize bilakatzen duen eta Justiziako bozeramai izan den heinean, behintzat bere kargua erabili beharko luke egoera hau guztia salatzeko eta ez da egiten ari. Zergatik, eserleku baten truke badirudi haien isiltasuna erosi dutela eta jendea hortaz jabetu egiten da eta zigortu egin du. Esan beharra dago, Katalunia eta Euskal Herriari esker ez dugula orain trifatxitorik gobernuan, hauek izan direla, lurralde hauek izan gara trifatxitoa ekiditu dugunok, azken finean bi bloke horiek oso parekaturik daudelako, eta egia da Podemos bere egunean jaio egin zela erregimenaren kontra egiteko, egungo konstituzioa irauli eta buelta emateko eta prozesu konstituziogileak defendatuz, eta ikusi dugu nola hortarako aukera ematen ari zenean Kataluniako herrian autodeterminazio eskubidea defendatuz, hemen beste aldera begira jarri diren, jabetu gabe edo okerrago izango litzateke jabetuta eta oportunisten moduan jokatuz, jabetu gabe nola errepublika defendatu nahiko balute egoera berdin-berdinean egongo lirateken, edo baita pentsionisten, feministen eta hainbat eskubide sozial defendatzen duten aldarrikapen horiek oinarrizko eskubidetzat kontutan hartzeko edo aintzat hartzeko konstituzioan konstituzio aldatzeko bideak ere ezinezkoak direla. Orduan, horren aurrean men egin izana eta alternatiba izan beharrean nahiago izana PSOEren makulu izatea, ordaindu dute eta ondorioz egin beharko genukena da orduko aldarrikapen horiek guztiak berriro berreskuratu eta prozesu konstituziogileak berriro mahai gainean defendatu eta jarri. 35 Podemosek eta 36 guzti horiek kupetik PNV-ra benegati pasatuta, ezta. Adierazgarria da lehen esan dudan hildo beretik, eta da hauteskunde hauetan eta ardatz identitarioa horren argiki ezarrita zegoelarik, Voxen etorrerarekin eta hola, nik normaltzat jotzen dut jende guzti hori aktibatu izana. Nola nahi ere, egoera elektoralaz gain, egoera politiko oso berezi batean gaude, ez? Eta Katalunian desobedientzia zibilez bortitzari eusteko gaitasuna erakutsiko duten heinean, gauzak krisi sakonago bateruntz joan daitezke, horrek ez du erran nahi txarrera joan daitezke, baizik eta politikoki behar bada, korapiloa zentzu jakin batean askatzearen hildotik abiatu daitezkela. Eta hori da PSOE kudeatu beharko duena Madrilen eta ia nola kudeatzen duen, ez? Nik uste dut orokorrean, Galizian, Katalunian, Euskal Herrian, berezik Katalunian eta Euskal Herrian, fasismoari aitzin egiteko nahia, gogoa, desioa, tradizioa oso sakondua dagoela, eta gauza bat guztien gainetik Espainiari dagokionez, eta da Espainiar gizartearen gehiengoak oraindik ere oso barrenatuta eta errotuta daukala nazionalkatolizismoa. Izan ditzake adierazpide desberdinak denboran zehar, izan dezake PSOEn, izan dezake PPen, izan dezake Voxen, baina Podemosetik Voxera botuak pasatzen direnean erran nahi du nazionalkatolizismo horren imaginarioa ere oso barrenatuta dagoela, baita ere bere burua garai batean, momentu jakin batean oso ezkerrekotzat jotzen duen jendearen artean. Eta hori oso kezkagarria da, Espainiaren baitan nolabaiteko aldaketa politiko eta soziala eragiteko gogoa daukatenek inolako aukerarik ez daukatela uste dut, ezpaldin bada errepublikak sortuz lehen estatu edo monarkia erresuma bat zen horretan. Lehenik eta behin, esan beharra dago, erregimenaren krisia hor dagoela. Hau da, hauteskundeak ez dira behin eta berriro errepikatu
blokeen arteko edo alderdien arteko adostasunik ez zeudelako, baizik eta krisi instituzional, lurraldearen krisia ekonomikoa eta demokratikoa azken finean dagoelako, konstituzio honek ez duela dauden arazoiek konpontzeko balio, eta horren aurrean bestelako aliantzak eman beharko dira bai autodeterminazio eskubidea defendatzen dutenen aldetik, nola subiranistak edo herriaren boterea eta erabakitzeko eskubidea esparru guztietan defendatzen dugunon artean. Bel Pozuetak hori osongi ordezka dezakeela, bere egunean gainera esan nion, apirilean, berari pertsonalki esan nion, guk fronte zabal bat defendatzen ari ginenean, esan nion gustatuko litzakeela bera izatea fronte zabal horren ordezkari, etzen posible izan, alderdien arteko adostasunik egon ez zirelako, baino beti ere hori defendatzen jarraituko dugu bai estatuari begira, prozesu konstituziogile horiek bidean edo bideratu alizateko, baino baita Nafarroan eta Nafarroako gobernuari begira eta Nafarroan behar ditugun bestelako politikak egiteko defendatzeko modu, ezinbesteko modu bezala, ez? Bi gauza da, lehen ez dut aipatu, baina egia da Euskal Herria Bilduk talde parlamentario propioa osatu ahal izatea, kasu honetan gainera legeak agintzen dituen baldintza guztiak beteta, oso importantea da, horrek baliabideak ematen ditulako eta denbora ematen duelako. Baina horrezaz gainera, honen da PNV-ren taldea, Junts per Katen taldea, Esquerra Republikanaren taldea eta EH Bilduren taldea. 4 talde, estatu mailakoak ez direnak, baizik eta nazioetakoak, eta besteak dira 5 eta 4 oso adierazgarria da hori. Beli dagokionez, nik uste dut ez dela erraza samurtasun hori horrelako kontestu batean balioan jartzea, ez da erraza. Normalean horre gailentzen direnak izaten dira bertzelako pertsonalitate gogorrak dituztenak, baina batek daki. Eta ez dut uste posible denik pertsonalitate hori daukan pertsona batek pertsonalitate aldatzea horregatik. Baina ez dut uste ez berari eta ez dakit, xarmangarritza jotzen dugunoi edo maitagarritza jotzen dugunoi komeni zaigunik hori gertatadin. Eta horren polarizatua dagoen parlamentu batean, ziurrenik memoria historikoa eztabaidagai nagusietako bat izango da. Baita, osatu berri den edo idatzi berri den gobernu aurrekordio horretan barnebiltzen den gobernua osatuko alitz, memoria historikoak arreta berezia izan beharko luke. Horregatik, eta gaur bertan aurkeztu duten liburua aitzaki hartuta, Sabino Kuadra, Amaia Kobatx, San Fermin 78 gogoan plataformako kideekin, eta baita liburua editatu duen Nos importe matar, liburua editatu duen Txalaparta argitaletxeko Jon Jimenezekin egon gara. Azken finean, 1978an gertatu zen Iruñan eraso bat izan zen, erasoa komentatu dugunean aurkezpenean. Nafarroan bai 1978an borroka zuzen bat zeukan frankismoarekin, haustura bat egoteko eta erregimen demokratiko bat sartzeko, eta hor gertatu zen 1978an eraso polizialarekin, azken finean nahi zutena zen Nafarroako pertsonak errepresaliatu eta borroka hori uztea, ez? Azken finean errepresioarekin trantsizioa errepresioan izan zuen helburu, ez? Eta gaur egun ikus daitekena adibidez nola pasatu ziren trantsizioan potere judizialak, ez ziren haustura bat egon, baizik eta hainbat izen aldatu ziren, baina epaileak hor jarraitzen dute gaur egun, igual gaur egun ez, baina bai haien ideiak edo, orduan gaur ikus daiteke bai ezakit Frankoren gaiarekin, bai Kataluniako gaiarekin, bai Altsasuko gaiarekin edo emakumeen jasatzen ditugun erasoekin, ez? Ikusten dugu justizia ez dela justizia real bat, eta hori gertatu zen baita 1978an eta hor ez zen haustura bat egon frankismoarekin, orduan gaur egun horiek dira ondorioak. Ezin da esan, hau zuria eta hau beltza.
Nik uste dut garai hartako instituzio eta gauza importante batzuk mantentzen direla, dudarik gabe. Monarkia, polizia, ejertzitoa eta gero eta gehiago, nabarmenagoa da hori, gainera. Frankoren esumazioarekin, ez dakit zenbat izan ziren, koronela, generalak, almiranteak, kontraalmiranteak esaten, pertsona txalotzeko pertsona bat zela, Franco militar bezala, jakina. Hori, froga bat, besterik ez. Beste adibide batzuk orain okurritu zait, ezta? Martin Villa garai hartan esan zuen barne ministroa izan zena, lo nuestro serán errores, lo de ellos son crímenes. Eta antzeko zerbait gertatzen da beste esaldi horrekin, polizia emisoratik botatzena. Disparar con todas vuestras energías no se importe matar. Hemen Euskal Herrian, azken 40 urtetan, antzeko zerbait gertatu da torturekin. Eta esan dezakegu, barne ministro batek esan dezakela, torturar con todas vuestras energías, incluso no os importe matar. Zeren, lo nuestro serán errores, edo excepciones, eta besteena krimenak. Eta nik uste dut, neurri handi batean pelikula hori segitzen du funtzionatzen. Instituziotan eta, polizia esparru zabal horretan. Neurtzen badugu guk Altsasuko kasuan jarritako penak bataz bestekoa izan da uste dut 6,4 urtekoa. Eta kontaketa berbera eta kalkulo berbera egiten badugu, bere urtean emandako kolpe estatuarekin, Tejerok eta Mirandes Botxek eginak eta hola, jarritako kartzel zigorrak bataz bestekoa Altsasukoa bezalakoa. 6,4. Orduan, parekatzen dira, kolpe de estadu gogor eta basati bat Altsasuko kontuarekin. Orduan, esaten duzu, impunitate osori mantentzen da. Eta, lo de Altsasua, son crímenes, lo nuestro son excepciones. Liburuak nik uste 3 ardatz edo finkatzen dituela, nolabait San Ferminetan, 1918an San Ferminetan gertatutakoarekin. Lehenengo ardatza izango litzateke egiarena. Zer gertatu zen 1918an San Ferminen horietan, zer gertatu zen aurretik eta zer gertatu zen ondoren. Hor nolabait utxune bat zegoen gaur arte, falta zen halako material bat gizarteratzeko kasua. Guztia hemendik eta handik zegoen eta sakabanatuta eta nolabait liburuak egiten duena da egi hori egi borobil bihurtu eta liburu forman eman. Bestetik nik uste dut bigarren partea eta importantea dena ere da justizia. Eta justizia kasu honetan liburuak egia kontatzen bilatzen du justizia eta liburuak ere badu nolabait helburu finantziario bat edo ekonomiko bat, ez? Liburu honen egi eskubide guztiak joango dira Rodolfo Martin Villa, orduan barne ministroa edo zenaren aurkako kereila pagatzeko. Martin Villa nik uste gainera pertsonai borobila da, estatuaren personifikazioa da. Publikoki jokatu zuen paperagatik, gero beste paper batzuengatik, liburuan oso ondo kontatzen da zin izan den bere bilakaera, politikoa eta enpresariala, estatuaren personifikazioa da. Eta hirugarrenik nik uste reparazioa. 1918an San Ferminetan gertatutakoa trauma bat da, eta trauma guztiek behar dute konponbide bat, sanazio bat, sanazio lan bat, ez? Goitik bera irekitzen bazaituzte, eta lau tirita jartzen badizkizute, ez duzu sekulan arazoa konpontzen, minak hor jarraituko du, ondo konpondu ez. Eta bihar eta etzi eta sarrerak agortzear badaude ere, Gaiarre antzokian euskarazko antzerki zikloa den antzerki aroaren barruan, zaldi urdina ekarriko dute Nafarroara, Iruñera. Horregatik, Oier Zunigarekin, Oier Antzezlearekin,
egon gara. Obrako protagonistetako bat da, eta artista polifazetikoa bada ere, aktore lanetan badarama ja bide luze bat, eta obraren nondik norakoak aztertu dizkigu. Bueno, lehen puntuan niri dagokidanean, esaldi urdinan gauza zoragarri asko ekartzen dizkit, edo ekarri dizkit orain arte, nahiz eta bide luzea dugun oraindik. Eta bai, plazer bada olako euskal sorkuntza batean parte hartzean, nire ekarpena egitea, taldean guzti hori gauzatzea, oso esperientzia interesgarria eta oso beharrezkoa ere bai, ez? Bai niretzat, bai Euskal Herriarentzat eta bai Euskal Herriko sorkuntzarentzat. Gaiari helduta oso konplexua da eta esaldi urdinak erreferentzia egiten dio 80ko hamarkadan Euskal Herrian heroinarekin gertatu zen horrek utzi dituen itzal eta mamuei, minei, ez? Eta nola gainera min horiek ez diren modu sano batean aitortu eta plazaratu, ez? Familia giroan edo familiaen barneko harreman horretan geratu dira min horiek eta honen bestez, zaldi urdina antzezlanen ikusten dugun bezala, gaur egun horrek arrasto bat utzi du, ondorio bat utzi du. Oso iluna da, egia da, guk, badu parte ilun bat, guk proposatutako kontakizun honek, eta alde bat da, ez? Drogak bere horretan aldagai asko ditu, prisma asko ditu, eta ezin dira denak antzezlan batean taularatu. Eta, kezka hori ere izan dugu, ez? Sorkuntza prozesuan. Eta autuak egin behar dira eta erabaki dugu hori kontatzea. Honekin lotuta bai aipatzekoa da, ez nik uste dut zaldi urdinak bereziki taularatzen duela garai bateko minak gaur egun ze itzal utzi duen, baina taularatzen du ere gizakiaren galdera existentzial oso potente bat, ez? Eta da noraino garen askeak, noraino aske bizitzeko zer ordainagiri edo zein peaje ordaindu behar dugun, ez? Eta guzti horrek zerk laguntzen digu aske izaten, ez? Eta horretarako askotan errekurritzen dugu drogen kontsumoari. Eta, iaia dakigunetik edo behintzat bai jendarte klasikoetatik ona etengabeko erabilpena eman da, ez? Drogena eta horrek agerian uzten du gizakiak duen behar bat alde egiteko, izarrak begiratzeko eta inguratzen duen errealitate tangible edo ukitzaile hori horretatik eskapo egiteko, ez? Eta uste dut horrek oso energia potentea duela eta taulan hori transmititzen saiatzen garela, ez? Kontakizun batekin, pertsonaien historia batekin eta familia bat bereziki zeharkatzen duen kontakizun horrekin. Esango genuke, laborategi mailan egin diren ikerketarik interesgarrienak hemen egin direla. Orain, poliki sartuko gara. Esates, nerekin. Etorri hemen. Poliki ikusten duzuen bezala, ebakuntza gela da hau, hemen ari dira gure adiskideak. Nor etorri da! Segida izan daiteke, nik uste dut, ez? Segida zergatik azkenean Euskal Herriaz mintzo gara eta Euskal Herriak dituen kezkaz mintzo gara, ez? Zergatik Euskal Herrian eta euskaraz egiten den antzerkia delako eta interes handikoa zaigulako gutaz hitz egitea. Eta gu horretan badaude hainbat gauza gure izatea eta gure norabidea markatu dutenak, ez? Bat izan da deituriko gerra zibila eta frankismoa,
beste bat izan da, kasu honetan, 80ko hamarkadan drogek izan zuten zabalpena Euskal Herrian, inondik inora kasualitate hutsa izan etzena, eta ematen duenez eta hainbat ebidentzia daude arrazoi ezberdinek bultzatua izan zen, eta horrek utzi du arrasto bat. Eta horrek egiten gaitugu, egite komunitate bezala, identitate bezala, gure nortasun horretan badu arrastoa, eta beraz horrek kezkatzen gaitu. Ulertu nahi garelako, eta ulertu nahi horretan bilatzen ditugulako ere zer aurkitu, zer xerkatu, zer bilatu horretan. Jon! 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 Ez natu, Jon! Ikusi du kaingeru! Non dago bide zebe? Kaingeru, agua barrena! Non dago aingeru! Eta Madrileko kontzertua eta gero, eta estatuan azkeneko kontzertua eman eta gero, Euskal Herriari agur eta munduari agur esango dio Berri Txarrak taldeak, behintzat aldi baterako, eta azken kontzertuak Navarrarenan izango dira jakina den bezala. Gogoratu beharra dago duela urtebete eskas, atera zirela sarrerak, azken kontzertuetarako sarrerak online salgai, eta une gutxi batzuetan, momentu gutxi batzuetan agortu zirela, eta horregatik aldaketa tekniko batzuk egin dituzte, hainbat sarrera fisiko kalera atera ahal izateko. Gaurkoan zoramena nagusi izan da Navarra Arenako txarteldegian, eta bertan egon gara. Nafarroa garaiko Nora begira zaude eta orain bai ez, orain ja egun hon. Egunon, bai. Itxoitak pena merezi izan du. Bentsa bai. Nola izan du zaite? Atzotik. Bai, lau sarrera, ja eskuan, azken egunerako. Ya está. Helburua lortuta. Bai. Venga, songi pasa. Aio. Gara mugitu hemen txarteldegitik, jendea etengabe pasatzen ari da. Espero zenuen horren besteko sarrera ikustea. Ez nekien etorri ala ez, baina atzo itxegin nuen lagun batekin, eta hori, eta bera etorri da zazpitan, ikusi dugu ez zegoela jende askorik, pentsatu dugu Eusko genituen sarrera, eta zuentzako dira sarrera. Bai, nire laguna, bere arrebantzat, eta bere neskarentzat. Gozatuko duzu, larun batean edo ostiralean? Larun batean. Azkenekoan. Betian ni jarraitu izan duzu Berri Txarrak. Bai, betian. Bueno, bigarren diskotik. Sorpresarik espero duzu, daukazu ekinielaren bat egina buruan zerbait dago? Ez que ez nuen pentsatzen etortzerik izan. Ez genuen lortu sarrerarik ordenagailutik, eta gara gehiago. Zorionak. Vale, es que me encanta.
Gabon guztioi eta ongi etorri gurean gaur gakoak saiora. Biriatuko muga izan da gaur Euskal Herrian albiste iturri nagusia. Bertan, Kataluniako tsunami demokratikek antolatuta autoilera luzeak izan baitira. Barraskilo operazioa deitu diotena egin dute hasiera batean, hainbat auto bertara gerturatzeko deia egin dute, inguruan muga zeharkatu eta bueltan ilara luzeak esan bezala sortzeko asmoarekin azkenean, baina ezin izan da erabat modu horretan gauzatu. Asmoa zegoen moduan gauzatu, baina mugan ilara luzeak eragin ditu ekintza honek. Bertan da gainera uneotan Ekine Torrasagasti lankidea. Gabon deizuela Biriatuko muga igarobide honetatik, gaur arratsaldean ehunka eta ehunka izan dira tsunami demokratik delako mugimenduak egindako deialdiari erantzunez, barraskilo operazioa edota tsunami demokratikoa delako mobilizazioan parte hartuz. Gaur arratsaldeko argazkia muga igarobide honetan, garraioa eta jardun ekonomikoari nolabaiteko eragin masa bat egitea osatzea zen, eta argazkia oso bestelakoa izan da, deialdiak arrakasta izan baitu, baina errepide kontrol eta desbideraketak indarrean jarri dituzte segurtasun indarrek, bi aldeetako segurtasun indarrek esan barra dugu, izan ere ez dugu ahaztu behar Gipuzkoa eta Lapurdiko trafiko zuzendaritzek egindako prozedurak izan direla hauek. Zentzu horretan, gaur arratsaldean mobilizazio beraz arrakastatxua bai, baina argazkia berezia izan da, izan ere bertan parte hartu duten ehunka eta ehunka herritarrek errepidean pasa dutelako arratsaldean, eta autoilara luzeak eraginen besteak beste. Zentzu horretan, aipatu gaur kazetari andana elkartu garela, Biriatuko muga igarobide honetan, ez da aztekoa, Espainia eta Frantzia arteko muga igarobide garrantzitsuenetarikoa dela Laiunkerarekin batera, hori ez dugu ahaztu behar, Katalunia eta Euskal Herria zeharkatzen dituzela hain zuzen ere. Eta zentzu horretan, momentu honetan, esan behar dugu, atzean azkenik heldu dela, eta gaur arratsaldean denbora bi ordu luzez errepidean elkartuta egondu diren herritar horiek, ehunka eta ehunka herritar esan da bezala, sare sozialetatik egindako deialdi horri erantzunez, ordu gutxitan deialdi horri erantzunez, Euskal Herriko 11 tokitatik etorri direla autoak, ibilgailuak, eta han atzegaldean ikus dezakegu desbideraketa hori gertatu dela, baina pitinka bertan larrialdi argitxo horiek jarrita gaur arratsaldean barraskilo operazio hori gauzatu dela, eta gaur goizean Jaurlaritzako ordezkariek esandako ekonomia edo jardun ekonomiko horren askatasunerako errespetu hori ez dakigu gauzatu den, ikusi dugu trafiko astuna bideratzea izan dela, helburua gaurko segurtasun neurri edo desbideraketa hauen helburua, beraz urratu dena akaso gaur herritar asko eta askok errepidea zeharkatzeko zuten eskubidea. Eta esan dezakegu, Gipuzkoa eta Lapurdi arteko muga igarobide hau erabat baldintzatu duela, gaur ezarritako segurtasun edo polizia lokarri honek. Helburua, agerikoa, trafiko astonari bide ematea, Europako garraio bideetako ibide garrantzitsuenetarikoa delako Biriatuko muga hau, eta ekidin nahi izan dutena tsunami demokratiken deialdiari erantzuna. Erantzun hori edonola ere gertatu da, Irun eta Oiartzungo ordainlekuetan 15 kilometroko autoilerak egon direlako, ikusten duzue, mugara gerturatu direla, ehunka eta ehunka herritar euren ibilgailuetan, eta bitarte horretan, Katalunian ere, bertan A7 autobidea ere ixtea lortu dute, beraz egunotan ukaezina da muga igarobideetan, Espainia eta Frantzian arteko muga garrantzitsu horietan, hain zuzen ere Katalunia eta Euskal Herria bitan erditzen dituzten muga horietan, nabarmena izan dela eragin hori, eta mobilizazioa behintzat egondu dela. Horixe beraz, Biriatutik gaur gauean kontatu diezazuk eguna, eta bertan esandakoa, kazetariak ugari, poliziak ere bai, eta sare sozialetan ikusi ahal izan dugun bezalaxe, 11 telebistan nola ez, eskerrak gainera emandik, gaur izandako ikuslego kopuru handi horri,
Eskertzen dugu Euskal Hedabideok geure ahalegin horretan babes hori jasotzea eta herritarrak geurekin batera izatea gaur arratsalde honetan bertan euren dispositiboetatik asko eta asko izan baitira errepidetik bertatik jarraitu dutenak gaur arratsaldean gertatzen ari zen guzti hori 11 telebistaren bidez. Arratsaldeko 6etan Behobiako muga ixtera deitu du Tsunami Demokratikoak. 500 gora auto atera dira Gipuzkoatik, baina baita Bizkaiatik, Arabatik eta Nafarroatik ere. Tsunami Demokratikek berak sare sozialetan adierazi du alde batetik Euskal Herrian autoilarak 15 kilometrotarainokoak izan direla. Bestetik, Espainiako estatuaren eta Europaren arteko bi igarobide nagusiak, alegia Biriatuko muga eta Jonkerakoa, Kataluniakoa, azken hau moztuta daudela euren esanetan eta hitzez hitz eskubide eta askatasunen arazoa Europar Batasunak duelako. Ipar Kataluniak Frantziar estatuarekin duen mugan Pertusen kontzentratuta zeuden milaka lagun atzotik. AP7 autobidea mosteko deia luzatu baitzuen Tsunami Demokratik mugimenduak. Goizeko lehenengo ordutan manifestariak desalojatzen hasi da Frantziako polizia. Gaz negar eragilea erabili eta ekintzaileak kolpatu dituzte. 125 pertsonatik gora artatuak izan dira. Gainera, 18 lagun atxilotu ditu Frantziako poliziak, ordu honetan pertsona bakarra jarraitzen du atxilotuta. Espainiar estatuko mugan ere eskuadramosoak eta guardia zibilak elkarlanean aritu dira manifestariak dispersatzeko. Lagun bat atxilotu dute mozoek. Goizean zehar, mosketa puntua aldatu du Tsunami Demokratikoak hegoalderantz, Jonkerara hain zuzen. Guztira, 31 orduko blokeoa lortu dute eta hainbat kamioi pilatuta gelditu dira kolapsoaren ondorioz. Deialdiaren helburu nagusia blokeoa 3 egunez luzatzea da eta horregaitik AP7 berriro ere mostera deitu dute. Oraingo honetan Gironan arratsaldeko manifestazioaren ondoren. 2 noranzkoetan dago mostuta AP7, kotxeak harrapaturik daude eta kontzertuak antolatzen ari dira autobide erdian. Guardia zibilak eman du jada dispersatzeko abisua. Eta Behobiako atzean utzita egungo albistea Madrildik iritsi zaigu gaurkoan. 48 ordu baino gutxiago behar izan dituzte, oraingo honetan behintzat, koalizio gobernua osatzeko PSOE eta Unidas Podemosek gaur arratsaldean sinatu dute akordio hori, esan bezala Pedro Sánchez eta Pablo Iglesiasek. Pedro Sánchez eta Pablo Iglesiasek gobernu akordioa izenpetu dute diputatuen kongresuan Espainiako egoera politikoa desblokeatzeko asmoz. Koalizio gobernu aurreragoiaren osaketa adostu dute PSOEk eta Unidas Podemosek gaur goizean. Iglesiasek azpimarratu duenez, estatuak duen lurralde krisiari aurre egingo dion eta justizia sozialean sakonduko duen gobernua izango da akordio honetatik eratorritakoa. Apirileko hauteskundeen ostean PSOEk nahi ez zituen baldintzak onartu ditu oraingoan eta betorik gabeko koalizio gobernua izango da. Beraz, gauzak horrela Pablo Iglesias presidente ordea izan daiteke. Hala ere, gobernuaren osaketa presidente berria aukeratu ostean egingo dutela azaldu dute bi buruzagiek. Horrez gain, Kataluniari buruzko xehetasunik ez du ematen akordioak, baina normalizazioa bultzatuko duela aipatzen du. Argitu dute bestetik gainerako indar politikoen babesa bilatuko dutela, investidura saiorako zein legealdi osorako. Horrek emango baitio herrialdeari behar duen egonkortasuna. Babes horiei dagokienez, Pablo Iglesiasek Gabriel Rufiani deitu dio ERSek zer egingo duen jakiteko. Izan ere, gutxienez subiranisten abstentzioa behar dute aurrera jarraitzeko. ERC, Bildu eta BNG adostutako bozka bateratua egingo dutela antzeman daiteke. Bestalde, EAJ aldeko botoa emateko prest agertu da albistea jasota minutu gutxira. Horiei batuko zaizkio aditu guztien arabera Kantabriako, Kanariar Uharteetako eta Teruelgo alderdi regionalisten parlamentariak baita Mas Paiseko 3 ere. Horiek horrela, ezinbestean beharko du Sánchezek indar subiranisten abstentzioa bigarren itzulian presidente izateko. Izan ere, Ciudadanos alderdiko 10 ez dira nahiko izango. Gobernu horren kontra bozkatuko dutela agertu dute dagoeneko PP, Navarra Suma eta Vox alderdiek. Ni ha llamado al Partido Popular.
PSOE eta Unidas Podemosen gobernu akordioak erreakzio ugari eragin ditu. Euskal Herrian EAJ-tik akordioa berandu datorrela salatu du Aitor Estebanek eta ez du argitu gainera oraindik behintzat alde ala kontra egingo duten jeltzaleek. Eurek galdu da bezia 1,5 milioi boto. Senaduan gehiengoa galdu indau Alderdi Sozialistak eta Vox agertu inda indarrez. Hori guztia gertatu behar izan da, honezkero eginda beharko sana egin daiten. Lerro orokor batzuk dira, ikusi egin behar da zelan bilakatzen dan, urrengo egunetan, urrengo asteetan, geugaz be hitz egin beharko dabe, eta zertan datzan, zertan gauzatzen dan guztia, zelan bilakatzen dan ikusi beharko. Sánchez presidente izateko giltza eduki dezaketen indar soberanistek ez dute adierazpenik egin. Eskerra Republikanako Marta Bilautak baino ez du hitz egin. Kasu honetan gainera, Kataluniako parlamentean, kazetarien galderei erantzunaz adierazi du negoziazioa abiatzeko exigituko diotela, Sánchezi ezezko botua ez den beste ezer lortu nahi badu. Euskal Herri mailen nahiko poliki, Espainia mailen ez da inongi. Baina, ni Euskal Herria interesantzen zait, hemen nahiko txukun. Kopuru denatara jota bere indute bototan, dena elkartuta ere, lehengo aldetikan. Gehia da, Ribera galdu ditunak, beste gartu ditula eta hor gehatu dela, bos atera dela, baina, hortze honori lehen ere eta baina ere hor zeitzen du. Oso gaizki, guretzako oso gaizki. Espero altzan hori? Ez. Batzuk bai, nire zenarra bai, esaten zuen, ikusiko zu nola azkenian izorratuko gaita. Hoi izan da, niretzako. Normala, egia esan, gertatuen gauza guztiarekin, situazio oso harrigarria izan da denontzat, eta estrema eskubiak egin duen gorakadarekin eta izan dituen deklarazio eta akzio guztiekin, nik uste Euskal Herriko eta Kataluniako jendeak konturatu da situazioa oso larria dela eta hemengo eta hango partidoak indar gehiago behar dutela, defendatzeko. Pentsatzen dut hori ez du iraungo urte askon, emakume zanbazian gorrero, seguroski ez zela beste hauteskunde hau izain, seguro. Emakumeak, gelditzen gehala, atzea gelditzen gehala, konik uzet. Pentsatzen dut, gelditzen gala, pixka bat... Hori. Populazioaren erdia emakumeak dira, así que nik uste partidoek impulsatu beharko luketela emakumeen garrantzia beraien partidoetan. Aurreokotan apirilakoan hain boto gutxingatik etzen atea eta oangoan, pentsatzen nuen baietz. Emakumea eta gainea nola asko atera dan prentsan, Altsasuko bere semea espetxeratu eta Altsasuko haian bueltan nola izan duelako jartzuna, horrek ere erain gontzun zeo zerbait. Nik uste orain arte ibiligean bezala segituko dutela, dialogoarekin eta motelago goaz, baina pausoak egiten ari dira gutxi gora bera, eta orduan motelago, baina gure bidean. Problema da, oso zakarrak dabiltzala. Hola ez dugu ezere jakingo, zeneka ateratzen duen ondo, zatekan izan zen, ikiarria, Barcelona egin due, lurreatu egin due. Euskal Herrian kristonen bidia, nahi nuke hain eskutan hain bezala bagamuden, baina EAJ-ak esaten duna, ez menda momentua, ez da ginoiz iritsiko den, guk beste jubilazio iritsi zaio eta urte pila bat gai berakin gaude, momentu iristen ez da. Negatikan presten egoken, seituena Katalunian bezala jartzeko. Eba Blanco EAko idazkari nagusiaren izendapena baliorik gabe utzi du Gasteizko epaitegiak. Kautelazko neurri gisa hartu da erabakia gaiaren funtsa erabaki artean. Eusko Alkartasuneko idazkari nagusia izateko izendapena behin-behinean baliorik gabe utzi du epaileak. Izan ere, alderdiko erroldara sarbierik izan ez dutela salatzeko alderdiko sektore kritikoak auzitara jo zuen. Hauteskunde primarioetan desabantailan egon direla argudiatuz. Joan den astean egin zuten auzi saioa eta epaileak onartu du Blancoren izendapena etetea. Behintzat Maiorga Ramirez sektore kritikoko hautagaiaren parte hartze politikorako eskubidea urratu den edo ez ebatzi arte.
Auzia erroldaren sarbideari buruzkoa izateaz gain primarioen emaitzari eragiten dio. Hau da, Eba Blanco EAko idazkari nagusi izendatu izanari. Joan den asteko saioan Blancoren izendapena behin-behinean etetaren aurka agertu zen fiskala. Ildo kritikoak eskatu zuen Blancoren izendapena bertan behera uzteko auziaren mamiari buruzko erabaki bat hartu arte. Y demos la voz a la afiliación. Sektore kritikoko iturriek zabaldu dutenez, Ramirez pozik agertu da epaileak kautela hartutako neurriarekin. Ebazpena eskuan, Ramirezek berretsi egin du azken egunetan eginiko proposamena. Hauteskunde primarioen prozesua berriro zabaltzea azaroaren 24ko bozketa egin dezaten. Bestalde, EAko zuzendaritzak jakinarazi du helegite bat aurkeztuko duela erabakiaren aurka eta alderdiko organoak eta afiliatuen eskubideak babestuko dituela. Halaber adierazi du 4 afiliatu galarazi dutela idazkaritza nagusi bat izendatzeko aukera. Kataluniarekiko elkartasun edo, kasu honetan, elkarlan ekimen batekin ekin diogu albistegiari eta Kataluniako egoerari buruz hizketan jarraitu behar dugu, izan ere Europarlamentuak Oriol Junqueras, eurodiputatu gisa, onartu egin beharko lukeela adierazi du gaur Europar Batasuneko Justizia Auzitegiko abokatu nagusiak. Honen arabera, Junquerasek immunitatea izan beharko luke, baina ez erabaki hau hartu den unetik, baizik joan den uztailaz geroztik. Ikusteke dago honek ze eragin izango duen, benetan europarlamentariak hartzeko aukera emango dion ala ez, Eskerra Republikanako buruari. Izan ere, oraindik ezin izan du Europako Parlamentuko kide bezala bere burua erregistratu. Estatu Espainiarreko legeen arabera, Madrila junta elektoralera joan behar dutelako hautagaiek parlamentu akta jasotzera. Esan bezala, orain Europar Batasuneko Justizia Auzitegiko abokatuak adierazi du Europar Parlamentuak aukera eman behar diola baino gehiago utzi egin behar diola parlamentari kargu hori hartzen eta ondorioz immunitatea izango lukeela. Eta nazioartean jarraituz gaiz aldatuta Atlantikoaren beste aldean Mexikora erbesteratu behar izan du Evo Morales Boliviako presidenteak armadak egindako estatu kolpearen ondoren. Ha decidido concederle asilo político al señor Evo Morales. Mexikok asilo politikoa eman dio Evo Moralesi eta hark onartu egin du. Mexikoko hegazkin ofizial batean eraman dute Boliviako presidente ohia. Horrela, Andrés Manuel López Obradorren eskaintza onartu du Evo Moralesek. Igandean eman zuen dimisioa eta gaur arte herrialdeko erdialdean ezkutatuta egon da. Mexikoko atzerri ministroak gaur goizaldean baieztatu du Morales hegazkinean zelaia da Mexikora modu seguruan bidaiatu zezan. Boliviako presidentoiak Twitter bidez iragarri du Mexikora bidean dela. Carlos Mesa oposizioko liderrari azken 21 egunetako protesten lider Luis Fernando Camachori eta poliziari egotzi die Moralesek azken asteburuan emandako estatu kolpea. ¡Nadie se rinde! ¡Huevo carajo! Izan ere, Boliviako golpismoak batez ere sektore fasistenek boterea hartza daukate jomugan. Horretan poliziaren matxinada eta indar armatuak kolpearekin lerrokatzeak erasoa atzera ezinezko bihurtu dute. Uneren batean hauteskundeak deituko direla dirudi, baina joko arauak eskuinak markatuko ditu eta ez dute ahalbidetuko inolaz ere Masek berriro irabaztea. Nazioartean López Obradorrena izan zen adierazpenik esanguratsuena. Mexikoko presidenteak Moralesen jarrera arduratsuak goraipatu zuen. 1781ean kolonizatzaile espainiarrek zatikatua izan baino lehen Tupac Atariren hitzak gogorazi zituen Álvaro García Linerak bere kargu uzte diskurtsoan. Bueltatuko gara eta milioiak izango gara esanez. Esaldi berarekin adierazi dio elkartasuna Moralesi Venezuelako Nicolás Madurok. Besteak beste, Kubako presidente Miguel Díaz-Canelek eta Lula Brasilgo presidentoiak ere gaitzetsi egin dute estatu kolpea. Donald Trump Ameriketako estatu batuetako presidenteak berriz Venezuelako eta Nikaraguako gobernuei ohartarazi die haientzako seinale bat dela Bolivian gertatu dena. Zaldunbordan eraiki asmo duten merkatal zentruak kexu ugari eragin ditu inguruko bizilagunen artean. Zaldunborda geldituko kideekin izan gara, sortu duten plataformako kideekin izan gara gaurkoan proiektuaren nondik norakoen berri izateko. Zaldunbordako gelditu plataforma
batez ere sortzen da Zaldunbordako makroauleta eragingo dituen kalteri aurre egiteko. Bai kalte ekonomikoak, bai kalte ingurumenan aldetikan, orduan hor ikusten dugu guk behar bat plataforma hori sortzeko. Plataforma berez soziala da, eta barruan egongo ginateke merkatariak, ostalariak, talde ekologistak, sindikatuak ere badaude, eta gero jende, herritarrak, partikularrak. Azkenian hitz egiten dugu saltokiak izango lituzke gutxi gorabehera 30.000 metro karratu, hori saltokiak. Gero azalera osoa 80.000 metro karratutik gora dijoa. Dijoazte 100 saltoki baino gehiago. Adibidez, guk konparatiba egiteko esaten dugu hemen Hondarribin gutxi gorabehera daudela 155 saltoki. Orduan ikusteko pixka bat nola diren neurriak. 1.800 aparkaleku eta gero ere gasolindegi hornidurak ere desente dijoaz. Alde batetik guk pentsatzen dugu, denda txikiak itxin egin beharko dituguela. Hau egiten baldin badute, eta herriak geratuko dira bizitzari gabe. Gero bestalde ere, enpleguaren aldetikan, alkateak denbora guztia komentatzen du beraiek egiten dutela hau, aktibitate ekonomikoa aprobetxatzeko eta enpleguak sortzeko. Baina gu pentsatzen dugu, han sortuko diren lanpostu motak izango direla prekarioak, behin-behinekoak, eta era berean hemen ez bakarrik Hondarribin, baizik eta ingurune guztian egingo dira suntsitu lanpostu gehiago. Eta gero beste alde, ingurumenaren aldetikan irutzen zaigu hori ezin dela egin, Zaldunbordako gaina hor dago korredore ekologiko bat dago hegaztientzako. Pentsatzen dugu, dena prozedura guztia egin dela gardentasun gutxikin, gure ustez informazioa izkutatuz eta dena azkarregi. Udaran salatu ziren igertokik egindako lanak Zaldunbordan, lanak ilegalak zirela. Eta bitartean ematen zuen ez zuela inorrek kasu egiten eta orain dela aste bat edo aste pare bat dena ikertu ondoren esan dute egia dela. Orain arte egin dituzten lan batzuk ilegalak direla eta aukera ematen diote permiso horiek eskatzea eta izun bat ordaintzea. Baina berez gauzak arraro xamar hasi dira egiten. Ostegunero egiten ditugu elkarteratzeak, San Pedro kalean 8:00. Gero asteburutan, bai larunbata edo bai igandetan, mahai informatiboak. Orduan mahai hauetan, sinadurak biltzeko aukera ona izaten da. Ere egiten ditugu plataforman bilera, gaur arratsaldean adibidez bat daukagu Irunen. Eta bilera hauetan saiatzen da jendeari jakinaraztea nolakoa den proiektua eta nahi baldin badute hori edo atxikimendua edo sinadura. Eta guk hasi dugu hemen Hondarribin batez ere hasi gara lan egiten eta orain nahi duguna da pixka bat zabaldu. Zabaldu bai Irungo aldera, Oarso aldea, Donostia aldea, pixkanaka jendeak proiektua ezagutzeko, bai gure plataformako proiektua eta bai Zaldunbordako makroauleta zertaz joan. Azkenean guk plataformatikan pentsatzen duguna da, hau ez dela arazo bat bakarrikan merkatariei kalte egingo diena edo esan dudana ingurumen aldetikan ez pentsatzen dugu dala proiektu bat egingo dula kalte sozial bat. Hemen gaur karrikiri dendara, etorri gara, Eduardo Galeanoren emakumeak izeneko, edo mujeres izeneko liburuaren itzulpena aurkeztera. Eduardo Galeanok idatzitako azkeneko liburua da, 2015ean argitaratua, bera hil eta 2 aste eskasera. Eta liburuan biltzen dira, Galeanok bere bizitza osoan zehar emakumeari buruz idatzi dituen hainbat testu. Zergatik, liburuan nik esan bezala 2015ean argitaratu zen, argitaratu eta gutxira irakurri nuen, asko gustatu zitzaidan, egia esateko Eduardo Galeanori irakurri nion lehenbiziko liburua izan zen, hainbat artikulu irakurrian izkien, baina hau izan zen irakurri nion lehenbiziko liburu osoa,
Eta jasateko iruditu zitzaidan liburu egokia zela, gustagarria euskaratzeko, eta hasi nintzen poliki, handik urte batera, 2017 urtean, hasi nintzen 2 urte poliki atal batzuk euskaratzen, gustora, inolako argitaratzeko hasiera batean inolako asmori gabe, eta gero ja itzulpena aski aurreratu nuenean, Txalapartako lagunekin argitaletxarekin hitz egin nuen, interesatu zitzaien proiektua, eta aurrera. Bueno, liburuan, esan bezala emakumeari buruz idatzitako artikuluen edo narrazioen antologia bada, ez? Orduan, narrazio individualak dira, baina neurri berean ere halako mosaiko bat osatzen dute, ez? Non emakumearen indarra eta adorean nabarmentzen den, ez? Eta 170 atal ditu, eta, mota askotako narrazioak aurkitzen dira hemen. Batzu dira emakumeen biografia modukoak, biografia oso laburrak, orri betekoak edo bikoak. Beste batzuk zentratzen dira emakumeen edo emakume talde baten gertaera edo bizipen jakin batean. Eta azkenik beste testu batzuk ere lirikoagoak edo poetikoagoak dira, baina beti ere emakumearen figuraren oinarrian eratuak. Nik uste dut liburu atsegina dela, Eduardo Galeano nik uste jende guztiak ezagutuko dola bere estiloa, oso estilo zehatza eta garbia da, baina aldi berean ere oso badu ukitu poetiko bat, hola sugerentziaz betea. Kontakizun eta tal oso laburra dira, gehienak orri betekoak edo bi orrikoak, ipuin luze bat izan ezik, 10 bat orri hartzen dituena. Eta nik uste dut bertan, emakumearen inguruko kontakizun hauen bidez, aukera polita daukagula Galeanoren hizkera eta estiloa ezagutzeko, ez? Eta bere literatur lanetan, behin eta berriz agertzen diren gaiak, zeharka agertzen dira hemen, esate baterako, imperialismoaren eta kolonialismoaren salaketa, homosexualitatearen eta lesbianen bazterketa, Latinoamerikako kulturen ezagutza. Nik gauza asko ikasi ditut, egia esateko gauza asko ikasi ditut liburuari esker, eta alde hartatik nik uste jendeak gustora irakurri dezakela eta gauza asko ikasi baita ere. Nik adibidez arteari buruz, historiari buruzko aipamen asko daude, Europako eta Latinoamerikako eta munduko kultura ez ezagunen, bentsat niretzat ez ezagunen aipamen eta adibide asko, eta gauza asko ikasi ditut liburuari esker. Eta kulturari begira jarrita, Inigo Muguruzari omenaldia egingo diote, abenduaren 17an Bilboko Kafe Antzokian. Harekin aritu ziren sortzaile eta musikariek hartuko dute gainera bertan parte. Inigo Muguruza musikariari omenaldia egingo diote abenduaren 17an Bilboko Kafe Antzokian, bere anaia den Fermin Muguruzak Twitterren bidez jakinarazi duenez. Irailaren 5ean hil zen musikari inundarrak egun horretan 55 urte beteko zituen. Kortatu, Delirium Tremens, Negu Gorriak, Jose Ripau, Sagarroi eta Lurra taldeko musikaria izan zen Inigo Muguruza. Irailaren 5ean hil zen esklerosianiko itzastiota 54 urte zituelarik. 6 taldetan aritu ostean, 2017an Lurra taldea utzi behar izan zuen sufritzen zuen gaitzagatik. Ordea, berazkenengo lan musikala, Irulaik izeneko bikotea izan zen, honetan gitarria distortzionatua jotzen zuelarik. Kortatu taldearekin euskal rock erradikala derako mugimenduan kokatu zen, baina ez zituen inoiz soinu berriak ezestatu eta ska, reggae, punka eta hip-hopa landu zituen ere bai bere bizitzan zehar. Horretaz gain, film laburrak zuzendu zituen eta Ezekiel izeneko antzeslanean eskuhartzea izan zuen. Omenaldian, berarekin aritu ziren sortzaile eta musikariak arituko dira Fermin Muguruzak jakinarazi duenez. Kortaturekin 1.000 diska baino gehiago saldu eta 250 zuzeneko inguru egin ostean, Nikaraguara brikadista moduan joan zen lan egitera.
Aurrerago, bera sortzaile izan zen Jose Ripau taldean eragina izango zuen bidai honek, erritmo karibear eta latindarrak bera bestietan landuz. Bere omenez egingo den kontzertua arratsaldeko 8etan hasiko da Inigo Muguruza beti gogoan adiorik ez izenpean. 8 taldek hartuko dute parte, Bariseku, Pikete Lerroa, Sagarroi, Geilurra, Delirium Tremens, NG Brigada Peligrox, Tenk, Zati Bat eta Paula eta Ane Irulaike gehien zabak. Sarrerak azaroaren 15ean ostirala goizeko 11etan jarriko dituzte salgai 15 euroren truke. Hauxe izan da guztia gaurkoz, gu bihar itzuliko gara, egunero bezala egunak emandako gakoak zuei helarazteko iluntzeko 9:00 hemen Hamaika Telebistan. Bihar arte eta ondo izan.
Gerra eta eskuina elkartu dira, begikeilua ekin dit dislexia. Gora, gora, gora. Egan noa zoruak bete zerurantz. Egan noa norak irtenik gabe.
mila esker hainitz. Bihotz barrutik kantatu nahi nizuke, inork inoiz egin dizun bezala. Nire doinu eta hitza, esker mila bizitza, baina galtzen zaitu tau itatziala. Hemen nago zure peltasun nahiea, hotza dago gure etxea. Besarkatu nahi zintuzket gaur gauean, utxik dago eko zure aldea. Bihotz barrutik kantatu nahi nizuke, inork inoiz egin ez dizun bezala. Nire doinu eta hitza, esker mila bizitza, baina galtzen zaituta idatziala. Tabazoa, hainbeste urte elkarrekin egon da ero, oraindik ez dut sinisten. Haingo joango zinenik ez nuen espero, taz dakit sartu nora ginez. Gauzak ulertu nahirik, ez dainon erantzunik, kokatu ezinik nago unibertsoan. Zenbat gauza esateko, maitasun emoteko, eta papatean nago zubarik. Tabazoa, ezean, joan zezkigun izarrak, betiko eten direzu, aizonen agarra. Negu gordin honetako, goizilun marratxetan, zude arroten uzainean, gazten aizametxetan, indarratzak tindatzen, bizitzeko gogoa, arren ez da zuinezak, zu beti esan dakoa. Maite zango zintu dala, maite betiko. Tabazoa, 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 tabazoa. Gauzak ulertu nahirik, ez dainon erantzunik, kokatu ezinik nago unibertsoan. Zenbat gauza esateko, maitasun emoteko, eta papatean nago zubari.
harresi. Zulo bat eta beste bi, gorputz bat lurperatua bi aldiz, edo hiru, edo lau, edo sei, edo nork jakin. Gorputz bat lurperatua min aldiz, armotel bat azal zurian lausenka, itxuan oroiminetan errenka. Ez daki beinura egon zela bizirik, ai, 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 ez daki beinura egon zela bizirik, ai, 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 beste norbaiten lastanen eiztari, ibili zelarek ez daki, ez daki. Eraiki ditzagun bizitzek, biona bizanekin begira, nazatela zure begiak nire sudurraren gainetik. Arrazoizko bihotz bat odol isurian, errekale hor baten gorrian, gerrian, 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 aztarnak gerrian, bizitzaren iturriren baten egarrian. Eraiki ditzagun bizitzek, biona bizanekin begira, nazatela zure begiak nire sudurraren gainetik. Eraiki ditzagun bizitzek, biona bizanekin begira, nazatela zure begiak nire sudurraren gainetik. Nire sudurraren gainetik.
zabalduta, buru gautzean utzita, gozatuz doa airean. Zutik jauziko da, zutik jauziko da, zutik jauziko da, zutik jauziko da, gaur berea, boterea, mamuak hiltzeko gaita. Orain guztiz esnatu da, osotasunaren bila apurtu ditu ariak. Besak guztiz zabalduta, burua ustu-ustuta, gozatuz birakadoa. Zutik jauziko da, zutik jauziko da, zutik jauziko da, zutik jauziko da, gaur berea, boterea, mamuak hiltzeko gaita. Orain, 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 orain. Orain guztiz esnatu da, osotasunaren bila apurtu ditu ariak. Besak guztiz zabalduta, burua ustu-ustuta, gozatuz birakadoa. zutik Jauziko da, zutik jauziko da, zutik jauziko da, zutik jauziko da, gaur berea, boterea, mamuak hiltzeko gaita. Berea, boterea, mamuak hiltzeko gaita. Orain, Iostean bir sorturik, zilborrestea mozturik, berriz munduratu nahi dut, baina zu barik. Maitasun ezin, baino lehen utzi, libre. Traizio lasai bat egingo dizut,
segitzeko deiak aditzen ditut noan libre ezinezko ametsek batu gintuzten eta ikusi ditugu egi bihurtzen elkarrekin besoak zabal-zabalik zazpi malko jauzi zaizkit erditze ura bezala begietatik lurra gortu hauek utzirik airera abandonaturik libre traizio lasai bat egingo dizut zeruan enarak ikusi ditut segitzeko deiak aditzen ditut noan libre eta naizan bezala maite banauzu ezaizkidaz orain egoak moztu berandu da egoak zabal-zabalik Eriotz kanpaiak entzuten ditut adio kantu hau eskaintzen dizut eganegin libre eganegin libre Entzuten aldezu Entzuten aldezu Au Entzuten aldezu Au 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 Entzuten aldezu Entzuten aldezu Oh
entzuten badezu, entzuten badezu, entzuten badezu. Ez nauia da bakarri. Entzuten badezu, ez nau bakarrik, ez nau bakarrik. Markesaren alaba, herriko bertsoa, amodio galdu baten, estrofa bizia, irribarre ederra, gogoratzian, gazte denboraldian, egindakoak jotalari galanta, esaera zale, lurra landu dauena, ta bihotzez maite, triki baten doinua, eskaratzean, bekosu baten, etxeko beroa, fandangoaren hotza, bere burua, aintzinako kontuak beti, ahoan oroitzapen honetaz, ez naskura astu, eurak izandakoari esker garagu. Albaitaritza lana, auzo guztietan, eskuekin osatzen eguneko biharra, belarren misterio eskutuena, urte askoren ostian ikasitakoa, gerra garai gogorretan jasandakoa, euskal lurraren mina eta aurrera egin beharra, beti buru argia, ausarta azkarra, lagunaren laguna eta bihotzonekoa, fandangoaren hotza bere burua, aintzinako kantuak beti, ahoan oroitzapen honetaz, enaz gura astu, eurak izandakoari esker garagu. Oroitzapen honetaz, ez naz gura astu, eurak izandakoari esker garagu.
Hanka egin zuen izututa. Baldin eta soilik baldin, baldin eta soilik baldin, poliespan pizteak orduan. Herritartasuna, herritartasuna, herritartasuna. Dute izana, dute izana. Baldintza bikoa dute izana. Hey! One day dead or alive. Izateko inoiz, baimenik ukan, behar ez duena. Baldintza bikoa dute izana. One day dead or alive. One day dead or alive. One day dead or alive. Dute izana.
Naizelako sentitzen, naizelako. Ikasteko presa daukat eta artisauaren marmolezko egonarria. Kalera baino lehen guztion antzera, eguneko maskara aukeratzen. Distortsuari itxasuta, barneko galderei entzun gorre egiteko. Edoriek denak behingoz, kolpe bakarrez erantzuteko. Denbora da poligrafo bakarra, beste dena gero. Denbora poligrafo bakarra, pozik nire aitzuloan, zuloan, nire ametsen ziloan. Han estalaktitak, urten letaginak, egan joan ziren beldurrak, nire kanturik onenak, nire kanturik onenak. Denbora da poligrafo bakarra, beste dena gero. Denbora poligrafo bakarra, ez ezkalkurik.
Bihotz barrutik kantatu nahi nizuke, inork inoiz egin dizun bezala. Nire doinu eta hitza, esker mila bizitza, baina galtzen zaitu taugitatzi ala. Hemen nago zure peltasun naiea, hotza dago gure etxea. Besarkatu nahi zintuzket gaur gauean, utxik dagoeko zure aldea. Bihotz barrutik kantatu nahi nizuke, inork inoiz egin ez dizun bezala. Nire doinu eta hitza, esker mila bizitza, baina galtzen zaituta idatziala. Tabazoaz, tabazoaz. Hainbeste urte elkarrekin egon da ero, oraindik ez dut sinisten. Haingoz joango zinenik ez nuen espero, taz dakit sartu nora ginez. Gauzak ulertu nahirik, ez dainon erantzunik, kokatu ezinik nago unibertsoan. Zenbat gauza esateko, maitasun emoteko, eta papadean nago zubarik. Tabazoaz, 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 tabazoaz. Joan zezkigun izarra, betiko eten direzu, aizonen agarra. Negu gordin honetako, goizilun barratxera, zude harroten uzainean, gatzen naiz ametxetan, indarra zaitindatzen, bizitzeko gogoa, arren ezazu inozazu beti esan dakoa. Maite izango zintu dala, maite betiko. Gauzak ulertu nahirik, ez dainon erantzunik, kokatu ezinik nago unibertsoan. Zenbat gauza esateko, maitasun emoteko, eta papatean nago zubari.
Spaß aldiz. Kantada zu hemen astiro berriro zein ederra zaren berriro sadazu gabon urduri berriro irakatzen zuten laztandu berriro sentitzen kontada zu hemen astiro berriro lakoak ginen berriro erauzi airea goxoki berriro itzul gaitezen izatera berriro ahaztu dut minor nintzen antzi dut jara ibiltzen erakutsi arren nor naizen berriro lurra sentitzen ahaztu dut minor nintzen antzi dut jara ibiltzen erakutsi arren nor naizen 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 berriro lurra sentitzen Eskutuan gati bugatuta inork ez daki ezer Izti judien eskuetan ordu luzez infernuan Kideekin itzordua lotzera behatua Gizon urdien eskuetan pasaiako bidean Mariako arkaitean Sokaban lo
kaitzak desagertuak. Eskorbutokoak zuten bezala, en un pueblo que no fraga para fraga. Fraga, no fraga. Somos los hijos de los que perdieron la guerra civil. Evan visto la polla récord se quiere.
Moskor bat bezala, ipuin baten egarri, tripan ezarri, dan bala. Mina egitan, minegi bada, galduak gara. Musule hor bezala, desertuko negarra, hain kadabako azala.
Pentsa zabaldu nahian Pentsamendutan zurekin bat izango naizela Zure begietan urtuko naizela Pentsatzean zure sakonean Mantxatzen nauzula sinistean Egiaren aurrean biluzten zarenean
gauza berria probatu nahiez. Lurretik ies egin nahi genuen, espaziontzi bat hartu gabe. gauza bat, bueno, kontatuko dizut beste egun batean, ze telefonoz jaizki. Zenbat denbora pasatu zu lanean, zenbat lagun dituzu, mierda berean, zenbat gazte, nora ezean, kalean, ulertzen alduzu hitz egiten dizudanean. Zenbat denbora pasatu zu lanean, zenbat lagun dituzu, mierda berean, zenbat gazte, nora ezean, kalean, ulertzen alduzu hitz egiten dizudanean. Beste batentzat lan egiten, bizi osoak biziatuta sofa, erosoan ez da, tontoak garela ezin osoak. Koskatetaro itzen gaitu otzoak, zer emango zaigu indarrez hartu ezean. Ez kontra erasotzeko gera zaitez etxean, ikusi telebiztatik zer dagoen kalean. Eman boto zikin bat heltzean urtea, eguna ondo azteko hartzazu kafea. Nahi beste mierda hartu ondo pasatzeko gauean, errespeta itzazu zure bizitzaren jabea. Pentsa zuralde jarri daiteke lan legea, ta horrela da bizitza esaten dute. Horrela da sistema aldatu nahi nuke, zuk ez. Esan nork saldu nahi duen lan indarra, soldata baten truke. Klasetik lanera, lanetik etxera, ta gero jokura. Jokutik kalera, kaletik etxera, nahi duten modura. Herri botera osatu, baztertu haien fraude, nor geldituko gaitu batuta bagaude. Kantek esaten zuen zapere haude, eta nire kantek haserre gaude. Katarsia versus analizia,
Erromeria versus teoria, parlamentua versus praxia, lehenengoek ez dute irauten asalte ordia. Lapurreta margoketa dira gure bidea, ekintzetan zaintzen diren kideak. Mundu berria eraiki zuretzat da nirea, asanbladetan zaintzen diren kideak. Ta badakigun hor daukagun etxai hori argi dago zipaio epaile ere bai. Badakigun hor dagoen eskinetan zai. Ai, baina zein da bidea, ez bada irautza, ozta joan duenarentzat bi arrautza eta bi arrautza. Zein da bidea, ez bada irautza, lauza, plasteko zapaltzen zaituenari, jazta. Zenbat denbora pasaduzu lanean, zenbat lagun dituzu, mierda berean, zenbat gazte, nora ezean, kalean, ulertzen alduzu hitz egiten dizudanean. Zenbat denbora pasaduzu lanean, zenbat lagun dituzu, mierda berean, zenbat gazte, nora ezean, kalean, ulertzen alduzu hitz egiten dizudanean. How much longer do I stay here? Villa Soslistegia. Diktatorrena. Diktatorrena. Satirokeria. Satirokeria. Diktatorrena. Satirokeria. Diktatorrena. Diktatorrena, jasan ezina, paperan idazteko da, geroko bideratzeko, rasiriko zenena, bihotzean daukapena, parteko mina, ziztada mila, nortasun hila, hartu bartila, oraindik harinaz neuren ezatien bila. Kontuz, lurretik daudela minak, erotzen zaitu ipurdi hori, estilo Nicki Minaj, berriro bypass, hartu behar naz, zunongoa zara, ni ez da rutarra. Hau da nere arma bakarra, gorrotatzen ditut makarrak, ta zure mutilari nientzun ostean nabaritzen zaio negarra. Ni beti nagorro jonean, gutxitan dut ostia txarra, nire bizitza puta mierda da espentza, zurea bezala. Pentsa barrutik baina, kapotik zuria zala, sentitzen izate zaina, beti jokatzen semifinala. Hau ez da rap soziala, ez da radikala, ez da originala, arau apurtzera nator, hau da satiro, hau da irala, satirokeriak. Satirokeriak. Ez da kopurutik sano diot, diruti Don Quixote. Ez du futbolak ustuko, beti marrasten ikusten dut. Itzekingoz balu, autista dala, esango genuke zuek zerginko zenuke, toki berezi bat asko luke. Autozimurik gabe nau, horrezekatik idazten dut hau, gero jotasun rapeatzen lau, joan urru nau, olkitik altxau, diru direnez lekurik ez dau, beraz mesedez mikroa matau, lehen erropuntza eta reineri kurdiak garbitzera zatoz gaur, nor zara zu, ezagutzen altzeitu, ispilari begira naukazu, hau diruti fight club, sarritan bi nortasun, urdurita laitzu, plazan errudun banaiz, lehenengo pertsona jepaitu, aizu, nirekin lazaitu maizu, ez zaitu jarraitu kaiku, takira guztia da nitik hasia berrirozko gaitu, balak zenbatu, bila puskatu, zeina baitu, sari bezala, kalitateko saioak eskatu, satirokeriak. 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 Estilo euskalduna, estilo aldaketa, eukilo rap, estilo apurketa, estilo euskaldia, gustu neska, estilo euskaldua, eitiro saluda, satiro eskatuz, natos, matos,
daude. Izpiak itxaropen Zugona Tantzu naiziak orazpin dihona Jantzizza zugona Zapaldu ibili ezten bidia Garraskatu zure hortzak Neri entokian igo Trapuzko zaldi basatira Ez izan bildurutia Batzutan gonai eta jo gustatzen Gauetu bakarrik ibiltzia Bestetan oixe da gustatzen Zaiona aigona gona Mariman dona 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 que dona Jantzi gona Erresa zaizu ba, nerian ertza altxatzia, ai, nere grina epaitzia, gerriak entzia, dakiten gutxia, kuskuseatzia, nitaz dezun irudila juzkatzia, batez ere hile gris jaio herria, ederotasuna, grina, alina, batez ere, grina epaitzia, errexata, grina epaitzia, ai, nere grina epaitzia, errexata, grina, baino behin bada ere,
Jantziza zugona, bakarrik ta isilik eingo dezu hoi ondona. Aiziak azpian diona ze ona. Aigona, Mari Mandona. Ez aio gustatzen gauez galduta sentitzia. Bestetan azpildura kuskaka ekartzeizkio izar guztiak zaila da aurre ikustia zena izunik esatia. Aizpa, lengusu laguna, amona aiona, jantzizuk zuria, gizona jantzikona. Baino eskatzia inuko abandona. Ezin da emangona, aizia tan ere artian dona. Gona aizia tan ere artian dona. Gona aizia tan ere artian dona. Ezin da emangona, aizia tan ere artian dona. Dona, dona, gatona, gona, aizian ere, artian dona, ezin da eman, gona. Bai, erdu gaur etxera. Baina sekretu gorde. Bizitzak ez deu atzera egiten eta konturatzen garen erako dugu egun bet baino ez da geldituko lan eta lan denbora saltzen zorizontasune albo baten izten alperreko geuzek pilatzen jakin diruek ez dau bizitza gordaintzen nahi gogun egin geinke galtzen badogu dekogun bilurre arriskatu zaike salto bizi berri beti txaroten dago nork ez dau maike askatasun egie, norberak nahi da bena egitie, alperrik isengo da kero da muzie, errautzak aidien doa zenien, geuzek berez ez dire galdatzen, ez badogu geuk egiten, utzera saltoten ez badogu, leku bardinien jarraituko dugu. Nahi gogun egin geinke, galtzen badogu dekogun bilurre, arriskatu zaike salto, bizi berri beti txaroten dago.
Mitxike, egunero, 14 ordu lanerako. Lanetik urten denporarik ez, lagunek astien ikusi bez. Juan nintzen maitasunez, eskatu neban jaiegun bet, orduek sortzeko esan eustien, da nik ezetz. Pareu nintzen lanien, pentzen neban orduen, banoa, tempun ez dut jarraitzen. Nahi gogun egin geinke, galtzen badogu dekogun bilurre, arriskatu zaite salto, bizi berri beti txaroten dago. Nahi gogun egin geinke, galtzen badogu dekogun bilurre, arriskatu zaite salto, bizi berri beti txaroten dago.
Hotxoen antzera, aldera, uzkurtu gabe, koldartu gabe. Hotxoen antzera, izutu gabe. Eta elkarrekin egindako bidei luzeak markatu zituen aztarnak. Elurra eta lurra, amildegi hartan pausatu den arranoa. Egan astera doa, eta nik igo nahi nuke makalea. Eta nik igo nahi nuke makalea. Agur urruneko, agur bihotzeko. Agur urruneko, agur bihotzeko. Harrainen antzera, aldera, damutu gabe, itxutu gabe. Harrainen antzera, amore eman gabe. Eta elkarrekin egindako barre talgarak ematen oraindik indarra. Zerua itxasoan berriz amildegi hartan pausatu den arranoa. Egan astera doa, eta nik igo nahi nuke makalea. Eta nik igo nahi nuke makalea. Zeruan bizi, zeruan ezi geroa. Zeruan bizi, zeruan ezi herri hau. Zeruan bizi, zeruan ezi. Ez omen baita malkorik, eta ez omen agurrik. Agur urruneko, agur bihotzeko. Agur urruneko, agur bihotzeko. Zure aurpegi aukitzeak ukatzen nauen lastan. Gorroto arresitak ateak hautsi ditzan. Zure aurpegi aukitzeak ukatzen nauen lastan. Gorroto arresitak ateak hautsi ditzan. This is Bad Sound. This is Bass Country. Nik ez ditut neurtzen zigorraren neurriak. Nik ez ditut neurtzen gezur eta egiak. Nik ez ditut neurtzen etxaien begiak. Baina urruti daukat maitasuna egun sentian. Nik ez ditut neurtzen zigorraren neurriak. Nik ez ditut neurtzen gezur eta egiak. Nik ez ditut neurtzen etxaien begiak. Baina urruti daukat maitasuna egun sentian. Bilera bat egin beharko da, urruti joango gera eta bigidari behar dira. Hainbeste urtetan egin degun bide berbera, gaur berriz ta bihar berriz ta hurren berriz joango gera. Gelditu gabe gabiltza gure familiak irata, gauzak badakigu ez zabiltzala ondo pentsata. Zuen gorrotoaren, irrifarearen ordainketa, zailago jartzen dezue baina jarraitzen den. Bidean istribu bat eskerrak, hildaginan ino sortea alde gertu ziran, bizi gara baina noiz arte. 1000 kilometro zu ikusteko seme, 500 kilometros no son el norte. Ego maitasune harra bihurtu da gaurko biderako indarra. Nik ez ditut neurtzen zigorraren neurriak, nik ez ditut neurtzen gezur eta egiak. Nik ez ditut neurtzen etxaien begiak, baina urruti daukat maitasuna egun sentian. Nik ez ditut neurtzen zigorraren neurriak, nik ez ditut neurtzen gezur eta egiak. Nik ez ditut neurtzen etxaien begiak, baina
urruti daukat maitasuna egun sentian. Rock, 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 berrogei, oiukatzen da nortasunei. Duintasuna, rock, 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 berrogei, minututan. Elkarrekin arnazteko ordua da. Rock, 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 berrogei, oiukatzen da nortasunei. Duintasuna, rock, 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 berrogei, minututan. Elkarrekin arnazteko ordua da. Iraungo balurte bat, minutu batek, izango nituzke berrogei urte. Kontatzeko zenbat azidan alaba, kontatzeko naizun guztia seme. Zemuz dauden aita tama, naia tarreba da aizpa. Itzik gabe gelditu arte, kantatzera etorri naiz. Da izango balitz zentimetro bat, kilometro batek daukana. Enuke behar errepiderik etortzeko astero zugana. Zeharkatuko nituzke basamortua, mendiak lautadako janak emateko berrogei minututan, gordeta dauzkadan laztana. Izango balitz legea justua, aspali leudeke kartzela justua. Genituzke behar eskuak idazteko idatzi nahi ez deten testua. Sua bihotzean jela buruan, elurra udan, salgori neguan, justiziarik bada munduan, famili denei besarkada estua. Nik ez ditut neurtzen zigorraren neurriak, nik ez ditut neurtzen gezurreta egiak, nik ez ditut neurtzen etxaien begiak, baina urruti daukat maitasuna egun sentian. Nik ez ditut neurtzen zigorraren neurriak, nik ez ditut neurtzen gezurreta egiak, nik ez ditut neurtzen etxaien begiak, baina urruti daukat maitasuna egun sentian. Rock, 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 berrogei, oiukatzen da nortasunei. Duintasuna, rock, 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 berrogei, minututan. Elkarrekin arnazteko ordua da. Rock, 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 berrogei, oiukatzen da nortasunei. Duintasuna, rock, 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 berrogei, minututan. Elkarrekin arnazteko ordua da.
normala, langilea, espainol petoa, DJ-an managerra, benetan kaskarra, gizon eme edo gauza, ukabila asamblada, ta hipoteka banaka edo batera, eskuak gora, zure botoa sistemaren aitzakia da. Desberdinak demokrazian, Europa eguzkia, eta patera Goldman Sachs edo gobernua, kapitalismoa, violentzia da, inozoen arrokeria, boterearen txontxonkioa, smartphonearen azken aplikazioa, Jorge Dukai eta kokaina gurutzeak kalea, ez da porlana, ranerrak, bizikletak kamenea, bataka edo batera, eskuak gora, zure botoa sistemaren aitzakia da. Oiukatu, ez badakizu zer ezan, oiukatu, oiukatu. Magiak, argiak, magiak,
the stories about some of these animals? They don't want to use guns because it's too fast and it's not painful enough. So they'll take a young, beautiful girl, 16, 15, and others, and they slice them and dice them with a knife because they want them to go through excruciating pain before they die. And these are the animals that we've been protecting for so long. Well, they're not being protected any longer, folks. Ongi etorri, jaunen bereak, zirtziltan boboak, kuirta burburak, jenteon, tatzahak. Zazaitezte guri zozozoan, fantasmata beldurren gurutzean, zuen pizti, likidoa zalazteko esperentzi, beri-berize, alimalize, zein izango zarie, zaindari, bizitari, ala burdinpeko zamari, ale bizita hasi, Zograziano iloi galdein bozkatzia, aholtze moletaren aldala kontra, baina nostra, ezi Sokrata edo, oiloen boza erresprita, go! Kasu irudik egia eta huatzeteko utxoa, traderen ogia delako espekulazioa, ezin dugu gure agaparia miretsi, ez da sinetsi, soilik denen txosan nahi baitute irentsi, paretak eraik oztopatzeko emigrazioa, gizakiaren zat baita paradoxoa, pastanariak deitzen duen bezala astua, populazioa bizi, kontsumituz ilusioa, berapenak dependentzia mantentzen kontsumitzaileei, dilergaroinarekin bezala drogadiktoei, izurdea, hiburuzak ibortxatua txikitzeko boterea, kapitala kaiola janaria kontsumoa, gizaki animalia bruzagia ez da jenkoa, txuri gaiolatik egan ilegalekin eta atsegin. Ez ezaguna besteak daraman ere parte ezaguna zu argitan emaiten dautasuna ez berdintasunak berdintzen gaituelarik mugaren bi aldetan batzen girelarik zonbat girele met batala ameka ardi ala 8 meta auta zure maska zure anomaliak beldu jamaiten dautate zer duken isokasu gauazketan hau sikitzen dut. Etxaldandi batean, ze jama galkatutako segi gizen bat bizi zen. Gerozta ajo putzago, bilakatu zen, arzenaren toki aktuak Presiden, orain mespretxatuz eta zaptituz eramaiten duak, taldea getua, galdua. Lamro artean leizegian ibiliz, harti beltzak erorazteko nahiean. Baina nora oasegi kutxin, zertan ari aiz burdezikin. Gorde nahi du, mugu baten gibelian, mugu bat jarri nahi du, kopuluen artean, hobek intzateke, laupareten artean, edo zintzilik soka baten puntan, ganiz ohoz bat zintzugaren einean, eta ontzi bat gorputzaren azpian. Amerika munduko hartzain armatua, salbatzaile ala txuntxitzaile muga ezina, mundua alda beraien pentze handia, taguka baltropa burugabea, mundua bat besterik ez da, aranoa ta hartzaren arteko gatazka, ta beste guzien zapalketa gordena, kondenak ta kadenak, denenak, haien makila, rubla ta dolara, eskuak, gorriak, kafera, sakarrak, haiek kaskarrak ta beste akartiak, nor ataka ta noiz matraka, nor da zuenako animale basa, alimentazio kakaren monopolo gurmenta, haien sistema monotonoaren txupea, mundua monopolia edo ardien pentsea. Greta, animalian, geiban, kupata, gloria, garaitezinak leinu, ikarak erreinu handiak, izan nahi dut jekeak, ordotik esko, astoak eruta ez errengatibu ez direnak, nahi ditut aipatu, ez izenan gokortatu, izenak gordatu zuen, errengiaren esklabu gizakia, depasatu, omen ozen, amen oiukatu, bezera, ilargiak, zizaria esnatu, bakadela, erri, batetik bestera, zerri, beda omen da irri, adekin aietan dena lapurtzea lortzen da berri, bakarra ditua, bestea, sopedan da izkorat, ta sua, bandera, drogatua, arbol bombardatua,
zaintzaren mamua zute kontendua Palestina zuloa dira jala euroa bizi denboraten bilanoa Animals. Herriko jaixetan iluntzean, uraren ertzean, amets baten bezala musika isil-isilean. Bakartien rokaren uartean, neuritan dantzan, bang txiki bang, gauero zuretzat ilargia lapurtzea. Zuentzat dira besti honen lerroak, ontarako jaiota honen gatik hilko naiz, ta zure eskutik beldurrik gabe bizi. Euskadin rokak ez du dirurik ematen baina, batzuk bat bi hiru kolkua bete diru, txampon baten truke, edozein lan egiteko gai. Ertzainak etortzian armatiro pun. Musika uinek bortizki kolpatzen didate bihotza, taupadaka esnatuz lotan dagoena. Hemen naiz zurekin esnatzeko, berba txikiz egiak esateko, eta zuretzat mila abesti idazteko. Ikusi kasi eta ondo entzun, eta zaindu zatu maite duzun hori. Euskadin rokak ez du dirurik ematen baina, batzuk bat kolkua bete diru, txampon baten truke, edozein lan egiteko gai. Ertzainak etortzian armatiro pun. Ez du dirurik ematen baina, batzuk bat bi hiru kolkua bete diru, txampon baten truke, edozein lan egiteko gai. Ertzainak etortzian armatiro pun, armatiro pun, armatiro, armatiro pun. Armatiro.
Que hermano, ¿cómo va la cosa? Dime por favor, me voy a conectar mañana para saber, porque encontró un vuelo por 600. Y bueno, yo espero llegar y verte pronto. Dale un besito a tu blanquita. Guarda sola okertzea Erdu intzika Postoak lehortzera Zatoz haize zoroa Guarda sola okertzea Yo siento que pertenezco a este lugar.